Encuentro el lápiz. Bueno, hasiko gara. Kaixo, egun guzti hori. Eskerrik asko honera etortzeagatik. Pequeño inciso que ha llegado un poco tarde. Tenéis traductores a tiempo real. Igual pasatu. Itzulpen zerbitzua duzu, berandu iritsi zareten ontzat, jakin dezazuen. Hartu aparatuak behar baldin badituzue. Garen aurtengo edizio honekin, Euskeleken 6. edizio honekin. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman, hona etortzeagatik. Nola ez, eskerrak ere Juretako ikastetxeari espazio hau ustearen ekitaldi honetarako, pixka bat guztion errasteko eta toki gehiago daulako erabaki du hemen egitea. Eta hasi egingo gara, ikusi duzue programa zein dan, tartean atseden bat aukiko dugu, 11 inguruan, denborekin ondo gabiltzan, eta aukiko dugu gero atseden txiki bat zerbait hartzeko. Tamalez, online zaudetenok, kafetxoa zuen kontu izan beharko da. Bueno, hitz emango diot orain Juan Carlos Molinerori, teknikan arlo teknologiko zuzendaria, eta berak egingo digu pixka bat harrera ofiziala. Lehen eta hain bideotxo bat ipiniko dugu, eta gero sartuko da Juan Carlos. Proiektu hau ez da egun bateko gauza bat, urtean zehar egon dira ikasleak kotxeak eraikitzen, 30 gailu batzetik 600 ikasleen lana dago, erdiak euskaldikoak, beste erdiak kanpokoak. Proiektu hau ez da egun bateko gauza bat, urtean zehar egon dira ikasleak kotxeak eraikitzen, 30 gailu batzetik 600 ikasleen lana dago, erdiak euskaldikoak, beste erdiak kanpokoak. Garrantzitsuek aurrera eramango dira, ikasleek eurek landutako zerbait da, lo que suele decir en inglés do it yourself, pues que se aprende haciendo. Ese es un poco el objetivo de estos retos, además de la carrera. Eta lasterketaz gain, helburua izaten da, une oro kasu hauetan, ikastea. Oso ondo. Bueno, orain bai. Paso emango diote Juan Carlos Molineri, prest dago zartzeko zuzenean. Egunon. Preparado. Kaixo, Juan Carlos, egunon. Egunon guztioi, eskerrik asko Aizkai. Bueno, zuzenean, hitz emango dizut eta pixka bat, betiko erara, aurkezpen ofiziala, teknikatik, zuzendaritzatik, hitz ematen dizut. Eskerrik asko, Juan Carlos. Hori da. Estoy escuchando el retorno, Vale, a ver, audio teknikariak, Sí. Ya está, konponduta.
Vale, muchas gracias. Bueno, pues nada. Egunon, ongi etorriak, 6. edizio honetara, Euskeleken 6. ediziora. Niri aurkezpen ofiziala egitea egokitu zait, ongi etorria ematea, eta testuingurua jartzea edo azaltzea, hau da. Euskeleken zer egin dugun, zergatik dagoen hau txertatua edo planteatua teknikaren antolakuntzaren barruan. Hasteko. Eta parte hartzailei begira, batez ere, esan nahiko nuke, zuek parte hartzaileok ez zaudete, batzuek behintzat ez zaudete Euskadiko lanbide heziketan. Eta beraz, azalduko dizuet, teknika da, lanbide heziketako sailburu ordetzaren barruan dagoen ikerketa aplikatuko zentro bat. Gu hemen gaudenok irakasleak gara, gure helburua da lanbide heziketako zentroi laguntzea, erritmoa mantendu dezaten, eta inguruan dugun egoera aldakorrera egokitu izan daitezen arrazago. Beraz, hor lan egiten dugu berrikuntzaren alorrean, eta Euskadiko lanbide heziketako ikastetxeei laguntzen diegu bidea aurkitu dezaten, egokitu daitezen, eta berrikuntzaren alorrean lan egiten jarraitu dezaten, aurrean ditugun erronkei hobeto aurre egin ahal izateko denon artean. Tira, etengabeko aldaketen erdian bizi gara, eta hor teknologiaren alorra oso alor garrantzitsua da. Guk teknikan badugu hildo bat, eta da sistema adimenkor eta trebakuntza teknologikoaren alorra. Hortik, zerbitzua eskaintzen diogu ikasleei, teknologia berrien trebakuntzaren alorrean. Eta hor, badugu sare bat. Lan egiten dugu bertan, etengabe, adibidez, gaizka bezala, teknikan lan egiten duten langileekin, eta hor baditugu hainbat irakasle eta hainbat trebatzaile lanaldi partzialetan Euskadiko LH zentroetan ari direnak. Eta hor proiektua garatzen ditugu. Horietan teknologia berriak ezagutzen joaten gara poliki-poliki, eta horrela, gerora, irakaslegoari trebakuntza eta laguntza eskaintzen diegu ahalik eta hobekien eta azkarren egokitu ahal izan daitezen. Horri esker nahi dugu teknologia ikaslegoari hurbiltzea, eta hala ekoizpen sarera ere hurbiltzea azken batean. Hor, hainbat lan hildo ditugu. Guztira, 13 proiektu garatu ditugu martxan, iraupen luzekoak dira, proiektu horiek, eta proiektu horietan zer egiten dugu, teknologia desberdinak lantzen ditugu, era guztietakoak, adibidez 4.0 industriarekin lotutako teknologiak, zibersegurtasuna eta blockchainarekin lotutakoak, fabrikazio aurreratukoak, adibidez fabrikazio aditiboarekin lotutakoak, fabrikazio bestera batzuetako fabrikazio aurreratukoak, ingurune virtualekin lotutako teknologiak lantzen ditugu, iruditzen zait gure lana oso interesgarria dela, eta noski irakaslegoari trebakuntza emateko aprobetxatzen dugu. Gure lan hildoetako bat da automozioaren lan hildoa, eta hor barruan dago Euskeleken garapena. Ni ez naiz ausartzen esatera teknikatik antolatzen dugu Euskelek, hori izango litzateke ausartegia izatea, oraingoz bultzatu egiten dugu Euskelek, eta antolakuntza teknikan koordinatzen dugu, baina zuek guztiok ere parte hartzen duzue antolakuntza horretan, zuek zarete protagonistak, eta gainera lana hilabete hauetan garatzen da, eta izugarrizko lana egiten da, iruditzen zait esperientzia hau ahaztezina izango dela, bideoa ikusi duzue, suposatzen dut bilatuko zenutela informazioa aurreko edizioei buruzkoa, eta beraz jakingo duzuela zer nolako profesionaltasun maila egoten den, eta lortu dugun dagoeneko, aurten ere eutsiko diogu maila horri, zalantzari gabe, eta beraz, pentsatzen dugu esperientzia benetan gogoangarria izango dugula aurtengoan berriz ere. Tira, teknikan beti bezala hobetzen saiatzen gara etengabe, aurten planteamendu berriak ditugu, aldaketa ditugu kotxeen diseinuan, aldaketak sartu ditugu gainera beste ikuspegi batzuetatik ere, hau da ikuspegi metodologikoa aldatu dugu proiektuen garapen horretan, eta parte hartu duzuenok orain arte, segurasko egokitu egin beharko duzue,
araudi berrira eta gauzak egiteko modu berri honetara. Eta gainera bermatu nahi dugu ikasleentzako esperientzia hau izan dadila ahalik eta indartsuena eta ahalik eta emankorrena. Beraz, besterik gabe, hemendik ikasturtea amaiera arte seguru asko gorabera emozional ugari izango dituzue, batzuetan pozik ibiliko zarete, beste batzuetan estresatuak, eta une ederrak ere bizi izango ditugu, jaia ere etorriko da, gero ikusi duzuen bezala, teknika berriak aurkezterakoan adibidez, eta nola ez, azken ekitaldia egiten dugun egun horretan, ezta? Eta hor ikusiko da, benetan lan honek merezi izango zuela, merezi izango duela. Garrantzitsuena eguneroko bidea da, ikustean nola egiten dugun ibilbide hau, eta beraz, animatzen zaituztet, eman ezazue dena eta disfrutatu ezazue bide honetaz. Nire aldetik, besterik ez, eskerrik asko, eta zorte hon guztioi. Eskerrik asko. Benetan, badakago bai, erronka potentea aurten, egin ditugun aldaketekin esan duzu bezala, eta orain jardunaldian zehar komentatuko ditugu. Besterik gabe, Juankar, eskerrik asko eta jarraituko du kontaktuan. Animo. Pasatu. Babesleak komentatuko ditugu eta eskerrak eman nola ez. Ikusi duzu, antolakuntzatikan hezkuntza sailak Eusko Jaurlaritzatikan bultzatutako eventua da. Diru laguntza desentea dakagu, presupuesto desentea behar da proiektu hau aurrera eramateko. Eta laguntza hau gabe, saila izango zen, gaur egun lortu dugun maila mantentzea. Hala ere, lanean jarraitzen dugu, beste entitate eta diputazio eta udaletxe eta enpresakin, ahalik eta ekonomikoki ere jasangarriena izan dadin. Eta hor dauzkagu oso proiektutik gertu, Alterity, SEG eta Gilera, lortu dugu Powertrain oso potentea, Alteritik ezagutzen duzue ondo, bateriak beraiek fabrikatzen dituzte. Ja pasadan urtean Kantabriatik SEG enpresa bultzatzen gaitu baita, beraiek motoreak ziurtatu da ditugu, motore hauek lehen Txinatik erosten genitu, lehenengo edizioetan, gaur egun, Indian fabrikatzen dira, baina oso motor sendoak eta oso ondo fabrikatuta daude, kalitate altuko motora dira. Eta gero, kontrolaren alderatik, Gilera enpresa, Alteritikin batera, potentzia kurbaren diseinuarekin eta guzti honekin. Eta beste alde batetik dauzkagu, Mubil, AIC eta diputazioak ere, asko gustatzen zaie proiektu hau, eta laguntza guztiak dauzkagu beraien aldetik baita. Eta baita, Ente Basko de Energia, eta gero laguntzen digu oso potente Euskal Herriko Automozio Kompetizio Federazioak. Gero hitzaldian, bertako presidentea izango dugu, eta berakin ere hitz egiteko aukera, eta berak gertuagotik ezagutzeko aukera ikuko du txapelketa hau. Guazen orain ekipoen aurkezpenakin, aurkezpen azkar bat egingo dute ekipoena. Eta, Kantabriatik dauzkagu Centro número 1, eta Nuestra Señora de los Remedios, ja klasiko batzuk bihurtu dira euskeleken, eta kalitate altuakin eta oso motibatuta datoz. Menzio txiki bat, Centro número 1, aurten ere, ez dut hemen Francisco ikusten, baina Dakarren parte hartu dute, eta bukatu dute Dakarra baita ere. Zena dut, ikusten dut tradizioz, kompetizioan, fuerte da bien ikastetxe badala. Hor ikusten da, segurazki euskelekin parte hartuta gero, Dakarrean hobeto ibilia izan dira. Eta San Juan Bautista eta Fuente Fresnedo baita ere, Kantabriatik. Valentziatik IES Kotes Baixes, hauekin ere, harreman hain dugu, eta oinarritu garen karrozeria beraien ibilgailuena da. Bere garaian,
egin genduen antzerako zerbait antolakuntzatik, Bidebietak proposatu zuen prototipoa edo ibilgailua izan zen hiperbarikeko modeloa, eta hortik hasi ginen C4 kategoria ere etxertatzen Euskeleken. Hau da, egiten duzuen ibilgailua erabilgarria izan daia baita ere beste eventu, inertzian kasu honetan. Gero komentatuko dugu baita. Madriletik IES Pedro de Tolosa, hau ere ikastetxea berezia da, eta komentatzekoa eta aipagarria eta zoriontzekoa ikastetxe honek meritua dakate, basikako ikaslea dira bakarrik eta elektronika espezialitatekoak, elektrizidad elektronika. Ez dakate automozioa, ez dakate fabrikazio mekanikoa, ez dakate galdaragintza, tala ere, ekipoa, irakaslegoa, batez ere oso motibatuta dago eta trasladatzen diete ikasleri eta ikusten da, benetan zoriontzekoa. Parte hartzea bazan urtean, kotxeakin martxan iritsi ziren, eta hori ez da makala ikusita daukaten familia profesionalak. Aragoitikan IES Miralbueno, baita ere, hasieratik zabaldu dugunetik, parte hartzen dute. Eta Euskal Herritikan, aurten ikastetxe berriak bazaudete, eta posi gaude, zati parte hartzea eta motivazioa handia ikusten dugu. Gaude 17 bat ikastetxe. Esan beharra dago, karrozerian emango dizuguen apoioa, Otxarkoagak parte hartzen du, eta baita ere laguntzen digu, daukaten ikasleekin fundazioarekin, karrozerian eskainik dugun soporte teknikoa ere, beraien edo plantillak edo kitak egiten, laguntzeko aukera ere izango dute. Alde hortatik, eskerrik asko Otxarkoagako ikastetxeari baita ere. Eta gero, azkarago komentatuko ditu beste guztiak, Aretxabaleta, Elorrieta, Emilio Campuzano, Eskurtze, FP Don Bosco, Hortzadar ikastetxea, oso berritzailea, materialen erabilerakin, kuriosoa, pasan urtean txasia bambu kainakin egin zuten, aipagarria benetan, Ule ikastetxea, Bidebieta ere, oso motibatuta, Bidebieteko ikastetxea ere, hartu emana polita dakate adibide bezala, familia profesional ezberdinen artean, beste askok ere bai, badakit. San Jorge, Mendizabala, Peñascal, daukagu Zentro San Biator baita ere aurten, pasan urtean ez dute parte hartu, baina berriro inkorporatu dira. Jurretan nola ez, Jurretan ere oso ikastetxe potentea daukazu Euskeleken eta zentro bezala puztu ikusten da. Oso ondo, Somorrostro, aipamen txiki bat, horrik bideo bideokamera txiki bat, benetan egiten duten despliegea, eventuaren egunean itzela da. Dakate familia profesionala, emisiorako begira, komunikazioko gaia lantzen dituzten, eta ikasle guztiekin, kriston despliegakin etortzen dira, eventu noretan, bereziki ere, aipapena eta eskerrak, Somorrostro ikastetxeari, Vicente ibiltzen da hor, buru belarri topera guri laguntzen. Fadura baita ere, aurten, Emilio Campuzano, eta azkenek beste bi ikastetxe berri, FP Andramari, Hernanitik, FP Andramari hemen Bizkaiatik, eta gizarte berrikuntzako Hernani ikastetxea. Kopuru ia 30 ikastetxe. Eta baita ere, Frantziatik jarraitzen du, etorriko dira baita ere, frantzesak. Oso pozik alde hortatik, parte hartzea ikusten duelako, motibatuta jarraitzen dezutela, eta gaina zentro gehiago interesarekin. Eta gure asmoa da, azkenean, inertzia hau aprobetxatu guztion onurarako. Eta sarean lan egin ahal izatea, sortzen dugun ezagutza, partekatu ahal izateko guztion artean. Hemen argazkia jartzen dizuet. Lehenengo pista, nun izango dan aurtengo edizioa. Konfirmat, oraindik udaletxeakin erabakitzear dago tokia konkretua. Duela 2 urte egin gendun Bilbon, eta berriro aurten Bilbon izango da. Euskalduna inguruan toki ona da. Gertatzen dena aurten edizio hartan baino
10 kotxe gehiago aztertu egin behar dugu, tokia. Baina, bueno, konfirmatuko dizuegu aurrerago nun tokia zehazki dakigunean. Beste nobedadea aurtengoa, irakaslegoaren begira, eskatu dizuegu erronka bat, orain arte erronkak edo entregatu beharreko hileroko lan horiek ikasleantzako ziren. Eta tutoreak koordinatzen zuen. Kasu honetan, eskatzen diogu baita ere ekipo irakaslegoari, lan bat, pixka bat, diseinatzerako orduan metodologikoki nola txertatuko dan ikastetxean. Bultzatu nahi duguna da, ikastetxeko integratuta egotea eguneroko aktibidade eta praktiketan. Olako proiektu beti dakate ordu estra sartu beharra, baina hortan lan bat egin daiteke eta gauden familia profesional guztio dauzkagu ikasketa emaitzak identifikatzeko aukera ekintza honekin. Eta hori bultzatu nahi dugu. Bultzatzen dugu baita ere, izan dadila ikastetxeko proiektu bat. Kasu askotan, eta gero eta gehiago ikusten dugu, baina parte hartze dutela marketinekoa, gaur bertan etorri dira, beste segun ze espezialidadea euskagun, administraziokoak ere parte hartu dezakete, beste batzutan aurten bultzatu du karroseria baita ere egurrezko agin izatea, egurreko espezialidadeak ere parte hartu izateko, eta espezialidade edo familia profesional guztia daude parte hartzeko aukerakin. Orduan, honekin lortu nahi duguna da, azkenean urtero partekatzen dugu zuekin aurreko edizioko memoriak. Azkenean, hau da, ikaskuntza proiektu bat. Badakita azkenean, danok bizka pikatzen garela kompetizioakin, danok nahi dugula hor kotxeakin irabazi, baina benetan garrantzitsuena ikasleak zarete. Ikaslea dago proiektu honen erdian. Eta guk irakaslego bezala ere, batzutan galdu dezakegu perspektiba hori. Beti egiten ditugun pauso guztia proiektuan izan behar dira ikasleak onura jaso dezazuen zuek. Orduan, aurrera begira zer nahi duguna da, irakaslegoari edo euskaleken parte hartu nahi duen ikastetxeari ere, eskaintzen dugun bezala memoria teknikoa beste ekipoena aztertu izateko eta hobetu izateko eta ezagutza hori guztion artean partekatzeko, baita ere proiektu metodologiko hauek irakaslego ezberdinen artean partekatu, alde hortatik ere, kaso praktika honak, identifikatzen baitugu, guztion eskuragarri jartzeko. Beste nobedadea, aurten eskatzen duguna, bideoak eskatzen ditugu erronka, edo lan entregable bakoitzeko bideo batekin batera. Gogoratu behar zarete, bideoa ez da aukerakoa. Entregatu behar denen lana, beti bideoa etorri behar da erronka horren dokumentuarekin batera. Hemen, badago ere zer hobetua, guk ere pixka bat hau lehenengo aldia eskatzen duguna, baina honekin ere helburua berdina da, bideo horiek izango dira, bideo txikiak, pastillak, bihar etorkizunean hor egongo direnak eta bideo onak ateratzen direnak, noski zuen baimenarekin gure asmoa da partekatzeko ikasketako eduki bezala. Alde batetik hori, eta gero beste alde batetik bideo horiek etekin handia atera aldiegu gaur egun, daukagun sare sozial eta komunikatzeko aukerakin, ikastetxe bezala marketing egiteko, ikasleen artean partekatzeko garatzen duguna ikastetxeetan, baina aldi berean eduki hori teknikoa eta ondo egina bado ikasteko eta beti ere formato harina izan dadila. Dinamikoa, zuengo gazteak hor jarratxe dituzue youtuberrak, hor dazkazue eredu honak, pixkat praktikatzeko zuek ere. Baina beti ere, alik eta alde teknikoena hor bultzatuz baita. Repositori hori sortzeko, bai? Hor, gauzatxo bat, edudana komentau, honekin batera, nahi dugu bultzatu baita ere, eta begiratu ingo dugu, lanak bidaltzen dizkigu zuenean, adibidez, entregablea eskatzen dugunean komunikazioarena,
Binkulatu nahi dugu gai hau patrozinioa lan horrekin. Eskatzen dizugu esfortzu bat, bakoitzak bere ikastetxe inguruako enpresekin edo erakundeekin proiektua ikastetxetik irten, adakit egiten duzuela batzuk, eta aurkeztu proiektua eta saiatu lortzen konbenio, akuerdo edo zerbait, zuentzako onuragarria dena. Materialak, ez daka zertan dirua izan, dirua lortzen baduzue hobeto. Baina, hori ere oso ariketa interesgarria da, eta bizitza realareko gero ere aurrera begira ondo etorriko zaizue. Baina, zentzu guztietan da positibo. Ekintza bera, praktika zen dezutelako, eta seguru lortuko duzuela, ateratzen bazatik ikastetxetik, hori ere bultzatu nahi dugu, eta lortzen baduzue, dokumentazioan jarri egin behar duzue, eta hori baloratu egingo da. Eta errekurtso gehiago lortu, puntuazioa hoea izango dezute. Eta, hau beste nobeda da, karrozeria lehen komentatu duen bezala, ies kotez baixa zeri esker, ikusi gendun diseinu erresa eta oso polita zela, eta alde honetatik dakagu bi arrazoi hau bultatzeko. Bat da, eskaintzen digu, adibidez, familia profesionala egurra lantzen dutenak, gehitu aldira proiektura, baina ez dugu hor utziko itxita. Karrozeria hori egin dezakegu egurrezkoa, egin dezakegu fibraskoa, aluminioskoa, nahi duzuena. Ondo azalduko du gero Jaimek, zelakoa izan behar dan, eta honekin lagunduko dizuegu. Eta aldi berean lantzen ari gara pixkat, bai errealitate areagotua, o realidad aumentada, eta baita errealitate virtualean lantzen gaude edukiak sortzeko eta euskeleken zuentzako onuragarriak izateko. Gaur egun badaukagu, euskelek demo hau badaukagu virtualean, eta desmontatu da ikusi dezakegu kotxe osoa piezaz pieza modu virtualean. Ariketa interesgarri bada, kotxea egiten hasi baino lehen, aztertzeko kotxe bat. Gehitu nahi diogu praktika bat. Virtualki ikusten dugu kotxea, karrozeria, frenoak, dena ikusi dezakegu. Eta ikusi dezakegu baita ere powertrain elektrikoko osagaiak. Askotan ikuste zuek eskema elektriko, kable pila bat, hasieran gogorra egiten da. Modu honetan identifikatzeko osagaiak aukera ematen digu. Gaur egun momentu honetan bakarrikan identifikatu ditzakegu osagaiak, baina ez dakagu praktika egiteko aukera. Lanean gaude, praktika bat egiteko adibidez, de puesta en marcha modu virtualean. Eta espero dugu ikasturte bukaeroetarako hori gehitzea. Ikastetxeetan, suposatzen du, ari zaretela poliki-poliki horrelako ekipamentuak lortzen, eta gero eta eduki gehiago da mota honetakoa, eta interesgarria da ikasketa prozesua arintzeko eta errasteko eta motigabarriagoa izateko. Eta beste alde batetik, lehen komentatu dut, zuek egiten duzuen kotxea, oinarrituta dago, inertziako C4 kategorian. Neurriagatik, desentek, amendikan parte hartu duzue, amendik desentek, batzuk parte hartu izan duzue inertziako probetan, baina alde hau ere bultzatu nahi dugu. Aztertzen nahi gara, ikusiko gai garen, behintzat eskaintzea zueri ere, identifikatzea, bai Espainia mailan, bai Euskadi mailan, hainbat froga daude inertziakoak, eta txasia, frenoak, suspensioa probatzeko, aukera polit bada. Eta beraiekin, aztertuko dugu federazioekin, ze froga dauden, agian txapelketa eguna baino lehen ondo koinziditzen badu, egitea, bultzatzea, zuei laguntzea, olako froga baten parte hartu, dinamikoki ere, kotxea probatu alizateko. Baina gero, etorkizuna aurrera begira, kotxe horrekin, parte elektrikak kenduta, Suizara edo Italiara jun zaitezkete txapelketa batera, baita. Kotxe horrekin, bero horrekin, zuek egingo duzuen kotxeakin. Jarriko bideo txiki bat, ikusteko kasu bat, hau da Julen Agirre Burualde, Espainiako txapelduna inertzian, Euskal Herrikoa da, eta bere esperientzia kontatzen du La Sextako programa honetan. Bideo labur bada eta jarriko dut. Juntarlos a todos, hay que juntarlos a todos. Bueno,
Bai, danok elkartu behar ditugu, bai, kirola oso guai da, eta horregatik Espainiako txapeldunarekin hitz egingo dugu speed down kategorian. Gurea da, bai, hemengoa. Ia ateratzen zaia, Julen Agirreburualde. Hola, Julen. Buenas. ¿Qué tal estás? Lo has hecho. Kaixo Julen Agirreburualde, bai, begira, segin ateratzen zait. Begira, ikurrinaren koloreak daramatza eta horregatik dakigu euskalduna dela. Bai, ezinbestekoa da. Bueno, Espainiako txapelduna zara, Julen, baina zu hasi zinen, aur guztiak hasten diren bezala, ez? Maldan bera zeure burua botata, ez da? Zure herrian. Bai, halaxe da, ibilgailu oso simple batzuekin hasi ginen, rodamentuak zeuzkatena. Bai, ze adinetan hasi zinen? Zenbat urte zen dituzten? Ni hasiko nintzen ziurrenik 7 urte nituenan edo, lehenbiziko txapelketa 14 urtekin edo egin nuen 7 urte? Baina, tira, zure gurasoak zu baino eroa daude, ez da 7 urtekin ja maldan bera? Bueno, beraiek hitz egiten, ok. Eta speed-down, kirol horrek adrenalina asko zaitzen du, ez? Azkar mugitzen zarete, orduko 110 ere, bai, ez? Zoramena, ez da? Nahiko arriskutsua izan daitekela dirudi. Istripoketa gertatzen dira edo kolpetxoa besterik ez bai, egoten dira, nik orduko 50 kilometrora izan nuen bat, baina nuen inolako arazorik izan, ze, badara magu, gure kaskoa, gure kollarina eta bar, eta, ez izan ezer gertatu, ez da? Horrela gertatzen da gehienetan. Gogoratu euskalduna dala Julen, ezin da euskaldunagoa izan, kaskoa jartzen du, behartzen dutelako, baina, tira. Falta zitzaion esatea, asegurua daukate, ibilgailu horiek, kotxe horiek, auto horiek? Asegururik ez. Ziurtasun neurriak bai, baina gu bai, guk asegurua daukago, bai. Aizu, ziazu esaten. Nik istripu hori izan zuen, baina errepideak sufritu zuen ez, nik ez da? Irudiotan ez dago autorik ere. Azkenean, kolpea zuk hartzen duzu erabatez. Orduan, gorputzaren ze atal daukazu aseguratuta zuek. Irudi horietan, ekipazioaren azpean bai peto bat aramat, ez? Motokrosen eramaten dan bezala, ez? Eta gero kamiseta gainean elastikoa poliziadearekin. Baina gero beste ibilgailu batzuk ikusi ditugu lehenago eta biek segurtasun neurri gehiago daramate. Espainian ez, baina Europan oso ezaguna dau, ez? Frantziatik Bielorrusiara. Spin-down talde bat daukan adibide bat eman dizugu, baina esan zuk Julenik ez dakit esaten. Ferrari eskuderiak badauka bere taldea. Ferrari benetan, edo Ferrari errebakarrarekin, edo Ferrero, Ferrari da, bai, Ferrari da. Eta ingeniari berak izaten dira, Formula batekoak eta GP-koak. Eta bitxikeria moduan txapelketa batea joan ginen, eta pilotua etzan azken momentura arte hartzen. 60 urtetik gora, helikoptero batean iritsi zen, eta, ez dakit, hori jabearen laguna izango zen, ez da, ezen maila, ez da, gustatzen zaila esatea, tira, nik Ferrari badaukat, eta azkenean rolako auto batekin agertzen da, baina Ferrari bada, ez da, 60 urteko gizon horrek, azken unean iritsi izan bai. Erabiltzen dituzuen ibilgailu horiek zuek montatzen dituzue, edo talde oso bat daukazue atzean aerodinamika kontua direla eta Ferrariren kasuan bezala. Bat denetarik dago. Bada ibilgailua garajean sortu nahi duena, eta, gero badaude bigarren eskuko merkatuare badaude bestelakoak, hori erosi dezakezu eta gero hori garatu azkarrago mugitu adin, baina gero badaude magnesioa
karbono zuntzak eta bar, material berriak gero eta hobeto egiteko bilgailu hauek. Speed down, adrenalinaren maitasun ekintza bat hutsa da, edota dirua irabazten da. Eta irabazten baldin bada, zenbat? Zero guztiak, baina atzera. Edo eskerrera, ez da? Ez da zer irabazten? Hombre, babesleak zerbait ordainduko dizu, ez da? Bidaiaren bat ordaindu ahal izan dugu Suizara edo Belgikara, Europako txapelketetan parte hartu izan dugunean, baina ez dakit tokiko enpresei edo dendei esker, baina ez dira horrela babesle indartsuak egoten. Tira, baina hori aldatzear da, ez da? Ze zapean donatera zara, eta hemendik aurrea, sutan jarriko da telefono, Uste deikari zaizkizula jada? Tira, zoaz, deikari zaizkizu eta elkarrizketani esker benetako Ferrari bat erosteko gaitasuna izango da. Tira, 1000 esker gurekin hitz egiteagatik eta jarraitu maldan bera egiten, baina buru erabili, ze euskaldun izan dare, etzara hilezkorra ere, gertu zaude, baina ez era bat hilezkor. Ikusteko pixka bat azaltzen ari nintzana, pixka bat motivazio aldea hortatik ere laguntzeko, jarri dizue bideotxo hau, ikusteko, lehen komentatu duguna, babesleak lortzeko, ikuste duzue, egiten duzuen kotxe horrekin, Euskaleken parte hartuz gain, beste ibilbide polita edo motibagarria ere badagola, bai, Espainiako txapelketa goten da, eta gero Europakoa baita ere. Orain hitz emango diot Joserra Gómez de la Concha, dagoela teknika amaita, metodologiako etasiko arloan lanean, badara matzate urte batzuk, oso gogor lanean, ezagutuko duzue batez ere hemen ezagutu eta igual sufritzen ari zarete aldaketa hau, aldaketa metodologikoa, baina ikastetxe guztietan apostua oso fuertea da eta ikusten dugu guztiok lanean bideo horretan, hau da, klase magistralik ez dugu inor nahi eta erronketan lan eginez eta guztiz buelta ematen lan egiteko moduari. Orduan, guk alde ontatikan ere Euskalekin zaudeten guzti hori eskaini nahi dizkizuegu laguntza, erramientak, ideiak, bideo honetan ere, batez ere tutoreri, soporte eta laguntza emateko. Eta aurrera begira ere, repositorio edo praktika onak horiek lortu eta guztiokin partekatu. Orduan, paso emateko bezala zaude, Joserra, hor dago? Menago. Eguno, Joserra. Gaixo egunon, gaizka. Asko gustatzen zait. Hori izan duzuna sufritu. Besterik gabe, pixka hitz egin dugu egun hauetan, ze mezu mota erarazi nahi dugun hemen Euskalekeko parte hartzaileei, eta besterik gabe hitza emango dizut, aber ze mezu bidaltzen diguzun. Bale, egunon guztioi, eta lehenengo eta behin zue izatea, hemen ni Joserra naiz, izatez ere automoziogoko irakaslea naiz, beraz oso ez dakit asko gustatzen zaite Euskalet kompetizio hau edo proiektu hau. Baina ni orain azkenengo 13 urteetan lan egiten nahi naiz hemen teknikan, gaizkaren lankidea naiz, baina metodologia arloetan. Eta gure misioa, gure lana izaten ari da batez ere, sustatzea, Euskal Herriko ikastetxeetan metodologia aktibo eta kolaboratiboak erabiltzea ikaslegoaren artean. Orduan, gaizka komentatu duen bezala, asuntoa da zergatik, zergatik nahi izan dugu, nahi izan dute ikutu hau ematea baita ere Euskalek honi, nik uste dute erantzuna nahiko erreza da, eta da berdina, zergatik gu bultatzen ari gara baita ere etasi da
erronken bitartez lan kolaboratibo, ezta? Eta zergatik, bueno, momentu batean jarriko dizuet olako bideo motz bat, eta pizkata barregarria edo alaia, eta guk askotan jartzen dugu hemen teknika esateko zergatik egiten ari gana dau. Mesedez, jarriko duzu bideoa? Hoy visito otra empresa. Para nosotros como Gaur beste bizita batera etorri naiz. Irakaslegaren aldetik garrantzitsua da enpresek behar duten hori zer den entzutea. Ze espero dute gure ikaslengandik? Nosotros en la empresa queremos gente Guk autónoma. enpresan jende autonomoa nahi dugu. Arduratsua, jende arduratsua, egokitu daitekeena, sortzaile izango dena, proaktiboa, berritzailea eta tolerantea. Sobre todo trabajar en equipo y que Batez sepa ere adaptarse talde a lanean nuevos entornos. lan egiten jakingo dutenak eta egoera berrietara egokituko direnak eta beste hizkuntza batzuk ere erabiliko dituztenak, ingurumena errespetatuko duena, hori ere garrantzitsua da guretzat. Eta inguru gatazketsuetan lan egin dezaken jendea eta lanerako gogotsu dagoen jendea. Azken batean pertsona jator bat. Queremos gente tolerante. Jende tolerantean nahi dugu. Autonomoa. Arduratsua, lan egiteko gogoa daukana, egokituko dena, sortzailea proaktiboa, berritzailea, inguru berrietara egokituko dena, jende arduratsua, azkenean jende jatorra. Jende jatorra. Jatorra. Bueno, pues un poco en esto... Bueno, bideo horretan ikusten duzuen nola sentitzen garen gaur egun irakasleok. Enpresatik, baina baita gizartetik bertatik ere esaten ari zaizkigu, ez dutela soilik behar profesionalak, profesional onak. Kasu honetan, mekaniko, karrozero onak. Ez, nahi dute beste ezaugarri batzuk ukitzea. Beste gaitasun batzuk, eta askotan, lagunekin edo familiarekin hitz egiten duzu, eta esaten dizute, benetan, ze beldurra ematen dira mekanikoaren gana joatea, ez diote zer ulertzen, ez dakiz trasegerre hauzi den. Azkenean nahi izan duen aldatu du, eta nik galduta sentitu naiz. Beraz, nahi dute jendea komunikatzeko gai izatea, empatia sentitzea bezeroaren ganako, jakitea mundua aldatzen ari dela. Une honetan, badirudi konbustio motoren teknologia hori amaitzear dagoela, ez dakigu zer gertatuko den, baina ibilgailu elektriko eta hibridoak sartzen ari dira. Beraz, langile jakin beharko dute aldaketa horietara aldatzeko gaitasuna. Eta ez, hainbeste formakuntza izatea, ez, beren kabuz ere prestatzen joatea. Hori guztia egiteko, ikusi genuen, ez zela nahikoa geneukan teknologia erabiltzea. Transmitiboak ziren metodologia horiek ez ziren nahikoak, aldatu beharra geneukan. Eta duela 10 urtetik gora beste eredu aktiboago batera, kolaboratiboago batera mugitu ginen. Eta deitzen diogu, erronketan oinarritzen gara, ikastetxearen egitura hautsi egin dugu, ikasleek talde lan egiten dute, ordutegiak aldatu ditzakete eta bar. Baina azkenean erronketan oinarritzen gara. Zer da erronka bat? Hori da gakoa, hitz gakoa. Bai, irudia jarri nahi nuke hemen, pixkat azalpen simple batzuk emateko. Profesional garen aldetik, esan dezakegu tira, nik orain arte, horlako ariketa edo jarduera batzuk egiten ditu, horietako 4, 5, 10 elkartuko ditut eta horri erronka deituko diet. Baina, ez da hori, guretzat erronka bat hori baino zerbait gehiago da, ez hor gurpil bat daukagu, eta ezaugarrietako bat da, ikasteko bide bat dela. Zer esan nahi du horrek? Euskeleken adibidez, hor helburua da auto bat izatea, ibilgailu bat izatea, ahalik eta onena, lehiakorra izangoena, eta behar bada irabaziko duena, deno nahi du hori. Baina hori ezin da helburu bakarra izan. Euskeleken prozesuan ikasleek ikasi egin behar dute, aurrera egin behar dute, hobetu egin behar dute, garatu egin behar dute. Azken batean, prozesu bat bizi behar dute. Eta aukera handi bat ere bada.
irakasleentzat besteak beste, gauza bestera batera egiteko, ezberdin lan egiteko. Horregatikan ikasteko bitarteko da, ez helburu bat. Eta hor ez du denak balio. Irabazia izateko denak ez du balio, prozesu bat jarraitu beharko dugu. Eskuina aldean goian, aktibo kolaboratiboa dela erronkari. Talde lanean egiten da, dene laguntzen dute, dene parte hartzen dute, modu aktiboan parte hartu ere. Ez dute besterik gabe esan dioten hori egiten, jarduera hori egiten. Ez, autonomo jokatu behar dute eta lanean jardun behar dute. Eskuinaldean, berdez, ikusiko duzue, prozesu sortzaileare bat dela. Zer esan nahi du horrek? Lehen esan duan gauza bera, ikasle taldeek lan egin behar dute eta erabakiak hartu behar dituzte, erabakiko dute hemendik edo handi joatea, erabatera edo bestera egitea. Ze horrekin, haien gaitasunak lantzen ari gara, erabakiak hartzeko orduan, besteak beste. Beste alderdi bat ere badago, esaten dugu erronka errealitatetik gertu dagoela. Eta hori Euskelek txapelketa horretan gertatzen da, ezta? Zer dago errealago ibilgailu bat sortzea baino? Hor, ezagutza jakin bat behar dugu, tresna batzuk erabili behar ditugu, eta errealitatea horrelakoa da. Azkenean, errealitatean ez dugu soilik elektronikan edo mekanikan lan egiten, ezagutza horiek guztiak beharko ditugu. Errealitate gertu egoteak esan nahi du baitare, gaur egun, jasangarritasuna landu beharko dugula, ingurumenaren ikuspegitik, hori guztiak kontuan izan beharko duzue, errealitatetik gertu egoteko, mundu honetan egoteko. Eta azkenik, gorriz agertzen dena, badago beste gai bat. Estimulagarria izan behar, dakitzikagarria. Zer esan nahi du, hor erronka bat egon behar duela, ez? Erronka bada irakasleontzat, erronka bada baita ere ikasleentzat, azken batean guk esan nahi dugun bezala, ez hori egin, ez? Pixkat horri erantzun behar dio, ez? Saiatu behar dugu pixkat urrunago iristen, ez? Hasieran pentsatuko genuken horren aldean. Beraz, hori guztia da erronka bat. Erronka bat ez da soilik jarduera edo ariketa sorta bat, horrela ordena jakin batean egin beharrekoa. Eta galdera zein da hemen? Nola jakin eredu honetara hurbiltzen ari naizela, erronka eredu honetara. Nik gako batzuk ekarri ditut, hasteko irakaslei baliko dietenak, eta gero zuei, ikaslei ere bai. Lagungarri zaizkizuen. Honi, era ezberdinetan ekin dezaiokegu, gaizkak aurkezpen bat egin du, eta hor ikusi dut, komunitate ezberdinetako kidea parte hartzen ari zaretela. Eta ziurrenik denok ez duzuela modu berean lan egingo, behar bada, espezialitate bakarreko talde bat egongo da ikastetxe batean, eta gero beste ikastetxe batean, ziklo ezberdinetako kide parte hartuko dute edo taldek, eta uste dut esan duzuela baita ere, familia ezberdinek eta ikastetxe ezberdinetako familiek lan egingo dutela. Intermodular deitzen diogun modu horretan. Beraz, erroka handi bat bezala planteatu dezakegu. Hau da, ibilgailu bat, ibilgailu handi bat ere egitzea, edo aterki moduko erronka bat izan daiteke, eta horren azpian beste erronka txikiago batzuk egotea. Adibidez, batek elementu bat egitea, beste batek alderdi elektrikoa eraikitzea, beste batzuek beste bat. Eta erronka nagusia edo azpi erronka horiek lantzen ari garenean, pista batzuk ikusi behar ditugu eta adi ibili behar dugu. Adibidez, irakaslegoak. Sentitzen duzue oraindik zuen modulua lantzen ari zaretela bakarrik? Hau da, esaten digute batzutan, ni beti nire moduluan pentsatzen ari naizeten gabe, eta inungo momentuan ez du sentitzen moduluen egitura hori hausten ari garenik, edo behar bada koordinatzen ari garenik beste batzuekin. Adibidez, hori pista bat izan daiteke, eta adi ibili behar dugu. Edo pentsatu dezakegu, koordinaziorako uneak aurre ikusi dituzue astean behin edo 15ean behin, hau da, hor eraikuntza horretan parte hartzi zareten irakasleak ari zarete hizketan gauza bati eta besteari buruz, zer ari den aurrera egiten, nola dauden ikasleak, edozein kontu, hori da beste pista bat.
definitu alduzue, eta badakite benetan, hau badela eskakizun bat proiektu honetan, baina definitu duzue zer nolako kompetentziak, zer nolako ikasketa, emaitzak zer nolako moduluak sartzen diren ibilgailu horren eraikuntzan? Eta batez ere, definitu alduzue kompetentzia zeharkakorik, naiz eta gutxi batzuk izan, nahi dituzue horrelakoak lantzea, nahi duzue hori egitea, eta lantzea hitz egiten dudanean, esan nahi dut, pilula txikiak eskaintzea, ikusteko adibidez nola lantzen den komunikazioa, trebetasun horrek nola ebaluatzen diren, hori aurre ikusita dago, ala ez. Aurre ikusi alduzue ekintzarik, adibidez, lantzeko erronka horretan lanean diharduten ikasleen trebetasunak lantzeko eta benetan talde bat, ekipo bat izan daitezen lortzeko. Hau da, guk batzuetan taldeak edo ekipoak aktibatzeari buruz hitz egiten dugu. Zuek egin alduzue zerbait ekipoak aktibatzeko. Hor badago, aipatu izan da, ekipoen kontratu deritzon zerbait, eta horrelako zerbait egin dezakegu, lortzeko ikaslegoan sortzen diren ekipoak benetan aktibatu daitezen, batzuetak barneko arazoak landu daitezen, eta bar, eta egutegi bat egon dadin, hilabetean behin, astean behin, 15ean behin, elkarreizketak edukializateko, feedbacka emateko elkarri, ikusteko gauzak nola doazen, zer hobetu daiteken talde bezala, persona bezala, guzti horrek pistak ematen dizkigu. Ikuste dezazuen, ea benetan ari zareten hurbiltzen guretzat erronka den horretara. Eta gero, ikusi behar da, ea ikasle horien taldeek, ekipoek baduten beren kabuz, modu autonomo batean informazio bilatzeko, edo elkar trebatzeko, edo beren autonomia hobetzeko urratsak emateko, eta horrekin ez dut esan nahi trebakuntzak eta klase magistralak, eskolak zuzenduak egon izin direnik, noski, egongo dira, egon behar dute. Baina imagina dezagun dena, klase zuzendu edo praktika zuzenduen bitartez bakarrik lantzen ari garen autonomia nola ari gara lantzen orduan? Ez, nolabait oreka bat bilatu behar dugu. Iruditzen zaigu horrelako behar bada pentsatu dezakegu. Ataza hau beraien kontura egin dezatela, modu autonomo batean. Eta aldago uneren bat, hau da, noizbait uneren baten ikasleak erabakiak hartu ditzake, hau da, bide honetatik jo, beste bide honetatik, motorra hemen jarri edo beste leku honetan, pistak dira, horiek guztiak pistak ematen dizkigute ikusteko, gutxi gora bera, hurbiltzen ari garen metodologia horretara edo ez. Eta nik beste laguntza txiki bat eskaini nahi dizuet. Googleen jartzen baldin baduzue, idazten baduzue gauza arras bat, hau idatzi, teknika, T-E-K-N-E-N-K-I-K, hor, repositorio digital batera sartuko zarete, hor laguntzarako ekintza pila bat jaso ditugu, eta lagungarri izango zaizkizue. Adibidez, menu batean, hor baliabideak aukeratzen baldin baditugu, hor aurkituko ditugu, adibidez, ekipo kontratua. Eta beste hainbat kontu. Eta hor azalduko zaigu nola egin ekipoaren kontratu hori. Eta menuan, erronka agertzen den lekuan, hor gurpil hori ikusiko duzue, nik orain erakutsi dizue dana, eta pixkat beherago ikusiko duzue eredua. Hau da, utzik dagoen eredu bat, ikaslearentzat eta irakaslearentzat, eta hor idatziko dugu zer egingo dugun pixkanaka erronkan zehar. Hori da, eredu bat, hemen duzue, eta hemen proposatzen dugu, diseinatzea, zer nolako ekintzak egingo ditugun, pixkanaka, erronka bakoitzaren barruan. Hor, erronken banku bat ere baduzue, hor adibide batzuk ikusi izango dituzue, errazak, espezialitate desberdinetakoak. Nik badakit, oraingoz, gaizkak esaten zigun bezala hori gehiegi eskatzea dela. Orain, hasten ari gara. Nahi izan duguna da, keinu bat egin metodologiei, gaizkak esaten zuen horregatik. Iruditzen zaigu garrantzitsua dela, lehenbizi pentsatzea eta jakitea, ikasgelan egiten dugun hori lotuta dagoela eskumen eta kompetentzia jakin batzuekin, trebetasun batzuekin. Eta gainera, berak esaten zigun bezala, nahi dugula, hau, adibide edo eredu on gisa jaso alizatea.
Eta geroz eta gehiago, geroz eta hobeto gauzak egiten lortzen goazen neurrian, ekipoek eredu hauek ikusi ahal izatea modu erraz batean. Ikusteko batzuek zer nolako ekintza garatu dituzten, zer nolako enfoke eduki duten, nola landu dituzten gauzak eta bar eta bar. Beraz, nik ez zaituzte desanimatu nahi, animatu egin nahi zaituztet. Egiten duzuen, edo zer gauza, segurazko polita izango da, eta seguru nago lan kolaboratiboa eta ikasleak modu aktiboan lan egiten jartzen baldin badituzue, ba ongi egongo da. Guk hasteko hasierako keinu hau egin nahi diogu metodologiari. Eta hori da, zuek animatzeko modu bat. Azkenik, ikasleentzako mezu bat. Ikasleak dira metodologia aktibo eta kolaboratiboetan zatiri garrantzitsuena. Ikasleak ekintzak eta erronka planteatu ditzake, baina ikaslea ez bada sartzen joko honetan, honek ez du eraginik izango. Beraz, bi aholkutxo baino ez. Hasteko, utzi joaten, hau da, korronteak eraman zaitzatela, utzi eramaten. Irakasleak asmo guztiarekin proposatuko dizkizuete helburuak. Helburu teknikoak eta zeharkakoak. Beraz, joan gaitezen korronte horrekin batera. Eta bigarrenik, oso gauza erraxa, irakasleak erronken barruan, hau da, diseinatzen dituen erronken barruan, eraikuntza prozesu horren baitan, zehazten baldin baditu ekintza batzuk, adibidez, demagun, adibidez, trebetasun zeharkakoak lantzeko, eta hor eskatzen dizuete ebaluatzeko zuen kideen trebetasunak eta gaitasunak, eta galdetzen badizuete, zure ustez, nola lan egiten du pertsona honek? Komunikazioa ondo bideratzen du, talde lanean ondo jarduten da, batzuetan pentsatzen dugu, nor naiz ni pertsona honen gainean iritzi bat emateko, ez da? Edo, demagun, zeharkako trebetasun bat ikusi diot kide bati, eta iruditzen zait, hobetu egin beharko liokela. Iruditzen lukela, behar bada pasibo egia da persona hori, gustatuko litzaidake, gauza gehiago proposatuko balitu, arduratsuago izango balitz. Esan egin behar dugu, askotan lotxatu egiten gara, esaten dugu, nola esango dut hori, asarretu egongo zaizkit, gaizki geldituko naiz irakaslearen aurrean. Eta gure ikuspegitik ordea, feedbacka garrantzitsua da. Kide bati hori esatea da, ari opari bat egitea. Aukera bat ematen diogu, hobetzeko, hazteko eta gehiago izateko. Ez badiogu ezer esaten, pertsona horrek ez du aukerarik izango hobetzeko. Eta esaten badiogu, aizu begira, hau pixkat gehiago landu beharko zenuke gure ustez. Lagundu egingo diogu. Adibidez, feedbackari buruz ari garenean, esango dizkizuete, zuen emaitzak, zeharkako eskumen trebetasunen neurketen emaitzak emango dizkizuete, feedbacka emango dizuete, eta esango dizuete, behar badago egin beharko zenuke, eta bar, eta hori opari bat bezala, opari gisa jaso behar duzue, hori da egin behar duzuena, nik hasieran esaten nuen bezala, hau da modu bat hazteko, hobetzeko, zuen zeharkako trebetasunak hobetzeko, eta hori da lortu nahi duguna. Eta hau ez baldin badugu hartzen, aukera bat bezala hobetzeko eta aldaketa pertsonal bat bultzatzeko, honek ez du izango gu nahi dugun eragin hori. Eta maitzeko, gozatu ezazue, bide honetan, seguru nago, bide honek, lehen Juan Carlosek aipatzen zigun bezala, oso une gora beratxuak ekarriko dizkizuela. Une batzu gogorrak izango dira, batzuetan galdu egingo zarete, tensioa izango duzue, pentsatuko duzu ez dugu aurreratu, ez dugu nahi bezain beste aurreratu, atzeratuta goaz, tabar, baina beste une batzuk zoragarriak izango dira. Ideiak etorriko dira, barre egingo duzue, emaitzak ikusiko dituzue eta ospatuko duzue, eta ospatu behar duzue, emaitza dauden guztietan, ze hori da onena, azken batean. Eta besterik ez, honekin amaituko dut. Ni desiatzen nago emaitzak ikusteko, eta batez ere niri dagoki dana, ikusteko, proiektu metodologiko horiek bidaltzen dituzuenak ikusteko. Batzuetan eduki izan dut hori aztertzeko eta analizatzeko aukera. Nik ahal badut behintzat egingo dizkizuet oharrak, segurasko bidaliko dizuegu dokumenturen bat edo beste, pista batzuk jasoz, gauza lagungarriekin, baina beti ere ikasteko gogotsu nago, ikusteko nola lortu duzuen proiektu eder hau metodologiekin batera uztartzea. Egun gogara? Oso ondo, Joserra. Mila esker benetan, oso
ponentzia interesgarria egin duzu, eta guztiz lotuta, bultzatu nahi degunakin, bai, alde batetik, alde teknikoa, eta aurten, hasi garen metodologikoki, helburua azkenean da, esan dezu bezala, eduki bat sortu, repositorio batzuk sortu, praktika onak sortu, eta adibide horiek partekatu alizatea guztion artean. Orduan, bai, zaitea jakin behar du, gu hemen hasi ginela duela 13 urte. Eta orduan begiratzen ditugu adibidez duela 13 urte egindako erronkak eta gaur egun egindako erronkak, erabat desberdiari, ez dakate zer ikusirik. Orduan normala da, lehenengo ez dakit bertsioa, normalean simpleagoa da, ez dakite kakotxen artean akatz gehiago daka, baina eske hori da bidea. Normalean egiten duzu lehenengo erronka eta gero hori gauzatzen duzu gelan ikasleekin eta orduan konturatzen zea ze hobetu dezakezu urrengorako eta urrengoan hori ekarpen hori sartzen dituzu eta orduan askoz hobetu geratzen da. Orduan egiten duzunean 2, 3, 4 urte orduan geratzen da askoz politxa. Orduan, behin hasi behar da, eta, bueno, hau da, momentu azteko, eta, bueno, sin más, kompromiso gabe eta gogorazteko. Edarki Joserra, eskerrik asko benetan, eta bidean elkartuko gara. Zure laguntza eta erramintak ondo etorriko zaizkigu, eta seguru elkarlanean jarraitu ahal izango dula. Eskerrik asko, Joserra. Primeran. Gero arte agur. Bueno, jarraitzen dugu jardunaldeekin, badakagu hor atzerapen txiki bat, hasi gara pixka beranduago, baina, ea ajustatzen joaten garen denborak. Urrengo izlaria, Jaime Zurga, gehienok ezagutuko duzue e-mailez gutxienez, admin euskeleken dokumentazioa jasotzen eta dagoen pertsona, teknikoki lagunduko dizuena, esperientzia handia duka, urte askoan, bera elektromekanikoa da, elektronikako ikasketa ditu, konpetizio munduan hainbat esparrutan ibilita dago, eta, suertea dakau, gure artean, aurten, gurekin egotea, euskeleken laguntza hau ematen da jarraitzen, eta zuekin koordinatzen egin behar dituzuen lan guztiak. Orduan, pasako diote itzaberari, eta jarraituko dugu urrengo hitzaldiarekin, dagoela lotuta batez ere karrozerian pixka berezitasunak eta kitori, karrozeriako kitori nola kudeatu edo lagundu aldizuegun, eta baita ere entregatu behar dituzuen erronkak, dokumentuak, bideoak, pixkat formak, eta pixka bate hor, igual kaina pixka bat emango dizue, baina oso modu konstruktiboan, oso ondo. Perfecto. Eskerrik asko. Vamos a ello. Jaime. ¿Me pones? Vale, perfecto. Muy buenas a todos. Kaixo denoi, Jaime Zurga naiz. Duela gutxi sartu naiz gaizkak esan duen bezala euskeleken. Eta oso pozik nago zuekin hemen egoteagatik. Eta nire esperientzia zuei eskaintzeagatik, azken urteotan, hainbat eremutan lan egin dut, eta badut esperientzia. Eta gaur hemen ni hemenago, eta Samuel ere hemen dago, gero berak beste hitzaldi bat emango dizue. Tira, nik uste dut ibilbide nahiko bitxia ditugula, bai berak eta bainik, eta beraz iruditzen zait laguntzeko moduan gaudela, zuek behar duzuen edozein alorretan. Elbidea nirea da, hau da, e-mailak idazten dituzuenean nik neko erantzuten dizuet, bai, eta beraz, aipatuko dugu, zer bidali duzuen, eta esaten didazue batzuetan, zergatik ez diguzue zer aipatzen erronkei buruz, tabar, tira. Ni niretzat lehen aldiz nago hemen euskeleken, eta lehen aldiz nago erronken kontu honetan sartua, eta tira, kostatu egin zait. Xehetasun batzuk iruditzen zait aipatu eta argitu behar ditugula, lehen erronka egia esan erdipurdi joan delako. Beraz, asa gaitezen ikusten. Tira, bidaltzen dizuguena, normalean, hauxe da, txantilloi bat, hemen agertzen da erronka. Galdetzen didazue askotan, nola erabili behar dugu txantilloi hori erronkaren ez dugu lertzen? Badaude bi ikastetxe berri,
eta sistema honekin lanean daramagu urtetan, eta beraz argitu dezagun zein den formatua, zer dagoen, nola bidali behar den, argi eduki dezazuen eta pixkanaka ikusi dezagun gertatzen diren arazo txiki horiek eta hutsegite horiek pixkanaka konpontzen joan daitezen. Lehen partea beraz, nola erabili behar dugu azala, hau da, txantilloiaren azala, oso erraxa da, hemen jarri behar dugu zein erronkatan gauden, ikastetxea zein den, eta logoa. Ikastetxearena, ez aldatu hemen inolako daturik, hemen ez duzue hau gora pasatu behar, hau da, nik bidaltzen dizuedana erabili behar duzue, zuek bidaliko diguzuen hori azaltzeko. Ez duzue beste ezer moldatu behar, bai? Besterik ez, hemen erronkaren izena jarri, zein erronka da, lehenengoa, bigarrena, laugarrena, adierazi, zein den, besterik ez, ikastetxearen izena eta zer sortu duzuen. Horixe baino ez da. Beraz, mesedez, ez esazue beste ezer aldatu, hori baino ez. Eta bidali. Eta gu ari gara zuei bialtzen zerbait txantilloi geixa jarraitzeko. Hau ez duzue hitzez jarraitu behar txantilloi hau. Honek lagundu behar dizue, zuek bidali behar duzuen hori eratzen. Konposizioarako laguntza izan behar da. Txantilloia, hemen badugu atal bat, beti bidaltzen dizuegu erronka guztietan, eta hor beti azaltzen dizuegu nola erabili behar duzuen, hau da. Izenburuak, tituluak, atal bakoitzarenak eta dagokion atala. Ona baldin bagoaz, estilo honetan ikusiko dugu, hemen osongi ikusten dugu, hau da, azaltzen zaizuen testua, bidaltzen dizuegunean erronka, hemen hau agertzen zaizue. Guazen estilora, hor, titulo bat bezala agertzen den hori erabili behar duzue. Eta, gero, hor beste bat jarri behar baldin baduzue, bigarren titulo hori erabili behar duzue. Besterik ez errez. Eta gero, mesedez, saiatu zaitezte erabiltzen, letra tipo berbera, hau da, guk bidali dizueguna, edo gutxienez behintzat dokumentu osoan zehar letra mota berbera izan da dila, batzuetan orrialde bat letra batekin bidaltzen diguzue, beste batekin, eta benetan, ikusten duzu horrelako dokumentu bat, eta benetan atentzio ematen dizu. Beraz, oso erraxa, baina ez daitezte komplikatu. Jasotzen duzuen dokumentuan kendu testuak, eta horren gainean, zuek egingo duzuen hori, jarri, besterik ez da. Ez zaitezte gehiago komplikatu. Artxibuari izen aldatu eta hortxe sartu, besterik ez. Gero, edukia. Tira, edukia, behar bada eduki nagusia ez, da eduki nagusian hor badago jende asko gauza osonak egin dituena, eta gero egonda talde bat, edukia benetan eskasaren urrengoa bidali diguna, bai? Beraz, guk zerbait argitzen zerbait azaltzen badizuegu, hau da, esaten badizuegu, dokumentazioa behar dugu, ideiak behar ditugu, hori entregatu behar duzue, eman ezazue zerbait. Hau da lehen erronka, hau da 5. puntua, kontrolerako estrategia eta egindako aurrerapenen jarraipena jende askok jarri dit. Driven karpeta bat sortu dugu. Eta, zein da jarraipena? Zer egingo duzue, nola egingo duzue? Ez dakit, hor, adibidez ganten diagrama bezalako gauza batzu daude, behar bada ez dakizue, baina ez baldin badakizue, hartu, bidali dizuegun egutegia, kopiatu, ikusi zein data dauden, esan zein datatan esekutatuko duzuen zer, lehen Joserrak esan dizuena, lantaldeak eratu eta Joserrak informazio ugari eman dizue, eta erakutsi dizuen nola bultzate behar den evoluzioa taldearen barruan. Beraz, edukiak azaltzen dituzuenean, argumentatu horrelako gauzak, argudioak eman, esaten badidazue, karpeta bat ireki duen Driven, eta edukiari buruz, zer jarri duzu? Karpeta bat sortu duzula, hau da, horrek esan nahi du badagoela kontrol eta segimendurako jarraipenerako estrategia bat? Egia esan ez, horrek ez du horrelakorik esan nahi. Beraz, hemen gaude ikasteko eta evoluzionatzeko. Beraz,
biharko egunean adibidez, hemendik urte betera edo 2 urtetara, enpresa batean baldin zaudete, eta enpresa horretan txosten bat eskatzen badizuete, eta gaur egun hori da gauzarik ohikoena, jakin behar duzue nola egin txosten bat. Azken batean, hauek egiten dituzuen hauek lanaren txostenak dira. Beraz, ideia da horixe, honen gaina pixkanaka garatzen joatea zuek, beharko dituzuen trebetasun horiek, orain arte ez dituzue behar izan, baina orain hemendik aurrera, trebetasun horiek landu behar dituzue. Horiek dira eguneroko ogia lanaren munduan, lan munduan. Beraz, pixkanaka horrelako gauzak landu behar ditugu. Eta tutoreek honen jarraipena segimendua egin behar duzue. Orain arte, lehenengo erronkan pasatzen utzi dugu hau, bigarrenean baina hemendik aurrera, asko zer gehiago edukiko dugu hau kontuan, balorazioak egiterako unean. Lana eginda, diagrama bat eginda, edo garapen garrantzitsu bat eginda, hori kontuan hartuko dugu, eta ez adibidez, batean esatea artxibo bat egin du Driven, eta kitxo, ez? Ez. Kontrolatu ezazue, horrelako, gai hau, zehazki, gaur egun iruditzen zait, ezinbestekoa dela, Word bat kontrolatzea, Excel bat kontrolatzea, behintzat zati batzuetan. Ez gara ari ezer miragarria eskatzen, hasi gaitezen laneko dinamika egoki bat pixkanaka eta horrelako kontuetan ere bai, bereziki. Artxiboen formatuak. Gauza bera hemen ere. Oso erraxa. Dokumentua bukatzen duzuenean, gorde, PDF batean, ez da beharrezkoa Word bat bidaltzea, ez ezer, PDF bat bakarrik, eta hor, agertu behar da, artxiboaren izena, eta izan behar da, erronka, eta erronkaren zenbakia. Gero, dorsala, bere, dorsal zenbakiarekin. Horixe baino ez da. Batzuek, behar bada presarekin eta azkenean dozi modutan gorde dute, nahi duzuna azkar bidaltzea, kontu zibili, batez ere. Gero guretzat, izugarrizko nahaste borrastea da. 30 zarete, eta ez dakigu nor bidali digun, norkez, hemen sartu behar dut, ikus ezagun ze helbide duen, zein ikastetxetatik etorri den, batzuek esaten didate, bai, gorka naiz, baina gorka bat dut hemen Iurretan, beste gorka bat dut Don Boskon, beste bat dut, beste ez dakin non. Eta beraz, ni gainera berria naiz, ez zaituztet ezagutzen, eta gauzak errazteko beraz, horixe eskatzen dizuet. Saiatu zaitezte beti formatu hau erabiltzen, hauxe da planteatzen dugun formatua. Bestalde, Jaimerekin komunikatzerakoan, tutorearen bitartez, edo Team Readerren bitartez egin dezakegu. Batzuetan talde batzuk konsultak egiten hasi dira. Kanala beti hori izango da, Team Readerren bitartez edo tutorearen bitartez. Gogoan izateko baino ez. Bestalde, bideoak, gero komentatuko dugu. Aurten bideoak txertatu ditugu. Erronka guztietan bideo bat bidali behar da. Batzuei ahaztu egin zaie, edo etzekiten, edo ez dakit nola di joan. Hemendik aurrera, erronka guztietan bideoak bidali behar dira. Orain arte, artxiboa bidaltzen zenidaten dokumentazio guztiarekin, eta nik esaten izuen. Aizu, bideoa ez didazue bidali, kontuan izan eta saiatu bidaltzen. Azken 3 erronketan hori egin dugu, baina hemendik aurrera ez dut egingo, bidaltzen didanak bidali dit, eta bestela bidali gabe gelditu da, ni ezin naiz egon zuen atzetik eten gabe. Beraz, bideoaren izenari dagokionez, formatu berbera izan behar du, desafio erronkaren zenbakia eta dorsalaren zenbakia. Gorde eman, hor agertzen zait zenbaki zorizko bat, berez sortu dena, eta noski, hor gero begiratzen hasi behar dut, norena den bideoa, artxiboaren izena aldatu behar dut, non dagoen kokatuan, hori bidali behar dioa dan, hori hobeto kudeatzen saia gaitezen, xehetasunak eta detaliak zaindu mesedez. Aurten, gauza berri bat sartu dugu, erronketan, eta da proiektu metodologikoa. Lehen, Joserrak aipatu dizuen horregatik, hain zuzen ere, horretxegatik sartu dugu. Iruditu zaigu, modu egoki bat zela, norabide horretan aurrera egiten hasteko. Hau da, kontua da, euskelek ahalik eta sartuen egon dadila zuen eskoletan, zuen
klaseetan, eta alik eta gehien aprobetxatu ahal izan dezagula denok, hau dena. Beraz, hemen puntuazio altu bat jarri dugu, ikusiko zenuten bezala. Zergatik? Nahi dugulako bultzada bat ematea honi, nahi dugu zuek ere konturatzea puntu hau oso garrantzitsua dela aurten, eta puntu hau urtez urte pixkanaka landuko dugula, eta guztion artean garrantzia eman nahi diogula, datozen ediziotarako ere bai, eta hemen ikusten genuen puntuazioa zela hau egiten zen unean egingo zen aurkezpen hori. Seguru asko, bidali dituzuen lanetan, hau ondo zainduko zenuten eta puntuazio altuetan mugituko gara, seguru asko. Momentu honetan, publikatuta dauna hau da, baina gure asmoa da atale bat aldatzea, puntuazio aldetik. Orduan, aldatzen dugunean, zuen eguneratuta bialduko dizuegu. Batez ere, ikusten dugu hor, erronka edo tarea izango komunikazioen arloa, noen komentatu dugu, bultzatuko dugula gehiago, patrozinadora lortu, horri puntuazio aldatu ingo dugu. Orduan, kontutan aukitzeko. Un poco a por qué hemos... Zergatik planteatu dugu aurten bideoen kontua erronka guztietan. Aurreko edizioetan, eta gaizkak ere aipatu dizue, eta epaimaietan egon den jendeak somatzen zuen, azaltzeko unean asko kostatzen zaigula, denoi kostatzen zaigu. Eta behar bada, gaztea garenean kostatzen zaigu gauzak azaltzea hitzez, eta abar eta bar. Tira, beharrezko iruditu zaigu hau lantzea, azalpenarena lantzea, eta iruditu zaigu lanerako tresna egoki bat izan litekela bideoena. Ez bakarrik bideoak bidaltzea, baizik eta bideo horren bitartez ikustea zertan ari garen huts egiten, nola azaltzen ditugun gauzak ongi argitzen ditugun ala ez, hori dena ikusten joatea bideoen bitartez. Ez bakarrik bideo bat bidali behar dugu takito, ez. Saiatu gaitezen bideoaren bitartez ikasten. Bideoa lanabes bat izan dadila. Ikusteko zertan ari garen huts egiten, nola adierazten ditugun ideiak eta bar. Egia da, horretaz aparte, plataforma berriak erabiltzen ditugula, eta ikasle gehienek askoz ere esperientzia gehiago duzuela ni baino, sare sozialetan, eta era guztietako kontuetan plataformei dagokien kasu honetan tutoreak behar bada, ikasleen esperientzia izan behar dugu gidari, kasu honetan. Eta behar bada, ikasleen sensazioa ere kontuan hartu behar dugu, taldean lan egin behar dugu. Kasu honetan, ikasleek dute esperientzia lor horretan, eta ikusi behar dugu, honek zer nolako garapena ekarri dezakeen. Hau, berria da denontzat, zuentzako, zuek ari zarete sortzen, eta guretzako ere bai, hori balioetxe ulertu eta ikusi behar dugu. Eta ikusi behar dugu zer norabide hartzen duen honek. Eta azkenik motivazioa, lehen esan duena gaizkak, ezta? Azken batean, hau dena, plataforma batera igotzen da, ikusi egiten da, eta hau izan behar da pizgarri bat. Ikaslearentzako gauza berriak sortu ditzen. Hau da beste kontu berri bat, txertatu duguna, saiatuko gara hau egiten, azken erronkan, memoriaren erronkan, hemen txertatuko dugu taula bat. Bidaliko dizuegu, erronkarekin batera, memoriaren erronkarekin batera, eta hemen sartu beharko dituzue hainbat datu, ibilgailuaren datuak, dimensioak, pisuak, eta eskatuko dizuegu datu errealak ematea, bukatuta duzuen ibilgailu horren datu errealak. Zergatik? Iruditzen zaigu hor badaudela hainbat arrazoi, hasteko. Honek lagunduko dizue gauza jakin batzuk lantzen, bestela kontuan hartuko ez genituzken gauzak lantzen, adibidez fabrikatzerakoan eta diseinatzerakoan garrantzitsua diren kontuak, bestalde historiko bat emango dizue honek, hau da hurrengo urtetarako gordeta izango duzue zer egin duzuen, eta horrela hobetu ahal izango duzue egin duzuen hori, eta azken batean kontua da horrelako gauzak enpresetan, edozein lehiaketetan, edozein gauzetan, erregistroak eraman egin behar dira, eta beraz horrelako gauzetara ohitu egin behar dugu. Azken azalpenean galdetu egingo dugu, datu horiek zein diren, eta edozein unetan
egiaztatu egin ahal izango dugu autorekin berarekin jarri dituzuen datuak egiazkoak eta zuzenak diren ala ez. Beraz, hor beteko ditugu datuak ibilgailuan dauden datuak erabiliz. Ekipazioa edo ekipamendua. Iaz, hemen hau horrela erdipurdi egina zegoen. Tira, hemen gehitu dugu derrigortasuna pilotuentzat, zerbikaletarako kollarin bat eraman beharko dute, aurrerantzean, honek 20 piku euro balio dute, ez da oso gauza garestia, eta iruditzen zaigu benetan, hau garrantzitsua izan daitekela segurtasuna hobetzeko. Beraz, hau sartua dago erregelamenduan, eta beraz, eskatzen dizuet, lasterketaren egunean, ez etorri esanez, ahaztu egin dut, ez daukat horrelakorik, eta bar, aurrez badakizue, kontuan hartu ezazue, eta erabiliko duzuen egun horretan, eduki ezazue zuekin. Karrozeria. Hau da beste berrikuntzetako bat, Euskaleken. Aurreko ediziotatik ikusten genuen karrozeriaren kontuan arazoak zeudela. Arazo bat zen adibidez, hainbat ikastetxe gaizkak aipatu den bezala, ez zutela automozioaren familiarik, ez zutela karrozeriaren alorrean ezer lantzerik beren ikastetxean, eta komplikatua zela zerbait ejekutatzea baldintza egokietan, eta desberdintasun handiak zeuden ikastetxeen artean. Ikastetxe batzuk aukera izugarri zituzten, beste batzuk ez. Diseinuak eta karrozerien elaborazioak ez ziren egokiak, eta beraz, zer planteatu dugu? Iazko autoari erreparatuz, hau da, koites baixaseko karrozeriari erreparatuz, pentsatu dugu horrelako zerbait planteatzea, antzeko zerbait planteatzea. Aurten proposatu dizuegu karrozeria bateratu bat ibilgailu guztientzako. Elaborazioa izan daiteke zuek aukeratzen duzuen materialarekin, gu horrez gara sartuko. Baina, hori bai, bete behar ditu segurtasun neurriak, formak eta bar. Horiek guztiak erregelemenduan bidali dizkizuegu. Hau da, guk zer lortu nahi dugunekin? Lortu nahi dugu ez egotea horrelako desoreka ikastetxe desberdinen artean. Eta eskaini nahi izan dugu soporte edo euskarri teknikoa, nirea edo gaizkarena, hau da, alderdi teknikotik, hor, karrozeria kit batzuk proposatuko ditugu, hau da, adibidez, esango duzue, beirazuntzarekin egin nahi dut parte hau, edo atzekaldea egin nahi dut onela eta beste modu batera, tira, hor kit batzuko egongo dira, eta gero aukera egongo da, karrozeriarik ez duen, karrozeria lantzeko modurik ez duen ikastetxe batek adibidez, karrozeria jasoko du, gugandik, eta ikastetxe horrek egokitu egingo du bere txasisera. Hor, aukera guztia dituzue beraz, edo esan dezakezue bidali karrozeria oso bat, eta nik molde bat egingo dut, karbonorako, edo zuntzerako, edo behar denerako. Hori zuen esku gelditzen da. Ez duguna nahi da, horrelako desberdintasun izugarriak ikustea ikastetxe batzuen eta besteen artean. Ikastetxe batzuek karrozeria dute, automozioa dute, eta besteek ez. Egiaztapenak. Hor, egiaztatuko dugu guk bidalitako atal guztiak, erregelamenduak bete egiten direla, erradioak, formak eta beste alor guztiak. Bestalde, karrozeria gai izan behar da eusteko pisu karga jakin bat, hau da, batzuk esan izan diguzue, bai, egin nahi dut horrelako karrozeriarin bat, segurasko hautxe egingo da. Eta beraz guk hor, egiaztapenetan proba desberdinak egingo ditugu ikusteko karrozeria horiek gutxieneko maila batzuk betetzen dituela, eta batez ere, kontuan izan behar duzue, karrozeria oso harina egiten baldin baduzue, eta beste parte hartzaile batekin talka egiten baldin baduzue, eta horrek arrisku batek hartzen baldin badu, deskalifikatu egingo zaituztete. Beraz, ez jolastu horrekin, ez jarri ahalik eta karrozeriarik finena, zeren eta horrek arriskua ekarriko dizue. Eta dozein zalantza edo konsulta baldin baduzue horren inguruan, edo beste konturen baten inguruan,
hortxe duzue gure telefonoa, gure helbide elektronikoa, deitu edo zein unetan eta galdetu. Egiaztapenei dagokienez, bestalde. Ni badakit beste urte batzuetan egin duzuela, baina berriz ere nabarmendu nahi dugu. Dezibelioak behar bezala bete behar dituzte. Klaksona, adibidez, gero lasterketan aurreratzeak eta gelditzen dira, eta nik ikusten dut hor zer gertatzen den. Hau, maila hau altuagoa balitz, hobeto. Bestela hor, arazoak saiestu behar dira gero lasterketan bertan. Beste gauza bat, hau erdi berria da, oraintxe sartu dugu, hau da, biratzearen egiaztapena. Konturatu baldin bazarete, hor erregelamenduan aurten sartu dugu kanpoaldeko aro bat. Ibilgailuak horrelako bi zirkunferentzien bitartetik zirkulatu beharko du atera gabe. Nahiko proba erraxa da, egiaztapenetara etorri aurretik edozein patiotan egin dezakezue horrelako bat, zuen ikastetxeetan, eta beraz ez dut uste hori arazo handia izango denik. Aldaketaren bat egin behar baldin baduzue, direkzioan, diseinuan, zuen ikastetxean egin ahal izango duzue, eta ez egiaztapenak egiten diren unean. Eskatzen dizuet, egiaztapenetara etorri baino lehen, hau egitea, konprobazio hau egitea. Nahiko erraxa da gainera. Tira, hauxe da dena nire aldetik. Eskerrik asko. Eta edozein zalantza edo konsulta baldin baduzue, hementxe nauzue, nire helbide elektronikoan, nire telefono zenbakia hemen duzue, hemen gaude zuei laguntzeko behar duzuen guztian. Ados? Ondo, Jaime, eskerrik asko. Ya he visto que ha metido un poco de... Bueno, ikusi dute kaina pixka sartu duzuela, dizuela. Beti hartu, ez azarratu inor. Bueno, ordua ondo gabiz, atzerapen txiki bat, atzeden bat egingo dugu, 11:30 arte. Un poco de descanso, guk ere behar. Gero beste bi ponentzia interesgarriak dauzkagu, alde batetik ja tekniko eta sakonak, ondo kafe hartu, ondo jan pintxoa, eta indarrakin etorri. Eduki ja sakonagoa izango da, gero landuko deguna. Sin más, daukazue kafea eta hor jateko pixka bat, hemen pasillo honetan, bai? Hor toki gutxi dago, orduan hartu behar duzuena, da gero hemen bertan, edo kanporut, pixka bat ibili hor, pixka desalojatu zona hori, bale? Eta 20 minutu, 25 minutu barru ikusten gara berriro. Venga, gero arte.
jarraituko dugu jardunaldiarekin, eta aurkezten dizuet hurrengo islaria. Bueno, islaria bakarrik ez, baita ere, antolakuntzan gurekin parte hartzen ari da urten, fitxaje berria, Jaime Zurga eta Samuel, Samuel Gómez. Oso ondo. Samuel, bueno, ingenieria da, automozio munduan esperientzia oso handia daka, batez ere dinamika arloan, enpresa potentetan egon da lanean, Volkswagen, eta garapenean, daukan ezagutza. Eta baita dauka esperientzia kompetentzio munduan, karretan, Brasilen, ibilita dago Euskeleken antzerako txapelketetan, baina karting munduan, gazteekin eta umeekin. Duela urte gutxi ezagutu ginen, eta pasioa dela eta motivazioa eta afizioarekin, guztiz alinatuta gaude, eta lagunak izan da, kasu honetan lortu dugu baita ere, ordu batzuk gurekin egotea, eta laguntzea, asesore bezala, gauza proposaratzerako orduan, modifikazioak egiterakoan txasisean, gauzak ondo eta seguru egiteko. Orduan berak emango duen hitzaldia pixkat dinamika vehikular, hainbat formula potenteak erakutsiko dizkigu, baina oso erabilgarria direnak. Agian ikasle batzuk agian asustetuko zarete, baina kasu askotan oso simplea dira eta adibideak jarriko ditu. Orduan, hitz ematen dio Samueli eta jarraitzen dugu. Bueno, José Guardión, gracias por la presentación. Bueno, yo llevo ahí un poco. Egunon, eta eskerrik asko aurkezpen horregatik. Os comento, gaizkateis del Fórmula Student, pasando por Fórmula Renault, Fórmula 3. Nik urte asko daramatzat, 20 urte, formulako ibilgailuekin, kalekoekin ere bai. Une honetan baita ere autoelektrikoekin, eta hemen zuekin nago Euskeleki buruz hitz egiteko. Ibilgailuen dinamikari buruz hitz egin behar dugu, baina denbora gutxi dugu. Beraz, ikuspegi zabal bat ematen saiatuko naiz. Hor disiplina asko daude txertatuta. Esta única frase, de este único tópico. Gai bakarra baldima da ere, disiplina asko hartzen ditu barne. Hasteko, aipatuko dut zer den dinamika vehikularra edo ibilgailuen dinamika, gero fizikari buruzko apaimen batzuk egingo ditut. Jakiteko, ze indar gertatzen den puntu batean, ze abiadura, gero, frogatu ditezken kontzeptuak dira edo alderdiak dira horiek. Kontzeptu batzuk erabiliko ditugu baita ere, pneumatikoa, esekidura, txasisa, direkzioa, frenok edo balaztak eta aerodinamika, eta gero bideoren bat erakutsiko dizuet baita ere. Bertan, ikusiko dugu nola zenbaki batzu gu gana iritsi diren orain, baina nola egiten ziren edo nola erabiltzen ziren lehen. Automobil baten helburua zer da? Emozioak sortzea. Lasterketetako ibilgailu ezari gara, jakina, eta orduan nahi duzu zure pilotua, zure bezeroak gauza ezberdinak berriak bizitzea zertarako, auto horretara bueltatu nahi izateko, egunero erabili nahi izateko, adibidez, ibilgailu autonomoak, robot bat daukazu, gidari egiten duena, baina zuere barruan zaude eta segurtasun sentsazio bat daukagu, konfort edo erosotasun sentsazio bat. Eta hori ez dator zuzenean, edo norabide bakarretik baizik eta, norabide askoren edo aldagai askoren kombinazioa da, edo uzarketa.
Orduan, ibilgailu batek baldintza asko ditu eta bueno, zuek ezagutzen dituzue, araudi bat dago, adibidez balaztari buruz, biratzeari dagokionez, bueno, horrelako baldintza batzuk, ez? Jakin behar dugu, beraz, zer behar duen ibilgailuak baldintza horiek betetzeko. Baldintzen zerrenda sortuko duzu, gero ezaugarriak zedaritzen hasiko zara, eta gero ze alderdi mekaniko behar dituzun aurreko horiek guztiak bete daitezen. Eta gero, azkenean, testak egiten dira, edo ibilgailua bere osotasunean, edo aurreko suspentsioa, edo direkzioa, edo ergonomia, pilotuarena, maketa baten bidez egin dezakezu, gero konfort edo erosotasuna, bueno, horre egin ditezke proba batzuk, eta gero masen banaketa ere egin beharreko zerbait da. Edo mantenimentua, ez da, kaleko auto bateko 20.000, 40.000, kilometroetik behin egingo du mantenimendu hori, aldiz lasterketetako autoetan, bueno, minutu gutxiren buruan egin behar izaten da mantenimendu hori, ez da, ikusteko akatzen bat baldin badago berehala konpontzeko, eta gero, txasisen sistema, adibidez frenoak probatzeko, bihurgunetan nola jokatzen duen ikusteko, gero direkzioa, ezekidu suspensioa, aire giroturik ez daukagu oraindik, edo oraingoz, gero motorra, transmisioa, bueno, horietako bakoitzeko, horri alde bat bete beharko dugu, ezaugarrien formulario bat edo bete beharko dugu, eta ziurtatu beharko dugu hori guztia betetzen direla. Metrikak. Bestera batera esan daia da, baina nik berriz esango dut, neurtu diteken hori besterik ezin duzu hobetu, ezta? Nola bestela kuantifikatu zerbait ona den, txarra den, ondo dagoen, gaizki dagoen? Bueno, neurketa oso konplexu bat behar da, baina nahiko tresna ez baldin badaukazu, atzera egingo duzu fizikan eta orduan begiratuko duzu. Bueno, behar badau modu sinpleago batean begiratu daiteke, zifra horiek edo zenbaki horiek lortzeko eta alderaketa lan bat egin alizateko, zerbait aldatu denean, hobera egin duen, ala okerra egin duen. Ze norbaitek pentsa dezake, bueno, auto gaizki dago, eta besteak esango dizu, nire ustez, ondo dago. Baina jakina, gero horri zenbaki bat atxikitzen baldin badiozu, hor adierazten da argi eta garbi, ezta? Kronometro bat erabiltzen duzunean bezala, edo pixu baskula batean jartzen duzuan bezala, hor ez dago interpretazio posiblerik. Hor datuak dauzkago, zenbakiak. Jaimek aipatu du dokumentazioaren beharra. Dena jaso behar da. Sortzen dituzuen datu guztiak gorde egin behar dira. Ze urrengo taldeari, datorren hilean, datorren astean, ze behar badazuk alde egin behar duzu, beste norbaitek etorri beharko du, eta orduan, bueno, jakin beharko du zer egin, ez? Edo, bueno, akats berberak ez egitarren. Beraz, dokumentazioa gorde egin behar da, eta ordena egokian, izenak, datak, barne dinamika hori mantendu egin behar da. Ze lehen harremana da proiektu jakin horrekin, eta gauza asko eta asko gertatzen ari dira une berean, elkarri lotuak daudenak, eta dokumentatzen ez baldin badituzu, urrengo egunean, erdia ahaztuta geratuko da, baizuk egin duzuna, edo besteak egin duena ere. Física básica, ahí solo para recordar ahí los dos. Oinarrizko fisika pixka bat, ez da? Ez da oso handina ia ere, baina, bueno,
energian dago oinarrituta dena, termodinamika araua, energia ez da sortzen, transformatu eraldatu egiten da, erregaitik pasatzen da, energia motorera, edo gorputz bero batek, gorputz hotz bati pasatuko dio energia hori, eta beraz energia alde batetik bestera mugituko duzu, baina ez duzu sortuko. Autoan, energia mugitzen duzu etengabe alde batetik bestera. Trakzioaz hitz egin nahi nuke, ze azkenean pneumatikoak emango dizun hori da errepideari lotuko zaituena, inertziak aipatu beharko dira, indar zentrifugoari buruz ere hitz egin beharko da, aurre ikusi ahal izateko alboko indarrari dagokionez ibilgailuak zer emango dizun. Jakin nahi duzu bihurgune batean ze nolako abiadura maksimo egin dezakezun, eta horrela pilotori esango diozu. Bihurgune horretan, orduko 25 abiadura egin beharko duzu. Eta horrek horrela izan beharko du. Alegia, ez baldimada hori betetzen, pilotuak auto hartzen duenean, izango da ez duzula behar bezala egin. 20 izan beharrean, 18 izan beharko luke. Display hori behar bada, gaizki kalibratuta dago, edo behar bada urrengo ibilgailurako zerbait erantzi beharko dut, horrelako azterlanak egin beharko ditugu. Vibrazio mekanikoei buruzko zertxo bait, eta oinarrizko formula batzuk ere bai. Referentzi moduan utzi nahi dizuet. Nahi dizkitzuete formula horiek. Ez dut guztia irakurriko, txapa bat baita, baina adibide oso simple bat da, eguzki ibilgailu bat da hau, konbustio motor bat, bateria bat, edo bizikleta bat mugitzeko behar den energia, horretaz ari gara. Nola ebaluatzen duzu energia, zerotik 108ra iristeko zenbat energia behar duzu julioetan, hortxe daukazue formulo. Nik newton metro segundo daukat hor, orduan jakingo du zenbat denboran beharko dudan abiadura horretara iristeko, panelak potentzia hori ematen dit, efizientzia edo rendimentua ere adieraziko dit sistemak, eta behar duzun energiaren estimazio bat egin beharko duzu, horrekin denbora bat aterako da, gero autoa montatzen dezunean, azelgailua sakatuko duzu, eta orduan kontuatuko zera, 34 segundo, zorioneko nago, ikusiko dugu nun dagoen aldea ez da, horre formula horretako punturen batean, zerbait egongo da, aurre ikusi duzun zenbaki hori ez emateko. Trakzio eta frikzioa. Pneumatikoak lotzen du ibilgailua lurrera. Hori da, heltzen diona, iragazten duena, errepideko akatzei aurre egiten diena, hori itxasizari transmatzen diona, eta horrazten da dena, horrela lortzen dugu pilotuak ez sufritzea, ez? Hortik sartuko da guztia. Frikzio koefiziente batzuk ekarri ditut edo adierazten ditut hemen hasierako kalkuluetan hartzen direnak. Hasieran, auto bat egiteko esango dizute, ze pneumatiko beharko duzu, estimazio bat egingo dut, 0,8koa, Googleetik aterata edo, puntatu hori, ze datorren urtean,
jakin beharko duzu zenbaki horretatik bera kokatu beharko duzula. Gero, motor elektrikoaren errendimentua. Bibliografiak hau ematen digu. Errealitatean askoz dezente berago dago entxufea, kargagailua, kablea, bateriaren galera, bateriatik kontrolagailura, bueno, bideo horietan guztietan galdu egiten du. Makina bera ona da, baina gero katea askoz, bueno, desente bajoagoak dira. Entxufe batean, adibidez, neurtu beharko litzateke hor pasatzen den korrontea. 5 kilovatio, saretik ekarri dituen horretan 4 puntu zerbait eman dit, beraz hor galera bat egonda. Zergatik, bueno, beroagatik, frikzioagatik, edo marraskudaragatik, eta bar. Azken batean, neurketak egitea da, etengabe neurtu behar duzu. Ez dakizunean, zerbait ez dakizunean, neurtu, eta gorde zenbaki hori. Hemen formula bat daukazue. Indarra beti Newtonetan adieraziko da nazioarteko sisteman, eta hori lotuta dago pneumatikoek autoa mugitzeko moduarekin. Transmisio harreman batzuk egongo dira hor, hemen 2 dauzkagu, 5-8, 2-8, inoiz zuzenean erruedara, gurpilera, gero errendimentua eta pneumatikoaren erradioa. Hor kontuz, puntu horretan, ze pixua jartzen duzunean gainean, pneumatikoa deformatu egingo da. 400 milimetro bai, mai gainean, baina lurrean jartzen duzu momentuan gidaria barruan dela eta dana montatuta dagoela, 5-8 milimetro gutxiago izango dira, presioaren arabera. Behar bada diametro gehiago izango duzu, aire gehiago baldin badago, pneumatiko horretan. Bueno, hor badaude aldagai ezberdinak, joku ezberdinak. Trakzio indarra pneumatikotik lurrera. Eman dezaken gehiena. Horrere beste formula bat daukagu. Adibide simple bat, bioiena, izango litzateke, hor ikusten dituzue zenbakiak, motorrak eman dezaken gehiena 8 Newton hoiekin, daukan efizientzia eta transmisio harremanarekin eta pneumatikoaren erradioarekin, ardatzean eman diezadake 480 Newton norabide batean. Gero, pneumatikoaren egiten duzu, frikzio koefiziente hartzen duzu, eta ardatzaren indarra. Hemen 1 kilo dibidez. 1000 Newton, eta emango dizu 700 Newton. Zer esan nahi du horrek? Motorrak dana ematen duenean, pneumatikoak dana ematen duela lurrera baita ere. Eta orduan, bueno, hori interesgarria da, ondo funtzionatzen ari da. Motorra daukan guztiera biltzen ari zara aurrera egiteko. Baina hori aldatzen baldima da, zer gertatuko da, dana emango duzu, baina pixka batean biratzen arituko da, inertzia hartu arte, eta orduan hasiko da mugitzen. Eta hor, gehienez, pneumatikoak emango dizu muga bateraino, naiz eta motorrak gehiago eman. Eta horrela mugituko da kotxea, autoa. Inertzia zari nintzen, hori lotuta dago pixuaren banaketarekin ibilgailuan. Ez dakit, bentatxora iristen zatenean, hori ikusten duzu, birgune bat hartzen duzunean, autobus handietan, altuetan, zer gertatzen da? Zure ibilgailuak erantzun bat emango duela, eta erantzun hori izango da azkarragoa edo mantsoagoa. Inputaren arabera. Alegia,
errepidean gertatzen den horren arabera, edota gidariaren arabera. Masa haundie baldin badukazu aurreko ardatzean, gehiago kostako zaizu mugitzea. Atzean masa asko baldin badukazu, behar bada hor biratzen saiatuko zara, baina aurrera jarraituko du. Bai, behar bada, hasiko da, biratzen, baina denbora gehiago beharko du. Beraz, beti kontuz ibili beharko dugu, oreka bat lortzeko, Euskal Federazioan baskulak pisuak saltzen dituzte, baina, oso garestiak dira, edo Amazonen ere erositzak ezue, pixkate komunean erabiltzen ditugun horiek bezala xe, horietako bi lortu, ardatz bat jarri, zenbakiak apuntatu, ardatz batean eta bestean. Hor ikusiko dut ondo nagoen, gaizki nagoen. Asko daukadalako aurrean edo atzean eta zain beste aldean. Orduan, esan bezala, oreka bilatu behar da, pixua banatzerakoan. Une polarra da beste kontu bat. Hor ez da kontuan hartzen inertzia bakarrik, baita distantzia ere gravitate zentroari edo gunari dagokionez. Beraz, masa zentroaren inguruan jarri beharko dira, masa handiko gauzak, motorra, bateria, horiek guztiak gertu jarri behar dira puntu horretatik. Zergatik, ibilgailu hori arinago, edo gailu horrek erantzun arinago bate emango dio lurrean edo bidean gertatzen diren horien aurrean. Masaren zentro horretan, gune nagusi horretan gertatzen da dena. Ohiko izen batzuk ere bai, automozio industria hasi zen hegazkinei erreparatzen, eta hor gorputzen mugimendua aztertu zuen zertarako, autoak ere hobeto marrazteko, 60ko hamarkadaz ari naiz hemen. Indar zentrifugua, horri esker bihurgune bat ardezakegu. Hemen daukazue formula bat, masa, abiadura eta bihurgunearen erradioa, hartu nahi duzuen bihurgune horren erradioa. Nik Excel bat egitea aholkatzen dizuegu, horre aldagai asko sartuta, 500 metroko erradio batera iritsita, 500-600 errepide batean, edo errotonda batean, 30-40 metro, hori errotonda hundietan jakina txikiagoa direnak, beste neurri bat. Beraz, sortu Excel bat, Excel dokumentu bat, eta joan ikusten zenbat indar behar duzun bihurgune horietan sartzeko. Orain arte, ez duzu ezer sortu behar izan edo fabrikatu behar izan. Hemen, adibide betxo bat daukazue, 2 ibilgailu, masa bera daukate, abiadura bera, baina beko aldean, kozientean, eukiko duzu, erradio handiago bat, eta orduan eta alboko indar gutxiago beharko duzu bihurgune hori hartzeko. Uler dezazuen, abiadura igoko dut eta bestea mantenduko dut horrela, noraino joan ninteke beste aldagai hau aldatu gabe. Zenbaki horiekin jokatu beharko nuke, ibilgailua ulertzeko barruan sartu aurretik, edo muntaketa egin aurretik. Eta nola dakizue formula hau ondo dagoen ala ez? Autoa egin daukazuenean behar bada ez bere osotasunean, baina bai plataforma lau gurpilekin edo behar bada bakarrarekin. Eta masa gainean kokatzen baldin baduzu, eskuko baskula batean, eskuko pisu batean, pisua jarriko duzu eta ikusiko duzu 50 kilokin, ze markatzen dit, 100 newton adibidez. Neumatikoak 100 newton ematen baldin baditu, laukin 400 newton. 400 jarriko duzu, kotxearen masa 200, 50 mariskin bakoitzean, eta gero radio 4,5. Orduan, jakingo duzu zenbateko abiaduran joan zintezken
Bueno, hori litzateke lehen proba. Eta hori gero verifikatu egin beharko duzu, esango zu, nire autoak beste zenbaki bat eman di, zergatik, behar bada ardatza ez dagoelako justu erdian, behar bada gerigiago daukazu aurren atzean baino, eta horrek ondorio bat emango du. Hori apuntatzen duzu, eta gero doitu egiten duzu, kontu hori, ordan transferitu beharko duzu alde batetik bestera, seguru asko. Vibrazio mekanikoak, hemen kontuz ibili beharra dago, hemen ez dut sakonduko, ez du baliabiderik neurtzeko, hau. Azkenean, horretarako lanabe sofimatiko bat behar da, edo antzina egiten zen bezala, adibidez lehen hilabete behar zen, pieza bateko estresa edo vibrazioa zehazteko, izugarrizko kalkulu pila egin behar zegoen. Beraz ez dut alderdi horretan sakondu nahi, baina labur-labur aipatuko dut elementuak aukeratzerakoan gure ibilgailuetarako kontuan izan behar dugu behar bada estatikoki, hau da ibilgailua geldi dagoenean elementu estruktural horrek ongi funtzionatuko duela, hau da esaten dugu hau jarri dut kotxean eta ongi doa, geldi dago kotxea. Baina noski gero, elementu hori margotu dute beste zama profil baterako. Adibidez, bizikleta baterako elementu bat ez dago pentsatua esekidurarekin lan egiteko, hori dago pentsatua horrela indar egiteko persona bakarraren pisuarekin 80-60 kilo. Eta hori jartzen baldin baduzu kotxea gurpil bakarrean 50 kilo ditu eta izugarrizko inertzia pila ditu, horren bestez pieza batek minutu batzuk irango ditu, edo ziklo bat edo bi ziklo, baina batean hor zaude eta ona igotzen zara. Eta hemen 10.000 ziklo dira eta hemen 5-6an gelditzen zara. Beraz, elementuak aukeratzearakoan kontuz, adibidez. 250 kiloko, gehienez 250 kiloko kotxe bateaz ari baldin bagara, aukeratu behar ditugu elementu jakin batzuk, hau da, antzeko masak dituzten beste ibilgailu batzuetako gauzak. Automozioa normalean, piezak daude eginda 200.000 kilometrotarako, 250 sekiduran, edo beste kasu batzutan 100.000 kilometrotarako. Honek esan nahi du, 10 milioi ziklo baldin badaude, hemen baldin bazaude, eskolatik zoazenean, badakizu pieza hori ez dela arazo bat, badakizu funtzionatu egingo duela. Tira, hau da, konfortaren kontua, hau bideoa interesgarri bat da. 60ko hamarkadan, azken batean norbaitek jakin egin behar zuen, hor barruan gauza ditugu giltzurrunak, bihotza, urdaila, eta hemen ikusten dugu maiztasuna, erresonantzia honetan, hau da, urdaila, begiratu hau. Hau, traktore batean doa, tipo hau, eta mareatu egiten zen. Eta ikusten zuen, bazkalostean lan egiten zuenean, bota egiten zuela dena, janaria botatzen zuen. Zergatik, hau mugitu egiten da, zure janaria hementxeari da, gora eta bera, eta atera egiten da. Eta tipoark, pentsa, irradiatu egiten diote, hau X-izpi bat da, eta hortxe zegoen tipoa, beraz, garai hartan horrela egiten ziren gauzak, hori zen baliabide bakarra, modu bakarra, eta adibide asko daude horrelakoak, badaude, benetan gauzak ez direnak ez da erakusteko modukoak ere, beraz, hemen ikusten dugu gauzak zenbatuz joan dira, hemen arau bat jarri dute, eta ikusi dute korputzak horrela egiten duela, adibidez, peluzerako autobus bat baldin bada, ezin dut horrelako maiztasunik jarri, maiztasun hauek ezin ditut jarri. Hau da, hauek baino azelerazio gehiagorekin, ezin dut jarri. Segunduko metroi buruzari gara. Hona igotzen baldin bana, barruan dagoen jendea, barruan gaizki sentitzen hasten da, urdaila gehiagin mugitzen zaige, edo pankreasa, giltzurruna bera, edo bizkarrezurra bera. Eta beraz, hau norbaitek hartu du lan hau eta hau pixkanaka gorde egin du.
eta galdetzen diote, nola sentitzen zara, gaizki, bale, orduan apuntatu dute, hau ez da komeni. Adibidez, lasterketako kotxearekin zer gertatzen da. Hemen gaude, ez dago esekidudarik, ia ez dago ia kautxerik txasisaren eta esekiduraren artean, ni batzutan, lasterketa auto batzuetan ikusi izan dut 50 hertzio zutela barruan, eta hori da begiaren frekuentzia. Eta beraz, rektan, ia bakarrik ikusten nuen autoaren aurrealdea, baina bestela, errepidea beraz nuen ikusten, eta ez genuen ez da kurba ere ikusten, begia vibratu egiten du, eta ez duzu ezer ikusten. Bai, eta esaten zidaten, hone vibratu egiten du, bai, Rolls Royce bat erosi, eta ez duzu arazorik edukiko, hau lasterketa kotxe bat da, noski. Beraz, bai, hor sufritu nuen, hori egiteko. Tira, Newton, hemen dugu, hau da indarra, masa, bider, azelerazioa, eta egiten duzun guztiak dago Newtonen lehen legearen barruan, hala egon behar du. Gorputz bakoitzak egon behar du bere egoeran, jarraitu behar du, beste gorputz bat etorri arte eta egoera horretatik kentzen duen arte. Hori masarekin edo azelerazioarekin kendu daiteke. Beraz, egiten du zuen dena egon behar da formula horren barruan beti. Hau da, beste momentuaren formula, indarra distantziarekin biderkatua, eta hor saiatu baldin bazarete palanka txiki batekin tuerka bat gurpiletik askatzen, hori ezin duzu ia soltatu ere egin, eta handiago bat behar duzu, hortxe duzu, formula, hoxe da. Eta non erabiltzen duzu hau? Adibidez, besoetan, esekidurako besoetan, hor, nik adibidez nire volantea egiten dut, hor motor eta bateria alde honetan jarri dut, bale, orduan egitura hau daukat, eta zein indar jasan behar du. Gauza badira elementuak, baina zuri batxe batetik pasatzen baldin bazara, eta hor ikusten duzu zer azelerazio egon behar dan, batxe batean, Googleen sartzen duzu zein de esfortzu vertikala edukitzen duena, lasterketa errepide bateko batxe batek, hor agertzen zaizu ez. Baduzu aurkitzen, niri edo Jaimeri galdetu, idatzi e-mail bat, hau kalkulatu nahi dut, ez dut ideiarik ere zenbaki jarri hemen, saiatuko gara zuei laguntzen. Hor badaude zenbaki pila bat, eta segun eta zer ari zareten egiten, kamioia, kotxea, autobusa, hor elementu bakoitzak bere zenbaki hasierako zenbakia izaten du, gero testeatzen duzunean ikusten duzu gehiegi jarri duzun edo gutxiegi. Hau da muelearen edo malgukiaren indarrea, konstantea bider zenbat deflexionatuko den karga bakoitzeko, malguki hori neurtzeko egin dezakezu adibidez prensa bat, rodamentuak montatzeko prensa horretan manometroa dute, hor neurtu dezakezue, edo bestela 5 kiloko pieza bat jartzen duzue hor, ikus dezagun 2 mililitro, 10 kilo jarri, 4 jaitsi beharko da. Eta beraz horren arabera kalkulatu dezakezu. Eta maiztasun naturala. Norbait puntu honetaraino iristen baldin bada, seinale ona, hau da konfortaren alorra. Hau da, hori da ikusteko, zure pneumatiko gurpila, freno, sorta osoak, ikusi zer nolako harremana duen, txasisera transmitituko duen frekuentziarekin, edo maiztasunarekin, horrek jakinaraziko dizu zein amortiguatzaile jarri behar duzu, jarri nahi baldin baduzu. Batzuetan hemen, zenbaki honetara iristen zara, eta esaten duzu, horretarako ez dut amortiguadoreri jarriko, maiztasun altua da, pilotua behar bada ikusteko arazoak izango ditu, inpasetan soltatu egin beharko da dena beri berratzen hasiko da, beraz pazientzia eduki behar da. Ez duzu amortiguadoreri jartzen, eta horrela esaten diozu pilotuari kontu zibili. Eta beraz, parazetamolak hartu, edo zuk ikusi zer egin zure buruko minarekin, baina hori horrela izango da. Eta esekidura honekin, pisu honekin, joango den automobila izango dela kontuan hartuta, pilotuak bizkarreko mina eduki du, hori kontuan izan beharko du, urrengo kotxean, kalkulu horiek egiteko. Beraz, masa distribuitzeko formulak hauek dira, ardatz bakoitzerako, horrekin orekatu izango dugu. Hemen, ikusi zenbat letra eder, ze politak, zatiki pila bat. Hau egiten baduzu, masa banaketa, eta ez duzu
ezer erosi berri izan. Hori jakinda, pisua eta jakinda nahikoa, bateriak 5 kilo, motorrak 3. Eta jartzen duzu bateriaren indarra, motorraren indarra, edo besteen indarra, hor, oreka bilatu. Hau da, zertarako, katxarro hau joan behar baldin bada, hor, hortxe jarri behar da. Longitudinalean. Eta ardatz lateralerako eta ardatz vertikalerako ostera hor arazoak egon daitezke, besteak beste, baina baskulekin ere, horrek esango dizu zein den distantzia. Azkenean da, aurreko masa eta atzeko masaren artean dagoen erlazio totala, ez? Altura. Hor plataforma bat jartzen duzu eta kotxea inklinatzen duzu, muturra gorantz, eta azkenean oreka bilatzen baldin baduzu, neurtzen duzu ardatz horren distantzia lurreraino, eta hori da zure altura. Hori da puntua, geldi egoteko puntu hori. Mugimenduaren ekuazioak eta posizio ekuazioak. Hemen mugimendua eta posizioa. Hemen jakinei baldin baduzu zenba denbora daraman leku bat puntu batetik bestera abiadura honekin, hemen ikusten duzu denbora, edo abiadura, orduan ikusi behar dituzu beste elementuak, orduan horrekin jolastu behar da. Eta variazioa dagoenen azelerazioagatik, hemen formula berbera duzu, beste behin ere. Bataz besteko abiaduraren ekuazioa, hau ere garrantzitsua da, norbaitek kalkulatu behar badu frenatzea, hor jarri dugu taula bat. Hainbeste abiadurarako, X metrorako. Norbaitek frenoaren kalkulua egin behar baldin badugu, hor desazelerazioa kontuan hartu behar da. Gutxienez, eskala margotu behar da. Zure zenbakia sartu behar dituzuen barruan, eta aterako zaitzu. Eta honekin, frenatze formetara zoaz, hor Googleen daude noski, eta hor kalkulatzen haste zara, zenbat frenatze indar behar duzu, ibilgailu horretan desazelerazioak ere hemen daude, hor daude desazelerazio probak, aldez aurretik kalkulatu daitezke probara joan aurretik, jakiteko zure ibilgailuan zenbat duzun, eta hauxe da gogoratzeko, baino ez badaki dago egunero erabiltzen duzuela ni bezala, eta oso erraza dela behar badazuentzat, Ni falta botatzen dudana da, hau ez erabiltzea. Gehiago. Hau, konplexuagoa izango da, eta hemen gorputz librearen diagrama dugu, hemen duzu pilotoa. Ez dakizu bere ardatzan ondagoen, txilborretik gertu egoten da, bizkarrezurretik gertu, baina txilborraren alturan. Ez dakizunean, ez duzunean pilotu ezagutzen, ezin duzunean hori neurtu, zama banatu egingo dugu. Eserlekuan, hau da, zama banatu egingo dugu, pilotuaren pisua, kasu honetan 30 kilo. Mutiko bat izan daiteke adibidez, karten kasuan eriburuzari naiz. Bien, eta gero hortxe jartzen duzu. Gero kalkulatzen duzu. Eta horrela, pilotuak bere banaketa egingo du ardatz bakoitzaren gainean, eta horrek ikusiko duzu bateria horrean jarri behar dut, edo hankaren zangoaren azpian, edo motorretik urrutirago, edo gertuxiago, eta horrela zure elementu mekaniko guztiak kokatuko dituzu, zuri gauzak errestuko dizkizun modu jakin batean, ez? Indarren datuak kontuan hartuz. Bideo batzuk hemen, ikusteko baino ez, eskuinean ikusten dugu saiakuntza bat, ikusteko zenbat deformatzen den pneumatikoa, bigarren urratsa, baskulako bigarren pausua eskuarekin egiten da, bigarren pausua hau da. Eta hemen ikusten da esekidura oso bat, funtzionatzen hau da BMW 5 baten elementu guztiak batera, eta hau ikusten duzu horrelako leku batean jartzen duzu zure ibilgailua eta ikusten zoaz zer gertatzen den. Todo como se deforma, aquí hay bushings, mira todo delgadito ahí, alguien ha metido. Hemen badirudi norbaitek ordu asko eman dituela, Garbi dago. Tira,
esekidura sistemak, bat zurruna eta independientea, bai, segun eta zer behar dugun, ikusten dugu abiadura bajua baldin badugu, ez da beharrezkoa sistema konpleju batekin, behar bada honekin nahikoa dugu. Azken batean esekudurak bermatzen du pneumatikoak zapaltze on bat edukitzea. Pneumatikoa deformatzen da karga asko eta gainera abiadura asko handia baldin badu bere gainean. Beraz, pentsatu behar dugu horren oreka non egon daiteke. Asko behar dut, gutxi irekin nahikoa dut, hau da McPherson, beso bikoitzekoa eta multinitxerako beste esekudura bat adibidez. Tira. Hemen txasisak ikusten ditugu, funtzio printzipala da ibilgailuaren pisua eustea, esfortzuei eustea, eta lurretik datorren indarra ere eustea, adibidez, akaberak, kalitatea, simetriak, dena ongi elkartuta dagoen bermatzea, hau da, kalitate pertsibitua, eta azkenik, segurtasuna ere eskaini behar du, transmititu behar du, segurtasuna, eta txasisak horrelako kanpoko elementuei aurre egiteko gai izan behar du. Direkzio sistema. Hau da, zer mota desberdin dauden, Ackermann, paraleloa, eta hori bez, reverse, hau da formula batean erabiltzen dena, beste biak dira ostera ohikoenak. Hemendik hasi zaitezke, behar bada errazena da, eta pixkanaka onantz mugitzen zara, eta trigonometria erabiltzen baldin baduzue, ikusiko duzue, kalkula dezakezuela zein angelu izan behar duen, eta R honek adibidez kurbaren radioak 3,5 metro jarri dugu. Ez dugu ahaztu behar, hemen erdia jarri behar dugula, hau da, kotxearen, bidearen erdia jarri behar dugula, bai? Eta hemen definituko dituzue gutxieneko angeluak, suspensio horrek izan beharko dituenak. Direkzioak izan beharko dituenak, barkatu. Hemen ikusten dugu kanpokoa askoz ere gehiago biratzen dela, indar transferentzia handia dagoen kasu hauetan, zuren kotxea horrela baldin badago, gelditu, atzera bihali, eta hori berriz ondo jarri behar duzue, ez baita hori beharrezkoa. De frenos, importante. Frenoak, garrantzitsua dira, Zuk zerbait ikusten duzunetik hasita frenatzen hasten zarenera, hau da, perzibitzen duzunetik, zerbait egiten duzun arte, eta horre funtzionatzen duen arte, 50 metro inguru pasatzen dira, edo aurreratzen dituzu, 1,5 da, beraz gizakiaren estandarra. Formula baten estandarra 0,12 ingurukoa da, eta formula bateko kotxeak 0,15 du makinak berak. Formula bateko pilotuek baldintza hauetan 10 metro rekorrituko ditu gurpilak benetan frenatzen hasi arte. Gidari normal batek 30 metro beharko ditu, adibidez, 20 metrotara baldin badaude, frenatzen hasten zara, eta hortik 10 metrotara hasiko zara frenatzen, hau da, 10 metro berandu egin, nolabait esatearren. Eta beraz, hau, taula hau jarri dizuet, ikuste zazuen referentzia bezala, zenbaki hau izan daiteke, eta kalkulatu dezakezue frenatzeko behar den espazio teorikoa. Gero proba egiten duzu, eta zenbaki berria jartzen duzu hor. Eta hemen seguru asko hau ez aldatuko, baina hau bai, hau asko aldatuko da. Pilotu honek erreakzio ona du edo makina honek ongi reakzionatzen du. Bestalde, propulsioa. Paren diagramarekin eta motorraren potentziarekin estimatu ditzakezue azelerazio tasak edo gaitasunak. Ez dakit hau dokumentazioan agertzen den, baina ez baldin badago emango dizuegu. Hemen ikusten dugu kurba hau, bateria aurreratu behar baduzu, hemen egon behar duzu 89, 87, ehuneko 87 inguru. Bai, gutxio gelditzen zaigu aerodinamika. Hemen ikusten dugu arrastrea bera,
hemen nola estimatu zenbat ari zaren ordaintzen bateriaren aldetik ibilgailua mugitzeko. Hemen ikuste dut karrozeria baten area, proiekzio frontal batekin gidariaren ikuspegitik. Area hau jartzen baldin bazu, airearen dentsitatea honekin, aukeratzen duzu zer datorkizun ongi, hemen adibidez, hemen euskalekena hau da. Orduan, hor jakingo duzu zein indar izango duen aurka. Hau da, kotxeak eramaten duen abiaduraren arabera. Eta taula bat egin dezakezu. Hau potentzia bihurtzen duzu, hor ikusten duzu potentzia, biderkatzen duzu abiadurarekin eta batioak ateratzen zaizkiozu. Segunduko newtonak. Eta hor taula bat ateratzen duzu, hementxe jartzen dituzu datuak, eta badakizu abiadura bakoitzeko zenbat jaten dizun bateriatik bakarrik arrastre aerodinamiko horrengatik. Eta kitxo, horixe baino ez. Zalantzarik baduzue, dozein konsulta, gaizkarek esan dizuen bezala, team leaderrekin, tutorearekin gurekin harremanetan jarri, galdetu zalantzak, bidali argazkiak, zuen paperenak edo zuen zalantzenak, eta saiatuko gara ahalik eta hauekien erantzuten zuek informazio hori erabili ahal izan dezazuen zuen ibilgailua egiteko, eskerrik asko, eta sorte hon. Oso ondo, Samuel, eskerrik asko. Bueno, ikusi duzue, abisatu dizuet, edukia neurri batean pixkat sakonagoak, kasu honetan, beste mota. Baina, nik uste, azaldu dituen gauza asko oso baliagarriera hasiera batean, gauza presak egin baino lehen, ariketa batzuk egin, pixka pentsatu, eta gauza ondo planteatu ahal izateko. Azkenean, hau da pixka bat, oinarria, eraikuntza baten zimentoa bezala, eta oinarriak faiatzen badu, gero ez dago modurik hori, behin egin eta gero konpontzeko, ez? Orduan, bueno, jakin, bintzat, antolakuntzatik ere, bai Samuelen bitartez, gai hauetan ere, zalantza baituzue, laguntzeko prest gaudela, bai parte elektrikan, bai parte dinamikan, karrozerian, aldugun neurrian, hori da bintzat gure asmoa. Bai, bueno, prest dago, horrengo izlaria, Javier? Bai, bueno, hitzen emango dut orain Javi Peña, Alterity enpresati dator, bera parte elektrikan arduraduna da, Alteritin, eta, bueno, emango dizkigun azalpena, bueno, baita berrikuntzan, innovazioko arduraduna da, eta urtero bezala, powertrain parte elektrikana, bateria, kontroladora, motora elektrika, bueno, teoria hori pixka bat azalduko dugu, eta bukaera, batez ere, aurten hausnarketa bat egin dugu, hainbat edizio daramagu, eta beti daukagu, arazo puntu bat, fona bat edo komponente bat. Komponente hori arazoa dituguna da kontroladora. Kontroladora apurtzen dira hainbat. Bateria oso robustua da, motorra oso robustua da, kontroladora baita, edo ez, baina arazoa ez da kontroladora, arazoa da, ehuneko 90 kasuetan, manipulazio ez egokia, bai? Kortoak, kables pelados, soldadura erabiltzen dugu deskonetatuta gabe, soldatzen badugu kableak, potentziako kableak kontroladoran daude bitartean, 10-9 kontroladora ondatuko da. Orduan, gero, beti ez gabiltza, nervioso, kontroladora ez dabil, eta hau gertatzen da batez ere, azkeneko egunetan, zabiltzetela, aktibo, eta orduan txe probatzen, eta nervioak eta urduritasuna momentu horietan datoz. Orduan, bueno, hori ekiditzeko, eta bestalde, pixka bat powertraina zuek ondo ezagutzeko, Javirin pasatzen dira ditza, eta berak jarraituko du. Hori da. Bueno, como ha dicho Gaizka, mi nombre es Javier Peña, soy responsable de... Javier Peña naiz, IGG eta diseinu elektrikoko arduraduna naiz Alterity enpresan, litiozko bateriak diseinatzen ditugu, eta potentzia tren honen diseinuan parte hartu dut, eta hainbat urtetako esperientzia dut Euskaleken, batzuk ezagutzen hauzue. Tira, nik aurkeztu nahi dizuet potentzia tren
bat, guk lehiaketa honi eskaintzen dioguna. Hitz egingo dugu potentzia trenari buruz, bateriari, motorearen kontroladorari buruz, motor elektrikoari buruz, eta zer nolako sensoreak erabiltzen dituen, protekzioak edo babesak, nolakoak dituen, aipatuko dugu display adierazlea edo indikadorea nola funtzionatzen duen, eta bestalde zer nolako gauzak kontuan hartu behar ditugun instalazioarekin lotuta. Dira, helburuak. Bete nahi ditugun helburuak dira. Hasteko elementu hauek ongi ezagutzea, jakitean nola funtzionatzen duen bakoitzak, eta, bestalde, kontuan izan behar dugu, zer nolako gauzak kontuan hartu behar ditugun kita instalatzerakoan, eta behar bada zailena den parte hori garatzerakoan, hau da, elementu guztien arteko konexio sareak ezartzerakoan. Hau, irudi bat honetan ikusten dugu nola geldituko litzatekeen amaitutako kit bat, hemen ikusten ditugu larrialdiko pulsagailuak, kontroladora, antipal, bateria, hemen ikusten dugu displayaren sensorea, eta hemen frenoa ikusten dugu, hau konektatu behar dugu kontroladorearekin jakitzeko noiz dagoen akzionatuta, eta azeleragailuaren pedala ere hor dugu. Hau da, diagrama bat hemen ikusten ditugu zer nolako piezak osatzen duten sistema hau. Eta ikusten duzu hemen nola dauden konektatuta edo nola egon beharko lirateken konektatuta hau zuzen egiteko. Blokeen diagrama bat dugu. Hemen ikusten ditugu 3 larrialdietako pulsagailu. Hemen hauek eragotziko dute kontaktorea ixtea, kontaktoreak lotzen du edo konektatzen du bateria kontroladorearekin, hau da, kontroladoreak ez badu energiarik motorra ez da mugitzen, eta hori kontaktor honen bitartez jakingo dugu, kontroladorak berak aktibatu edo desaktibatzen du kontaktora, ez baldin baduguk larrialdi pulsagailu bat sakatzen noski. Gero, badugu zerbitzu deskonektatzaile bat, eta hori erabiltzen dugu edozein arazo istripu gertatzen baldin bada, beti aukera edukitzeko sistema gelditu dadin. Modu seguru batean ez dadin egon inolako tensiorik, inolako elementutan, osagaitan, eta horren bestez alderdi positibo hori ez dezagun desegin. Gero, shunt dugu hemen, hau da, resistentzia kalibratu bat, zertarako balio digu korrontea neurtzeko, hau da, jakiteko, bateriaren eta motorraren artean zer nola korrontea dagoen, eta displayak egiten duguna da, informazio horri erakusten digu, eta esaten digu zema bateria geratzen zaigun, beti ere informazio zuzena sartu baldin badiogu, noski, kalkulo hori egin dezan. Gero, frenatze sensoreak ditugu, frenoan daude, eta modu jakin baten jarri behar dira, eta azeleragailuaren sentsorea momentuz pedalean dago, hau da, pedalaren parte da, eta ongi funtzionatu behar du ondo konektatu baldin badago, eta gero motorra badaude posizio sensoreak, kontroladorak hori behar du jakiteko, nola egin behar duen lan motorraren gainean, eta zer nolako temperatura duen. Hau da, temperatura gehiagizko baldin badu, horrela gelditu ahal izango da, eta ez da hautsiko motorra eta personak, ibilgailuan dauden personak ez dira arriskuan jarriko inongo momentutan. Hau izango litzateke potentzia trena bere eskema elektrikoarekin batera. Hemen baduzu denbora hau ikusteko, eskema honetan gauzari garrantzitsuena da, ulertzea nola dagoen dena konektatua, eta ulertzea sistema horrek nola funtzionatzen duen oinarrian. Azken batean, hau dena dago referentziatua, konektoreak daude, ona referentziatuak daude, eta gehienetan suministratzen dena da, hau, zuek kompletatu dezazuen eta izan ditzazuen behar dituzuen elementu guztiak arnes hau egiteko. Arnes honi buruz hitz egingo dut aurrerago. Tira, nik aholkatzen dizuet hau ondo ulertzea, pentsatzea ongi eskema honetan, aztertzea eta hor txertatzea zuk egiten duzuen ibilgailu horretan. Argien instalazioa, klaksona, eta edozein elementu sartzen baldin baduzu ibilgailuan, eta kableatua edo konexio elektrikoa baldin badu, eta honek lotura baldin badu bateria batekin, eskema elektrikoan sartuta egon behar du. Eta zeuen ganatu egin behar duzuen, nolabait esateko. Potentzia trena. Normalean, tensio nominala izaten da 48 voltio, zerbait gutxiago izan daiteke, baina potentzia reala sistema honena izaten da 1,6
kilobatio. Eta ion litioko bateria bat erabiltzen dugu, 24,5 amperio nominalekoa. Zer esan nahi du nominala izateak? Hau da, ikusten dugu zein puntutan ari den lanean motorra, hau da, azken batean ibilgailua ez da modu konstante batean ibiltzen, segun eta zenbat frenatzen edo azeleratzen dugun, gehiago edo gutxiago eskatzen diogu, bateriari eta berez guk kontroladorari eskatzen diogu, baina ark azkenean bateriari eta gero motorrari ematen dio. Tren de potencia también. Potentzia trenean ere, daukago zera gailua, motor sinkronoak fluxu axiala du eta iman permanenteak, aurrera esago ikusiko dugu zer esan nahi duen horrek, eta nola dagoen eginda, fizikoki, zer dagoen barruan, motor horren barruan. Eta beti dira ingeleseko siglak edo akronimoak, hau erraz aurkituko duzue, Axial Flux Permanent Machine Motor. Bueno, motor deitzen zaio, baina machine da berez. Eta zer esan nahi du makina izatea, bueno, zenbaitetan motor moduan funtzionatzea garriko du horrek, baina bastatutan ez, energia hartuko du kontrolgailuari bueltatzeko horregatikan makina elektrikoak deritzen zaie. Gero, display indikadorea ikusteko zema bateria geratzen zaigun, eta SOC hori, baita ere beste akronimo bat, baterietan erabiltzen direnak. Telefono mugikorrean bezala ez, zenbat bateria geratzen zaigun relatiboa da, ez dauka sistemaren gaitasunekin zer ikusia. 0-tik 100 ikusten dugu zenbat bateria geratzen zaigun, eta gero fabrikazio kita arnesarentzat, segurtasun arnesarentzat, eta hor, kable batzuk egongo dira, komponenteak, terminalak, eta bar, eta hoiekin sortu beharko dugu geure kableatu propioa. Bateria. Osagai hau garrantzitsua da, kontuz ibili barrekoa da, pixu bat dauka, masa bat, eta konbustio auto baten aldean, elektrikoan, garrantzitsuagoa da, bateriak gai izan behar du, tentsio eta korronte zifrak emateko, kontrolagailuak beharko duena, eta nahiko eroso egitea hori, baino segurtasun baldintza batzuekin. Babes batzuk baditu sistemak modu seguruan funtziona dezan. Azken batean gelaxka batzuk dira, 60 amperio arte babestuta daudetenak, arazorik gabe, 3,2 kilobatio, gu 1,6rekin ari gara lanean, beraz maila altuan ari gara lanean, gure bateriarenaren gainetik gelaxkak seriean lotuta daude, baina inoiz ezin dira izan 4,25 voltiotik gorakoak. Horrek guztira 55 voltio emango dituzke. Gutxienekoa 3 voltiokoa izango litzateke gelaxkako, eta orduan bateria deskargatzeari utziko lioke eta berriro kargatu beharko genuke. 39 voltio guztira. Eta 65 gradutik gorako temperaturan ere, hor arazo sortuko dira. Balantzea edo 150 kokatzen da, eta zer dago kutxorren barruan, ez? Hor magia egiten da, ez? Kargatzen da, deskargatzen da. Beste baterietan bezala, BMS bate daude, Battery Management System kasu honetan, bateria kudeatzeko eta besteko sistema da, eta gelaxka daude barruan zenbat. Kopuru ezberdinak egongo dira, eta tamaina ezberdinetakoak izango dira gainera, gelaxka horiek, gure kasuan, 3,5 amperio ordukoa da, konfigurazio bat daukagu, alegia nola dauden gelaxka horiek kokatuta. 13 paketotxo dauzkagu, 7 gelaxkakoak, eta paraleloan jartzen dira. 13S 7P. Jakin da ze gelaxka daukagun, jakin dezakegu baita ere, barruan zer dagoen. Amairu seriean, hartzen baldin baditugu, biderketa simple bat da, ez da, tensio nominala etzen 48koa, 46,8 voltiokoa, hori da errealitatea. Hori izango da bataz besteko gure sisteman izango duena. Voltaje maksimoa
hau izango da, 4,2 puntutik gora esango luke ez pasatu mendik, eta gutxienekoa hemen daukagu kokatuta intentsitate maksimoa deskargari dagokionez 10 amperio gelaskako, eta kasu honetan, Samsungena den honetan, esaten dizu 10 amperiora iritsi daitekela, eta 7 dauzkagu paraleloan, bai 7 dira, beraz, 70 iriz gaitezke, baina ez gertatzen gure elektronikak gehienez baimendu egiten digute, beraz, lehenago moztuko dugu, eta horrek esan nahi du, gure gelaskak nahiko eroso jarrita daudela. Gero 3,5 amperio orduko baldin badaukagu gelaska bakoitzean, eta 7 baldin badaukagu paraleloan, gure gaitasun nominala izango da 24,5 amperio ordukoa. Eta zer esan nahi du horrek? Tentsio jakin batean, barkatu gaizki eginda dago, 1156 batio orduko lortuko genituzke, eta hor ez dagoen gainurik. Ze gaitasuna relatiboa da, ze tentsio ez da beti berbera, baina energia neurketa zehatz bat da, ez? Energia hori erabili dezakegu. Eta bateriaren muga horietakoren bat gainditzen baldin bada, elektronika honek mikrokontrola gailuak dauzka, beste osagai batzuk ere bai, eta orduan konturatzen da hori gertatu dela, muga gainditu direla, eta orduan bateriaren alde negatiboa irekiko luke. Zer esan nahi du horrek? Bateria mekanikoki ondo baldin badago, karkasa barruan, mendik ateratzen den guztia segurua dela. Eta zer esan nahi dut horrekin? Inoiz ere ez dela igo behar osagai bakar bat ere, baino batez ere baterien kasuan zorrek eragina izan dezake, ez bakarrik bateriaren zat, baita pertsonentzat ere. Alegia, zati honetan sartu zaitezke, ez dago elementu honen aldetik babestuta, eta hor zirkuito laburra sortu diteke, kalteak, kalte mekanikoak, eta hor, zirkuito laburra sortu daiteke, eta esango duzu, galeska bakarra da. Bai, baina embalamiento tekniko deritzon beste zerbait ere gertatzen da. Erreakzio jakin bat, beraz, elektrokimika bat daukate geleska horiek, orduan erreakzio exotermiko bat sortzen da hor, beroa ematen du, baina oso modu azkarrean. Eta geleskaren temperatura igotzen denean, erreingo da, bai, baina gero ondokoa, gero horren ondokoa, eta bar, eta azkenean bateria osoa erreko da. Hala, ez da bateriaren barruko parte honetan sartu behar, ez horregatik dauka karkasa bat, horregatik dago babestua, ez? Hori da mezua. Une jakinen batean konturatzen baldin bazarete, berotzen ari dela bateria hori, gehiegi berotzen ari dela, zerbait ateratzen dela bateria horretatik, edo egoera txarrean dagoela uste baduzue, ni konbentatuko nizueke, ibilgailutik ateratzea, eta aparte geratzea, eta inori ez ustea horra hurbiltzen. Ondoren, larrialdi zerbitzuei abisatu beharko dizue, uste baldin baduzue horrelako zerbait gertatzen ari dela. Baina, kalte edo akats mekanikoren batez bada gertatzen edo barrura sartzen ez bazea, ez da horrelako hori gertatuko. Eta hori, gauzarik edo alderdik garrantzitsuena da. Bateria batek fabrikazio prozesu bat izaten du. Ez da oso konplexua, baina, pauso batzuk eskatzen ditu. Azteko, geleskak elkarri lotu behar zaizkio. Paketetxoak dira, 7 serie paraleloan eta bar, eta, soldatze bat egin beharko da, soldatze resistiboa, modu erdi automatikoan. Zergatik, lortu nahi dugulako geleska guztien soldadurak edo soldatzeak erresistentzi bera izatea. Azkenean, korronteak bide bat hartuko du, bateria horretan barrena, eta nahi duguna da, geleska guztiak erresistentzi bera ematea. Eta ez korronte pixka bat gehiago pasatzea batetik bestetik baino. Eta hori nola egiten da? Puntu horiek guztiak
soldadura berarekin egitea, resistentzia berarekin eta presio berarekin. Gero, konexioa eta konfigurazioa BMS-ari dagokionez. Behin konektatuta eta konfiguratuta paketatu egiten dugu horrela ezetasunen aurreko babes bat izango du. Kanpo geratuko litzateke ezetasun guztia. Gero konektoreak instalatu egingo dira. Hemen oso ondo egiten baldin badugu puntu honetan, baina gero bestean ez, bazkenean emaitza izango da pakete osoarena. Eta gero hori karkasara eramango dugu, ensamblatu egingo dugu. Babes bat da eta barruan dagoen hori babestuko du politagoa edo itxusiago izan. Eta gero azkenean balioztatzea. Jakitea zer gertatzen den baterian. Hemen benetako test bat daukazue, zuek dauzkatzuen baterietako baten antzekoa, euskaleken erabiltzen dituzuen egitakoa, tentsioa pasatzen da balio bat izatetik, beste bat izatera bateriaren deskargan. 20 amperio aplikatzen ari gara, korronte altu bat da, ezin duzu mantendu erritmo hori etengabe euskalekeko lasterketa batean, azeleratu ingo duzu, frenatu ingo duzu, kurbak hartuko dituzu, eta bar. Eta hemen korronte ikusten duzue, 20 bider 50 2000. Beraz, ez dauzkatzu beti 46 voltioko tensio bat, ez, aldatzen dijoa, balioak aldatzen dijoaz. Eta une honetan, 39 voltio ikusten dituzu hemen, hor gelditu egingo da. Hori izango izateke nola deskargatzen den bateria bat. Nola kargatzen da? Gure kargagailuarekin. Euskalekeko kargagailuarekin. Zer gertatzen da geleskien barruan? Begira, hauxe gertatzen da. Antza handia dauka. Deskargaren aldean. Gure geleskatako karga kurba bat izango izateke hau. Zer ikusten dugu hemen? Tentsioak gora egiten du, hemen korrontea daukagu, hori da gure kargailok egiten duena, ez? Korronte bat injektatzen doa, tentsioa gorenera iristen den arte, eta orduan korrontea jaisten joango da gelditzen den arte. Hor bukatzen da karga. Tentsioak gora egiten du, balio bat hartzen du, karga tentsioa, eta lerro urdina izango litzateke bateriaren kapazitatea edukiera. Fase honetan lortzen da, korronte etengabea deritzona, eta gero bigarrenean tentsio etengabea edo konstantea. Eta hau gertatzen da bateria guztietan, onenetik hasi eta zuen telefono mugikorrera iritsi arte. Beraz, kontuan izan, hau kargan zer gertatzen dela, eta kargatzeri usten badiozu hemen naiz eta tentsiora iritsi, bateria ez dagoera erabate kargatuta 100%. Itxoin behar duzu, puntu honetara iritsi arte. Parar de cargar la bateria. Non, kargagailuak utziko dion bateriak kargatzeari. Eta nik, hori egingo nuke euskaleken bateriarekin. Zertaz konturatu gara? Azkenean gure segurtasun maila, deskargatu dugun korronte horri begira, lortu dezakegula 22,1 amperio orduka, 25etik abiatutako hartan. Eta hemen dator urrengo partea. Gero pixka bat azalduko dute honek nora egiten dion bateriari. Azkenean zein da ikasgaia? Korronte gehiago eskatzen badigu bateriari, hortik aterako dugun energia pixkat baxuagoa izango dela. Beraz, aliketa gutxien eskatu beharko diogu, aliketa energia gehien ateratzeko. Hori litzateke ikasgaia. Zer kontsumitzen du gure energia kontrolagailu honek? Gaindimentsunatua dago, 4 kilowattikoa da, 50 amperiora iriz dileke, ez gara inoiz iristen, baina euskalekeko konfigurazioan 1600 batiotan gaude, motor honekin. Azkenean, kontrol zuzena daukagu kontraktore nagusiaren gainean,
eta horrek lortzen du kontrolagailuari energia etetea. Babes ezberdina dituzte, fusible bat daukagu hemen, 25 amperiokoak, eta korriente baten gainzama bat ebitatuko du, baina, ez da erraz fundituko ere, denbora bat eutxiko dio. Kontaktorearen gaineko kontrol bat egongo da, behintzat kasu honetan. Badaukagu babes neurri bat, izan ere azaleratu eta frenatzen dugunean batera indar horrek gain edo par emango digu, azeleragailuarena baino txikiagoa izango da frenoarena. Motorraren potentziak irabazingo luke kasu guztietan. Orduan frenoan sensore bat erabiliko dugu parra 0 izan dadin edo 0-tik oso gertu. Kableatua egoki jarrita baldin badago, orduan par hori oso harina izango da. Ezingo du ibilgailua mugitu. Azeleragailua eta frenoa batera sakatzen baldin badituzu, ez da ibilgailua hilko. Motorra eta kontrolagailua bakoitza bere aldetik kontrolatuko dugu. Sentsoreak edukiko ditugu, beraz, motorran. Azeleragailua dagokion tartetik kanpo geratzen denean ere, badaukagu hor babes bat. Zergatik gertatu daiteke? Hori, azeleragailua hondatu da, edo kablea hautsi da, konexio elektrikoa, hautsi eten daiteke, eta une honetan eliguke utziko abian jartzen, ze sistema azeleratuta gera liteke, bestelako zaintasunak izan litzake, eta orduan, hori saistu egiten du, ez diguzten martxan jartzen ere, abian jartzen ere. Askotan edo batzuetan zergatietako bat hori izan daiteke, azeleragailua ez dago konektatuta, zergatik ikusten duelako tartea ez da dagokiona, ez dizuten abiatzen. Gero tensio desegokia ere gerta daiteke, izan dezakegu, kontrolagailuak ulertu behar du, ematen ari zaren tensio hori ez dagoela tensio honen azpitik, ez da honen gainetik ere, eta kasu horretan babestu ingo luke, eta sistemari helioke utziko funtzionatzen. Kontrolagailu guztiak testeatuta daude, eta ekipo komertzial batetik dator, motor komertzial batetik dator, ikusten duzue. Baina zer egiten du benetan kontrolagailu edo kontroladora horrek, ez? Kutxa beltz horrek torloju batzu bat ditu, eta gerra handia ematen ditu, eta kable asko ditu, lan izugarri ematen digu. Zer dauka sarrera bat dauka. Hemendik hasiko gara, baina beste leku batean bukatuko dugu, baina zuzeneko korrontea deitzen zaio, DC, 48 voltio izango ditugu gutxi gora bera. Zer nahi du gure motorra, honen antzekoa den seinale bat, sinusoi dala. Hiru dira, berez, horregatik ditugu 3 kable. Bat, fase horietako bakoitzarentzat. Fase horiek dekalatuta egoten dira, 120 gradu. Azkenean, kontrolagailuak egiten duena da, seinale hori hartu, tentsio hori hartu, DC tentsio hori hartu, transistore horien bitartez, teknologia ezberdin aplikatu dezakete, eta 3 fasetan egiten dute hori. Lerro horietan eramango dute edo ez dute eramango, eta horrela sortuko da seinale bat. 3 fase horietako bakoitzean. Frekuentziaren arabera, seinale horren frekuentzia eta zabaleraren arabera, emaitza izango da bata ala bestea. Kontuan izan beharko da, zenbateraino sakatu dugun azeleragailua eta motorraren rotorra ze posiziotan dagoen. Hori da
kontrolagailu horrek dakiena, zenbateraino sakatu dugun azeragailua, eta nola nengoen aurreko pausoan motor gisa. Eta hori nola egiten da, ez da magia, produktu elektroniko bat da, sistema elektroniko bat dauka barruan, 3 txartel ditu, kontrol plaka bat, mikrokontrolagailu bat dauka horrek, beraz, hemen dago kontrolagailuaren garuna, nolabait esateko, eta ikusten du ze tentsio ze korronte dauden fase bakoitzeko barruan. Gero plaka tentsioa egokitzeko plaka bat dago, MOVSET kontrola, lehen ikusi dugun bezala, tentsioa egokitu egingo duna, eta azkenik beste plaka hau. Transistore bat dauka, MOSFET izenekoa, eta interruptore elektroniko bat besterik ez da. Zer gertatzen da? Nahi dugun helburu horretarako eginda behar du izan, gure tentsio eta korronteko purguetarako. Guk zirkuitu laburrak egiten baldin baditugu parte honetan, eta hori da guk ikusten duguna kanpotik, hori babestuta dago ura sartu ez dadin, eta gero, bero eman behar duen beste zati bat ere badago, eta ez da kasualitatea MOSFETako rondoan egotea, aluminiozko plaka horren ondoan, ze barruan daukaten bero horrekat kanpora atera behar du, zenbat eta bero gehiago atera, zenbat eta temperatura hobea izan, hobeto, modu eraginkorragoan lan egingo dute, funtzionatuko dute. Hori horrela da. Eta ekidin behar dira zirkuitu laburrak, kanpora transmititzen ari garen horretan guztian, eta baita zati honetan. Baina potentziaren zati hori da delikatuena. Kontuan izan behar dugu, gaizki konektatutako kable bat, gaizki kokatutako kable batek ondatu dezake, segundu batean baino gutxiagoan. Potentzien atal hau da gehien ondatzen dena, eta gero azkenik parte hau, kondensadoreak. Jende guztiak esaten du, ez da, kondensadore batzu ditu barruan zergatik? Energia behar dezulako oso modu azkarrean, interruptore hauek guztiak funtzionatzen ari direnean, eta nola lortu hori? Bateriatik azkar ateratzea, baina behar bada hori baino azkarrago ere behar duzu. Zer egiten duzu? Kondensadore hauetan biltegiratu egiten duzu, eta orduan oso azkar ateratzeko gaitasuna izango duzu. Kondensadore horietatik oso azkar aterako diren. Ez baitute modu elektrokimikoan funtzionatzen, baizik eta eremu elektriko baten moduan. Hori oso ondo egiten dute. Energia oso azkar emateko gain dira. Eta beraz, zati horrekin kontu zibili behar dugu. Kontu handiz, kargatuta jarraitzen du, naiz eta gu bateria deskonektatu. Hori da kargatuta geratzen dana. Denbora bat dauka, Googleen bilatu dezakezue, formula famatua, denbora kalkulatzeko, kondensadore baten kargatzeko denbora bat behar izaten du kargatzeko, eta hori gertatzen da, bateria konektatzen duzu, eta denbora bat beharko du operatibo egoteko. Baina denbora hori behar du baita ere deskargatzeko. Beraz, behin bateria deskonektatuta, ziurtatu behar da, ez dagoela tentsiorik kontrolagailuan. Ze horrek kargatuta jarraituko du, alde horrek, zati horrek. Zertarako balio du honek guztiak, motorra elikatzeko. Makina elektriko bat da, azken batean, eta ematen diogun energia, 3 faseetan ematen diogun energia mekaniko bihurtzen du. Eta hori nola egiten du? Rotor izeneko zatiaren bidez, ardatzari lotuta dago, barruko rotore bat da, eta etengabeko imanen motor bat da. Iman horiek modu estrategikoan kokatuta daude barruan, eta gero kanpoaldean debanatu batzuk ditu, 8 voltiokoa da, hemen datu asko dauzkatzue, eta polikiago behiratu ditzakezue. 1600 bat euskatzen ari gara, baina hori gutxi da motor honentzako. Eta ulertu behar da automotizioaren mundutik datorrela hibridaziotik, mild hybrid
motor bat da, eta, bueno, abiada batean mugitzeko gaitasun ematen die autoei, eta, bueno, oso ondo erekitakoa da. Efizientzia, eraginkortasuna. Gogoratu, erakutsi dizuedan grafika ura, ez da, efizientzia eraginkortasun hori, 80% iritsi zaitezke, bueno, rango jakin batean, tarte jakin batean. Baina, gaizki egiten baldin baduzu hori, eraginkortasuna oso baxua izan daiteke. Eta kasu horretan, energia bera erabiliko duzu, baina mugimendu bihurtu beharrean, bero bihurtuko duzu. Eta orduan, motorra berotu egingo zaizu. Beraz, kasu horretan, revoluzio tartea eta eraginkortasun tartea ez dira egokiak, ze motorrak ez dauka zertan gehiegi berotu, tarte egokian lanean ari baldin bazara. Konektore bat daukagu, hauxe, 3 fase horietaz gain, zeinetan irtera bat daukagun, tentsio bat, hemendik aterako dena, energia bat eman behar diogu motorrari, eta hall edo posizio sentsoreak 3 faseetan. Hau da motorraren barruan dagoena. Bobinatu batzuk kanpoan kokatuta daudenak. Gero elektronikaren parte hau, non ikusten dugu sensoreak, posizio sensoreak zertan diren. Bobinatuari dagokionez, nire rotorra posizio hontan edo bestean dago eta sensore horiek ere dekalatuta daude. Ulertzeko non dagoen iritsi den ala ez posizio bakoitzera. Eta horretarako korronte bat ematen zaio. Motorrak bidatzen jarrai dezagun, ez? Nolabait iman baten atzetik jotea bezala izango litzateke, ez da? Elektroiman bat sortzeko bobinatu hoiekin hauera bate montatuta izango litzateke, debanatu guztiak beko aldetik, hau behian dago, une honetan, eta gero azkeneko partea rotorra, 10 iman daude hor, potentzia deixentekoak, indar deixentekoak, ez da komeni motorra irikitzea, soreka sortu daiteke alineazioan, hauen eta honen artean, horrek potentzia galera bat ekar dezake. Kasurik onenean, kasurik txarrenean, ondo deskonektatuta baldin badago, kalte bat eraingo zenuke hemen, eta horrek zirkuito laburra ekarriko luke, gain korrontea eta bar, eta imanekin min hartu dezakezu, zen nahiko indartsua dira, nahiko potenteak, eta burdina daukaten elementu guztiak erakarriko ditu. Orduan, ez da komenirik itzea, zerbait gaizki bidagola uste baldin baduzue, euskeleki esatea komeni da. Baina, bueno, oso gogorra da, osagai hori eta oso zaila da ondatzea. Ez dago likidorik inun, dana aire bidez egiten da, eta gero, erradiala da. Gure motorra pixka bat luzanga da, ez da? Beste batzuk fluxu axiala izango dute, edo ez dute izango, beto esan da. Baina hemen, karratu eta luzanga izan beharrean, horrelako gaztatxo moduko zerbait izatera pasatuko liateke, motorraren alboetan, eta motorra biribila eta luzea izatetik, laua izatera pasatuko da, eta diametro handiagoa izango du. Azkenean, gure kontrolagailuak behar du, guk esatea, zenbat nahi dugun azeleratzea gure autoak. Eta horretarako sentsore bat erabiltzen dugu, posizio sentsorea, azeleragailuarena. Horrek esango digu zenbateraino daukagun sakatuta azeleragailua. Sentsore hori hemen kokatuta dago, sentsore horrek pedalaren desplazamentua neurtzen du, eta hori elikatu egin behar duzu, tentsio bat behar du, funtzionatu izateko, eta zuri irtera tentsio bat emateko, 0,75 voltiotik 3,7 voltiora bitartean. 0,75etik bera, baliteke 0 izatea, eta beraz, elitzateke zuzena zerbait deskonektatuta arazoren bat, tentsio erorketaren bat, eta irtera tentsioa oso goitik baldin badago balio
honetatik abiatuta, kontrolagailuak sistema babestuko luke eta eluke funtzionatuko. Beraz, tentsioa eskainiko dugu gure aztergailuaren posizioaren arabera, eta orduan esango digu, alako par bat nahi dugu, 3,7 baldin badaude, par osoa emango digu, eta bestela geldi egongo da. Y en los sensores hay que pensar un poco. Eta sensoreetan pentsatu beharra dugu, hau da, ez da, pentsatzea, bai gauza komplikatua. Buelta bat eman behar diogu sensoren kontu honi, hainbat motatakoak daude eta batez ere posizio sensorei buruzari naiz. Sensore posizio batzuk normalki itxita daude eta akzionatzen ditugunean irekitzen dira, eta badaude beste batzuk normalki irekita daudenak eta akzionatzen ditugunean itxi egiten direnak. Gure sistema, hau da, gure kontroladorak zer behar du? Frenoa pixka bat zapalduta ere, sensore hori aktibatu eta kontaktua itxi dadila. Hori da behar duguna. Gure freno zirkuituaren arabera, ikusi behar dugu zer nolako etengailua jarri. Freno hidraulikoa erabiltzen ari baldin bagara, nire aholkua da sensore hidraulikoa erabiltzea. Benetan hori da modurik errazena bermatzeko sistema benetan sendoa izango dela. Zer gertatzen da? Bi gauza gertatu daitezke gure sistemak ongi ez funtzionatzea, hau da, frenoa pixka bat sanpatu arren etengailua ez aktibatzea, eta horren bestez ez dira gertatzen gunei ditugun gauzak, eta hori arazo bat da. Eta beste zerbait txarrago ere gertatu daiteke, hau da, nik nahi gabe frenoa sakatu, eta sensore aktibatzea, eta hor arazo bat izango dut, nire kontroladorak interpretatuko du, nahi gabe frenoa sakatzerakoan ez dudala parerik euki nahi, eta horremeste zorra arazo bat izango dugu. Ni gomendatzen dizuet sensore hidraulikoa erabiltzea, freno hidraulikoa erabiltzen baldin baduzu, eta sistema mekanikoa baldin bada, izan dadila sensorearen alderdi hori sensore sendo bat, ez dadila euskorra izan, eta ez dezala lanik egin modu involuntarioan gertatu direnean, edo pilotuak nahi gabe frenoa ukitu duenean. Honek askotan huts egiten du, eta gainera lasterketaren egunean huts egiten du. Sensorea ez bada behar bezain sendoa, ez badago behar bezain ongi pentsatua, horrek huts egiten du, askotan. Azkenean, babesak kontaktore honek kudeatzen ditu. Honek badu gauza bat nahiko berezia. Normalean, rele edo kontaktore batek zer egiten du. Bobina baten bitartez, hau izango litzateke, zatitxo hau, alderdi hau. Tira, guk aktibatzen dugu 12 voltioko seinale batekin, kasu honetan, eta hor kontaktua du, kontaktu rango hau. 30 eta 87 artean hor itxi egiten da, 35 voltiorekin. Sistema bat da, normalean irekita dagoen sistema bat, aktibatzen dugunean itxi egiten da. Zati hau dauka, hemen bypass moduko bat da, hau da, saltatu egingo bagenu bezala kontaktorearen zati hau, eta honi deitzen zaio prekarga edo aurrez egineko karga. Gero, hemen ikusten dugu barruan tarjetatxo honetan resistentzia badagoela, eta hau temperaturarekiko independientea da. Horrek zer esan nahi du? Guk uzten diogu korrienteari hemendik pasatzen, zertarako? Gure kontroladorak tensioa izan dezan. Eta gu kontaktua irekitzen baldin badugu 30 eta 87 bitartean, elitzaik guke itzaliko ibilgailu osoa. Hau da, kontroladoreak egiten dituen zenbat gauzak, horretarako balio lezake, hau dibidez, lortuko dugu gure displeia piztea, besteak beste. Honek ditzen zaio prekarga, eta honek mugatu egiten du zenbat korronte pasatu daiteken 30-etik 87-ra. Hau da, kontroladoraren parte bat funtzionatzeko adina izango da korronte hori, baina ez propulsorearen botoia sakatzeko. Beraz, 85, 87 hor bitartean 12 voltio izan behar dituzu. Hemen ez badago 12 voltio, kableatuan arazo bat duzu. Edo bestela kontaktoreak erabaki du potentzia irteera hori eragoztea. Eta horrek esan nahi du zerbait gaizki dagoela, baloreetan, rangoetan, eta arazoren dagoela. Normalean, hau, omen ere, parte hartzaile askok, hau ez dute behar bezala finkatzen. Hau da, fijazioa, elementu honen finkatzea, hau askatu egiten da, eta zenbat eta gutxiago mugitu, hobeto.
karrozerian ongi finkatua egon behar du. Eta hemen bi tuberka ditugu, eta behar bezala estutu behar dira. Bietako zati bat aske baldin badago, edo kit honetan potentzia transmititzen duen aldeetako bat aske badago, orduan erresistentzia altuago bat gertatu daiteke, hau berotu egin daiteke, eta landu duzun hori guztia, transmisioa, esekidura, txasisa, izugarrizko lana egin arren, tuerka hauetako bat ongi ez estutzeagatik, hori dena galdu daiteke. Azkenean, hau, bateriak lan egingo du hau mugitzeko, hau berotzeko eta ez kotxea mugitzeko. Beraz, beste babes bat, zerbitzu deskonektatzailea. Lehen esan dugun bezala, deskonektatzaile honek eragotzi edo ebaki izan behar du alimentazio osoa ibilgailurako. Beste elementu guztiak nola dauden axola izan gabe, eta hau beti lortu behar dugu. Hau da, nik bateria aldatu behar dut, sistemaren elementu bat atera behar dut. Horretarako, hau aktibatu behar dugu beti. Kontaktua beti irekita egon behar da baterian. Hau, nahitaezkoa da. Eta praktika hon bat da gainera. Hau da, beti egiten baldin baduzu, azkenean ez duzu, bukaeran ez duzu, ez da pentsatu behar, ez? Ohituta egon behar dugu, hau etengabe egitera. Bueno, istripuren bat edo arazoren bat baldin badago ibilgailuarekin, erreza da, larrialdi pulsagailu edo sakagailu horietako bat aurkitzea, baina hau da beste modu bat sistema gelditzeko bapatean. Hemen badugu beste parte hau, eta hau da kanpoaldeko partea, kit honetan. Honek zer egiten du, korrontean neurtzen du. Hau da, zenbat korrontea ari gara ateratzen sistematik eta tensioa zein den. Korrientea eta tensioari esker jakingo dugu sistematik zein energia ateratzen dugun. Horretarako balio du honek. Hau da, honek neurtzen du. Eta horretarako zer esaten diogu kable honekin ematen diogu tensioa. Hau da, sistema aktibatua dugunean zein den tensioa esaten diogu. Hau da, ibilgailu positibo bat kontaktuko giltzarekin dagoenean, eta hau, ostera, hemen ikusten dugu etxeragoa zenean, eskolan kotxea uzten dugu, eta ikusten dugu itzali egiten dugula, eta pantaila itzalita gelditzen da. Baina, horrela ez du bateriarik konsumitzen, erabiltzen ez dugunean. Gero, hemen erresistentzia bat ikusten dugu, hau erresistentzia txiki bat da, baina kalibratua dago. Honek esan nahi du, balio esaktua dakigula, da oso zehatz esaten digu balorea. Eta maieran, tensioa mendikona pasarazten dugunean, hemen dugu resistentzia oso txiki eta kalibratu honetan, honek erakusten digu tensioa jaitsi egiten dela. Eta honela badakigu erresistentzia honetan erortzen dela tensioa. Eta horrela, badakigu zein den hemen dagoen korrontea. Hau da, benetan sistemak egiten duena da tensio erorketa puntu bi hauen artean, eta omen legearen bitartez badakigu zein den korrontea. Horrela neurtzen da zehazki korrontea. Beste metodo batzu dauden neurketarako, baina hau da zehatza eta erraza. Datu horiek pasatzen dizkio parte elektroniko honi, hemen konektatua dugu, hau, eta zein datu behar ditugu. Zein datu behar ditugu guk, zuen adierazlean sartzeko. Datu hauek eskatuko dizkigu. Ez gehiago eta ez gutxiago, gaitasuna, tensioa, tensio altuena, tensio bajuena, gure bateriarena, eta alarma. Hau guztuen arabera, baina tira, datuak, ez alarma ez, baina besteak beharrezkoak dira eta nahitaezkoak dira. Hau, datu ezaguna da, badakigu zein diren bi balio horiek, badakigu gure bateria ez dela gehiago kargatuko tensioa baino. Eta, gogoratu, lehen bateria hitz egiten genuenean esaten izuen, hau da, proba hau, Euselekeko bateria bat da bada, bi balore hauen arteko lerro bat. Gero gaitasuna. Hemen 20 amperio orduko dauzkagu, ni hasteko 22 hasiko nintzateke, 22 amperio orduko, hori da ateratzen duguna guk bateria 20 amperiotan deskargatzen dugunean. Abia puntu on bat da, horrekin hasi beharko genuke. Baina, zer da hemen garrantzitsuena? Hau ulertzea. Hau da, gaitasunak ez du funtzionatzen edozein korronterekin. Zer ari gara egiten? Ari gara korrontea ateratzen
oso modu desberdin batean. Azkenean, zirkuito bat baldin baduzu, lehen kurban atera egiten baldin bazara, azelera zanpatu, gero frenoan erabiltzen duzu, ez duzu gero pixkatean azeleratzen, gero kurba batzuk itxiak dira, beste batzuk ez horren beste. Hau, errepresentazio erreal bat da, saiakuntza erreal bat da, zuen baterian doana, ez da simulazioa eta benetakoa da. Interneten bila dezakezue aurkituko duzue. Eta hemen ere aurkitu dezakezue hau. Baina hau kontzeptuala da, hau da, zuen sistemaren arabera gelditzen dira. Zein da nire sistema osoaren eraginkortasuna? Sistemaren eraginkortasuna hasten da baterian, eta bukatzen da ni propulsatzeko gai naizen abiadura. Sartzen da txasisa, sartzen da rozadura, hau da, gurpilen egoera, alinazioa, aurrerapena, parte dinamikoa, potentzia trena, hor guztira, emaitza izango da sistema osoaren eraginkortasuna. Eta eraginkortasun horri esker, konsumo handiagoa edo gutxiagoa egingo dut bateriarena. Zer erakusten digu honek? Honek erakusten du konsumo oso baxu bat. 200 miliamperio, zelda bakoitzeko. Pentsatu behar dugu 7 ditugula gure baterian. 200 miliamperio, zelda bakoitzeko, zein kurbatan nago, hemen nago. Ikusten duzuenez, amaieran tensioa jaitsi egiten da, baina etengabe asko saltuagoa da, hau bajuagoa da, eta hemen asko saltuagoa da. Hau, gertatuko litzateke, 15 amperio zeldako aterako banitu. Hau, bider 7, desberdintasuna oso handia da, gaitasunean. Hau da, ni konsumitzen baldin badut energia oso askar, nire baterian, askoz gutxiago irango dit, hori da laburpena. Eta beraz, ikusi behar dugu zenbat iraungo digun gure sisteman. Probatu egin behar dugu, ikusi behar dugu kotxea eduki behar dugu bezala jarrita, bideragarri izan behar da, gidatzeko moduan egon behar du, lasterketa hasi baino lehen. Identifikatu behar dugu gure kotxearen eraginkortasuna alderdi errealean. Zenbat ari naizen konsumitzen nire bateriatik. Eta hau da balore erreala sartu behar dena. Nik uste dut nire abia puntua izango litzateke 22 amperiokoa. Baina zuek hemen edo egongo zareten, nolabait. Hemen, ez dakitze puntutan egongo zareten, hemen, nolabait. Kalkulatzen baldin baduzue, zenbat iraun behar dizuen, ondori honetara iritsi zaitezkete. Eta noski, hemen sartzen da estrategiaren kontua. Noski, ni polikiago joaten baldin manaiz eta gutxiago irauten badit, orduan, zein da kontua? Kontua da, alik eta azkarren joatea, alik eta gutxien konsumitu. Eta hori da espiritua, ez da? Horrela irabazten da, ez da? Nola konsumitzen da alik eta gutxien? Gauzak ongi egin da. Hau da, txasisak ez du resistentzia handiarik eman behar, alineatuta joan behar dira gurpilak, pisuak ongi jarrita egon behar dira, ez da alferrik galdu behar energia, eta errevoluzioen rangoa ongi aztertu behar da motorrarena. Hori da, hor egoten dira diferentziak, bai? Hau da, energia aprobetxatzea eta ez aprobetxatzearen artean. Loju guztiak ongi estutu behar dira, potentziaren alor guztia, noski denak du bere eragina, Pakete hau oso-osoa da. Eta ekipo hau martxan jartzeko orduan, hemen, pulsagailu horietako baten sartuta, hor barrura sartzen zarete eta baloreak modifikatzen dituzue. Bateria gutxi gelditzen zaizunean, alarma honek abisatu egiten dizu, soinu txiki batekin abisatzen dizu. Hau da, displayari buruz esateko nuena. Eta orain guazen parte interesgarri eta zail batera, hau pixkat eskertxarrekoa da, gainera egia esan, baina tira. Kableatu bat ikusten duzunean ez du esaten, hau da artelan hau, baina ez baduzu kableaturik ezin duzu ezer egin. Beraz, gauza hauek, hau adibidez, kableatuaren gauza hau ongi egiten baldin badugu behin, baina ongi egiten baldin badugu, eta gaina badiru ez duzula ezer egin, ez duzula beste munduko erronkari gainditu, baina gaizki egiten baldin baduzu ostera, errepikatu egin behar duzu, hainbat aldiz aldatu behar duzu, edo berregin egin behar duzu. Oso zaila da, matxurak hautematea sare oso bat egina duzunean. Eta itxura horrelako zerbait izaten da. Eda kable sorta bat, ongi babestuta daude, ez matxuratzeko, eta ibilgailuan behar bezala finkatuta egoteko.
Antolakuntzakoa konektore hau ematen digute, kableak, 2 metrokoak uste dut, eta osagai hauek ematen dizkigute. Hau ez, konektore hau ez, honek balio digu kontroladorara konektatzeko. Eta guk entregatzen dugu jarrita dagoenez. Hor badago konplexutasun batzuk eta zuentzako ez denez ez hobea ez txarra, hau egina ematen dizuegu. Jakiteko behar bezala funtzionatuko duela. Nire aholkua da, lehen bizi, ikasi ezazue, hau da, honek azken batean soldaduran enantza du, ez da? Hau da, zerbait grafikoagoa lortu baldin badezakezue, ongi, hau da, ongi soldatzeko, ordu batzuk pasatu behar dituzu, soldatzen. Honekin gauza bera gertatzen da. Hau egiten, orduak pasatu behar dituzu lehen aldian, ez da ongi ateratzen normalean. Material merkearekin praktikatu lehen bizi, hemen ikastetxeko materialarekin, eta erabili elementu egokiak. Zer esan nahi dut? Zuk, krinpatzaile zuzen bat, terminal zuzenerako eta kable zuzena aukeratzen baldin badituzu, erraza da hau lortzea, praktikatuta ongi egingo duzu. Baina, hartzen baldin badituzu, lanabesak ez direnak egokiak, beste modu baterako trinpatu bat egiteko, ez duzu lortuko. Behar bada lortuko duzu, baina bateriarekin gertatzen zitzaigun bezala, adibidez hemen kontaktu batzuk badaude, hemen beste hainbat kontaktu daude, denak egin baldin badituzu, oso kontuz eta tentuz, denak ongi funtzionatuko dute, arazori gabe, perfecto. Baina denetan bilatu beharko duzu bestela arazoa non dagoen. Eta hori da komplikatua bihurtzen dena. Eta hau da kontrolaren partea. Azkenean, egongo litzateke beste parte bat, potentziaren alor guztia, eta horrera gauza berbera gertatzen da. Moldaketaren bat egiten baldin bada, terminal egokia, krinpatzaile egokiarekin erabili behar da. Eta segurtatu behar dugu hori ongi egina ongo dela. Izan ere, bestela, esaten dugu, gaizki egiten dugunak, gaizki egingo gure kontratorreko zaigu. Azkenean bestela, gaizki jartzen baldin baditugu gauzak, zirkuituan bueltak hasiko gara, eta azkenean egingo diguna da kalte bat. Kontuan izan behar dugu, lehen esan dizueguna. Deskonektatzailearen giltzak kendu behar dugu, giltza horrek segurtatzen digu ez dagoela ezer gaizki, ezin zaigula ezer gertatu, ez dagoelako tensiorik sisteman. Gero hemen ikusten dugu 2 minutu itxaron behar dela, denbora hori orientagarria da, ez dago gutxi gora berakoa da, ikusten dugun positiboaren eta negatiboaren arteko neurketa egiten dugu, eta hor tensioa ez bada ustu, itxoin egin behar da, tensioa ustu arte, eta gero egin behar da, ibilgailuan lan egin behar da, kita honetan ondo, hau da, kita edo ibilgailuan dagoenean lan egin behar da. Nire aholkua da, sistema konektatzea ibilgailutik kanpo dagoenean. Eta hori da modu bat, horrek modua ematen digu guri egiaztatzeko dena ongi egin dugula. Eta gero, osagai guztiak ibilgailuan jarri ditzakegu, finkatu ditzakegu, baina pentsa, kontaktorea urruti jartzen badugu, azeleradorearen sensorea urruti jartzen baldin badugu, eta bar, noski hau orientatiboa da, baina gu gure osagaia ditugu autoan leku batean. Hor dokumentazioa dago, manual bat dago, eskuliburu bat dago, hau dana geratzeko. Eta beraz, honek ematen dizkigu xehetasunak, jakiteko nola egin, nola hasi, baina helburua hori da, osagaiak leku definitibo batean jartzea, eta kontroladoratik hasi, poliki azken osagairaino iritsi arte. Eta gero praktikatu egin behar dugu. Gauza hauek ongi egiten jakin behar dugu. Horri esker bermatu ahal izango dugu, azterketa egiten dugunean, hau egiten dugunean, hau dena perfecto gotea, eta ez dukitzea inolako arazorik. Gero, konektatzeko orduan. Beta horrekoak, erabili behar ditugu, eskularruak, hilea bildu behar dugu, makurtzen baldin mazara, pentsatuz ez dela ezer gertatuko, bapatean motorra pizten da, eta harrapatu dizu eskua, eta guantea baditugu, ongi, eta edo hilea harrapatuko dizu, eta bilduta eukitzen baldin badugu hilea, ez dizu kalterik egingo, edo
betaurrekoak beharko ditugu, bestela piezaren bat airean ateratzen bada, begietara torri daiteke, dakiguke. Eta susto bat izan daiteke, baina ez dugu minek hartuko. Gero, praktika egokiak, beti eduki behar da, lardialdiko pulsagailu bat eskura, batzuetan adibidez proba bat egin nahi dugu, eta norbaitek arduratu behar du segurtasunaz, eta ez du arduratu behar ni egiten ari naizen egiaztapenaz. Eta beraz horrek segurtasuna emango digula, zerbait gertatzen baldin bada, pulsagailuari sakatuko dio eta dena gelditu egingo da. Hori garrantzitsua da. Dena bi aldiz edo hainbat aldiz berrikusi behar da konektatu baino lehen. Berrikusi egin behar dugu, konektatu behar dugu, azkena konektatu behar duguna da potentziaren partea. Eta ongi berrikusi behar dugu gure instalazioa martxan jarri aurretik. Oso askarra da konektatzea, egiaztapenak denbora askatuko dizu, baina gaizki egiten baldin badituzu gauzak, materiala estropeatuko zaizu, denbora galduko duzu, eta behar bat dirua ere galdu egingo dugu. Beraz, kontuan hartu. Dena dago babestuta gainkargen eta kortozirkuitoen kontra, baina kontu zibili behar dugu gure materialarekin. Eta azkenik, gauza garrantzitsuak, 10 gauza dira. 10 hauek ongi egiten baldin baditugu, ongi goaz, urrutira iritsi gaitezke. Eta batez ere, lehena da, behin eta berriz nabarmendu nahi dudana. Hau proiektu polit bada, eta materialekin, nahiko segurua dire materialekin ari gara lanean, baina azkenean personak dira hemen garrantzitsuena, eta segurtasuna. Hau da, ibilgailuan lanean ari direnen personen segurtasuna zaindu behar duguna, eta osoa izan behar da segurtasun hori, goiti berakoa. Dena zuzen instalatu behar dugu, eta hala baldin bada, sistema seguru izango da. Baina hala ere montaketak egiten ari garenean, konexioak egiten ari garenean, norbere burua besteko ekipamentuak erabili behar ditugu. Eta lanabez egokiak ere bai, etengabe. Eta babestuta egon behar dugu, eta guk babestu behar dugu, adibidez kontaktu elektrikoa baldin badute. Beraz, norbere burua besteko ekipamenduak eta lanabez egokiak, esaten nuena. Lehen biziko gauza, personak dira, ez ahaztu. Horregatik ere ez dugu pensatuko, apurtzen bada beste bajarriko dugu, ez. Alde batetik, iraunkortasunagatik, jasangarritasunagatik, daukagun materiala ongi aprobetxatu behar dugu. Baina bestetik, azkarrak izan behar dugu, honek dirua kostatuko digu, eta arduratu behar baldin badugu ekipo batetaz, benetan arduratu eta arduratsu jakatu beharko dugu. Eta bestalde, inoiz ez dugu osagai bat desmontatu behar, edo ireki behar, bateria batez ere. Osagairen batekin arazo bat baldin baduzue, hitz egin dezakezue admin@euskelek elbidearekin. Haiek konponduko dizuete arazoa. Baina osagai baten barrura sartzen baldin bazarete, irekitzen baldin baduzue, arriskutsua izan daiteke eta guztiz aberiatu edo estropeatu dezakezue. Bestalde, deskonexio protokolo bat egongo da ibilgailu bakoitzean, beti jakin beharko dugu gure ibilgailua nola deskonektatu, eta beti deskonektatu beharko dugu ibilgailua edozein operazio egin aurretik. Kontroladorak mantentzen du tensioa, kondensadoren bitartez, guk hori ongi egiten jakin behar dugu, 2 minutu behar baldin baditu deskargatzeko itxoin egin beharko dugu, eta neurtu egin beharko dugu tensio hori. Hau, nahiko garrantzitsua da, begira. Urtea amaitzen da, nire bateria apala batean jartzen dut, eta datorren urtera itxoiten dut. Behar bada, urte batetik bestera, bateria estropeatu izan da. Beraz, hilean begiratu egin behar dugu bateria kargatuta dagoen. Egon behar da, 30 eta 100 bitarteko karga batekin. Bestela era bat estropeatu daiteke. Bateria bat entzat, 3 voltioko karga da gutxienekoa. Eta hortik behera estropeatzen da, eta ez du atzera bueltarik. Berri bat egin beharko da. Kargatzea ezinezkoa da. Ezin da berri erabili. Beraz hau garrantzitsua da. Bestalde,
Bateria polaritate alderantzikatuarekin konektatzea arriskutsua da, eta gainera hori gauza tipikoa da, bi aldiz begiratu behar duzu, bi aldiz egiaztatu behar dugu potentziaren aldea manipulatzen ari garela, eta ikusi egin behar dugu zer ari garen konektatzen. Seguru egon arte ez dugu konektatzen. Bestalde, osagai elektronikoak, sistema montatuta daudenak, batzuk badaude, displeia, kontroladora, bateria. Horiek guztiek estropeatu egin daitezke, dena konektatu da dagola txasisean soldatzen badugu. Dena deskonektatu beharko genuke, hori izango litzateke zuzenena. Dena, erabat, deskonektatu, soldatu baino lehen. Adibidez, soldadurak egiten baldin baditugu. Denbora luzean, gure txasisean soldatzen baldin badugu, orduan kontroladora atera behar dugu, txasisaren masara konektatua baldin badago. Askotan gertatzen da, urtero gertatzen zaigu, eta esan arren ere, norbaitek beti ahazten du. Beraz, gogoan izan. Gero, egoera txarrean dauden kableatuak kontrolatorean inguruan daudenean, aberiak edo matxurak ekartzen dituzte. Hau da, kableak hainbat aldiz montatzen eta desmontatzen ditugu proiektuan zehar, eta batzuetan kaltetu egiten dira eta konpondu egin behar dira. Ikusten baldin badugu kable horietako badagoela eta ari bat ateratzen zaiola adibidez, hori konpondu egiteke. Beharrezkoa bada terminal aldatzen da eta berriz montatzen da behar bezala. Konexio horiek, konexio eskubildo buruan hori agertzen da. Garrantzitsua da, ongi estutzea kontroladorako konexio guztiak, erresistentzia berbera egon dadin kable guztietan. Eta bestela, konexioa kaltetuko dugu eta erresistentzia gutxiago egongo da fase batean beste batean baino. Tira, azkenean parte hau ere kontuan izan behar dugu. Adibidez, itxasgarri edo adesibo bat erabiltzen baldin badugu. Adibidez, finkatzailea anaerobiko bat, lokitite bat, edo zein markakoa. Horrek zer sortu dezake? Pelikula bat sortu dezake kontaktu elektrikoaren eta torlojoaren artean, eta horrek eragotzi dezake korrontea transmititzea berbezala. Beraz, hauxe da dekalogoa, nik benetan aurrean izan behar duzuena, hori da nire aholkua. Eskerrik asko zuen arretagatik eta hauxe izan da nik aurkeztu nahi nizuen potentziatrenaren partea. Bueno, ya he visto que la segunda parte, como os he comentado... Esan dizuedan bezala, eduki mamitsuagoa ditugu, bigarren zati honetan, eta hasia naiz ikusten nekatuak zaudetela, logikoa den bezala. Jardunaldia ja bukatzeko, mail borobil bat antolatu dugu, eta nola ez, eskerrak eman lehenik eta behin, mail borobil hontara prestatu diren hiru pertsona. Bueno, azken batean, mail borobil hontan planteatzen duguna da, kolokio txiki bat, esperientzia handia duten pertsonekin, bai konpetizio munduan, bai federazio antolakuntza munduan, eta baita ere enpresa munduan. Pertsona responsabilidade desentekoa dira, kasu batzutan, eta nik uste trasladatuko digutela, batez ere ikasleentzat, ze dakaten esperientzia eta ze balore diran garrantzitsua, pixka ja azten garenean, gure lan munduan, edo kompetizio mundura, edo lan munduan sartzerakoan, zertan fijatzen diran beraiek, eta pixka bat alineatuta, edo lotuz jardunaldi hasieran, pixka metodologiakin, hor esan dugu, bideoan jarri dugunean, enpresa zertan fijatzen dira, zer nahi dute zuetaz, zelako perfila bilatzen dituzte, ez? Eta batez ere, gai horri buruz komentatuko dugu, eta hirurok, bai Txus Jaio, Espainiako ralligi txapelduna izandakoa, Angel Gurrutxaga, Euskal Herriko Federazioko presidentea, eta Iñigo Fernández, RPK automozio enpresako
Konsejo Retoreko presidentea. Kaixo, egunon, eta eskerrik asko gurekin tartetxo bat parte hartzera etortzeagatik. Eta, batez ere, zuen esperientzia eta zuen ibilbidea, gurekin partekatzeagatik, eta, jungo gara pixka bat, Jaime eta Bion artean, galderatxo batzuk eta bideratzen hitzaldi motzau. Muy buenas, yo aquí de nuevo ¿Se está oyendo? Bai. Vale. Me incorporo de nuevo aquí un poco a la tertulia. Bueno, nator bueltan, tertulia honetara. Gaizkak aipatu duen bezala. Aurkezpentxo bate egingo dugu hasteko, hemen dauzkagun parte hartzailei buruzkoa. Txus Jaiorekin hasiko gara. Espainiako lurraliko txapelduna izan zen 2002 eta 2003an. Behar bada garai hartan zuen Jaiore zineten jaiota egongo. 96an edo hasi zen lasterketetan. 97an Carlos Sainzek Espainia mailan selekzio bat antolatu zuen, bere burua aurkeztu zuen, eta bera izan zen aukeratuetako bat Davide eta desenteko jartzuna izan zuen Espainia mailan, eta aukeraketa hartara jende desente aurkeztu zen. Lauzpa bostek besterik ez duten leku bat lortu. Hurrengo urtean, ja hasi zen lasterketetan parte hartzen junior teamen barruan. Prozesu osoa jarraitu zuen junior team horren barruan 2003 arte, eta abentura hori hor amaitu zen. 2003tik aurrera lasterketa ezberdinak egin zituen eskualde mailan, estatu mailan, eta beti, lasterketen edo txapelketen mundu horretan egonda, edo horrekin lotuta. Angel Gurrutxaga, Euskadiko Automobilismo Federazioko presidentea da 2010tik hona, eta Euskal Kirol Federazioen Batasuneko presidente ere bada une honetan. Fernández, RPK presidente, Consejo Rektorean, automozioko enpresa bada, eta, bereziki pentsatu gendu Inigokin, enpresa honetan, hurbiltasun berezia daukatetarako lanbide heziketara. Hainbat proiektu garatu ditugu beraiekin, formakuntzak egin ditugu beraiekin, eta, sensibilitate berezi bat ikusten dugu beraien partetik lanbide heziketarekin daukatela, eta, horregatik gonbidatu dugu jardunaldi hontara. Seguru aportatuko ditula gauza interesgarriak. La idea un poco ahora es... Asmoa litzateke galdera bat botatzea hauetako bakoitzari, eta gero bestelako galderak egingo ditugu, denon artean hizketan jardungo dugu, guk aipatu ditugun atal bakoitzari buruz. Txusekin hasi nahi genuke. Aurkezpena pixka bat luzeagoa izan da galderari lotzeko baita ere. Ze asmoa zen, zu lasterketetan parte hartzen ari zara hemen, lagunekin, zure jendearekin, lauzpabos gauza egiten ari zara, eta halako batean, estatu mailako txapelketa batean aurkitzen duzu zure burua, eta gero baita nazioartekoren batean ere, talde profesional batekin parte hartu duzu, mekaniko, ingeniari eta barrekin, beste hizkuntza batean, ingelesez. Nola izan zen prozesu hori, ikaskuntza prozesu hori? Nola pasatu zinen lagun arteko horretara, ze divertigarria da nau, ze ondo di joan kotxea, hortik informazio teknikoa beste hizkuntza batean ematera? Lehenengo eta behin, esari emakalak, zen nire hona zentzuten mehen entereu zegaz be, Jaimea zegoenan nire entereu zegaz be, esplikazioek horre motorri dauz, baina aldaketi handu izen zen, ez? Lagunek biltxetik egun batetik beste hartze zaitxu ekipo baten, eta sartze beste kategoriza baten, eta normalien hemen
hor zier badaz mundilon alkarra zebiltxearen joko bai, eta normalin pilotuek eta kopilotuk organizeteuz badanak, izkrizino, hotelak, bat, abestie, dana itxen da, eta ekipo baten sartez ari nien, praktikamente inbizun bakarra da, hartu kaskue, zeure erropak, eta askargun, beste dana ja preparatu ikusu. Orduen, totalmente diferenti da. Eta gero, mekanikoi eta buruz, bi horri 3-4 urtien, M-Sport, oin mundiala eruten daben, Forre ekipo eruten daben ekipo garrinek erutozkun kotxie, eta aldaketi handuxe, etorte zinean 3-4, normalin bi edo 3 mekaniko eta gero ingeniero bat, eta horra bakizu, egun honi bestatu ikesten beste idioma baten itxen, dan inglesa itxeben, eta nien itzen ikasle oso naizen eskolan nintzen tartien, da gero ingles pizkapik ezaren biharrezen eman, eta oitxu horretara, Así que, posibili daukezuenok eta ikesten zaudezuenok, askotan eitzen zaudezen iztozu pentsetan biko danik, eta gero gitxien uste dozunien akordeza, lehen inban ondo eta horreko baten, Veáis la importancia que tiene también que no... Bai, garrantzitsua da, ez da bakarrikan lasterketan parte hartzea, ez, une honetan garrantzitsua da beste hizkuntza batean lan egitea edo egoera ulertzea. Lagun kuadrilla bat izatetik pasatzen zara, ingeniari batera adieraztera zenolako sentipen daukazun hori hobetu ahal izateko, eta hori ere ez da erraza. Ze gehienok ez daukagu gaitasun hori, sentitzen dugun hori komunikatzeko. Bai, galdera, arazoren bat baldin badukazu, telefonoz deituko diozuen lazeari, eta zin, begira, auto hau egiten nahi da beste hau, edo txibatoren bat pizten da, Zaragozan gertatu zitzaigun, ez da? Olioaren, presioaren txibatua piztu zitzaigun, ingeniari deitu genio, proba dezagun hau bestea, espero dezagun sensoriaren izatea, eta guazen aurrera, alaxe zen, sensoriaren arazoa zen. Azkenean aukera daukazu ikasteko, zertarako komunikatzeko eta egiteko. Angelekin, hitz egingo dugu orain, Euskal Federazioarekin proiektu bat egon zen 2012 buelta horretan, okerrez banago, Kopa puntua barte sortu zen eta entzegu auto bat prestatu zen, pilotua txus jaio zen, eta orduan, ibilgailua garatu nahi zen, urrengo urterako kopa horretan parte hartzen zutenek izan zezaten, maila bateko autoa. Eta hori garatu nahi zen. Federazioak proiektu hartan, bat egin zuen Aretxabaletako institutuarekin, edo harremanetan jarri zen institutuarekin, eta jakin egin duken nolako izan zen esperientzia hori, federazioaren ikuspegitik, ikastetxe batera, ikasketa esperientzia bat zen, gu ere berria ginen, ausartak, proiektu batean sartu ginen, maila handiko proiektu batean, Bizkaiakoa zen gure babeslea, eta besterik gabe, niri auto bat utzi ziaten, eta ikusi nuen aukera asko zituela auto on bat izateko kopa baterako, serieko auto bat zen Bilbokoa konbentzitu genuen, konzesionarioari, eta Espainiara joan ginen, proiektu bat aurkeztu genuen, eta aurrera atera zen. Guk nahi genuena zen, federaziotik, egia esateko euskal produktu bat nahi genuen, euskal enpresekin lan egin nahi genuen. Eta
ulertzen genuen eskolak horregon behar zuela proiektu horretan, eskola profesionalek, eta orduan jarri nintzen harremanetan zuekin, eta zuek ere konbentzitu zintuztedan, erraza izan zen, eta proiektu horri heldu genion. Eskola politeknikoan autoa montatu zen, eta lehen auto horretan egin ziren gauza guztiak. Eta asmoa zen autoietako bat mantentzea, eskola profesional horretan. Eta jakina hor, muga batzuk egoten dira, eskolaren eta errealitaren artean, baina egia esan, esperientzia oso ona izan zen, eskolak erabateko babesa eman zigun. Egia da, horren inguruan ikusi genuela, ez bakarrik autogintzara aplikatu zitekeela, baita ere, administrazioari, marketingari, hoie guzti aplika genezakela, ez, lasterketa autoen arlori. Beraz, etzen mekanika soilik, ez, beste alor asko ireki zitezke, naiz eta gero ez genuen hortik aurrera egin, proiektuak 4 urte iraun zituen, uste dut, eta eskola politeknikoak urrengo urtean matrikula askoz gehiago izan zituen gure proiektu horri esker. Beti gauza bera esaten dugu. Aukera daukagu konpetizioko edo lasterketako mundu errealen gertatzen hori eskolara ekartzeko eta aplikatzeko, ez? Konturatzen baldin bazarete, aipatu den hori guztia da, zuek orain egiten ari zaretenean, familia ezberdinak hartu, ikastetxe berean, taldean lan egin, hau behar bada profesionalagoa zen, ze azkenean pilotu bat zegoen hor, eta, autorego behar zuen, eta orduan segurtasun gutxieneko batzuk beharrezkoak dira, ezinbestekoak dira, baina hori da zuek egiten ari zaretenean, ez da? Euskelek proiektu honekin hori ulertu behar da. Eta bestalde ikastetxeak animatu nahi ditut, baita federazioa bera ere. Elkarlan hori egiten jarrai dezaten proiektu ezberdinetan, dena delako helburuarekin, eta komunikazio hori egon dadin ikastetxeen eta federazioen artean. Modu dinamiko batean komunikatu zaitezten. Ze federazioa hor dago gauzak egin alizateko, eta gauza bera institutuei, alegia proiektu erakargarria behar ditugu alde batek eta besteak modu dinamikoan parte hartzeko modua izan dezan. Eso mismo se puede replicar en otras comunidades. Hori behera eraman daiteke komunitateetara, nola ez? Inigo esan dudan bezala, RPK enpresati dator, muilak fabrikatzen dituzte, eta ikusten dugu, harreman berezia dakazuela lanbide heziketakin. Kontatu mesedez, Inigo, ze esperientzia mota, ze ikuspuntu dakuzu, ze iritzi lanbide heziketa den inguruan? Buenos días a todos. Egunon guztioi. Guk elkarlanean dihardugu lanbide heziketarekin, eta urte asko daramatzagu. Kooperatiba bat gara, lankideak edo bazkide gehienek lanbide heziketako gradua dauzkate, eta kooperatiba garen aldetik inguruko ikastetxekin harremana daukagu, eta pixkat urrutiagokoekin ere gu Araban gaude, eta Gipuzkoako ikastetxeekin elkar hartuta lan egiten dugu. Beraz, denbora asko daramagu kolaboratzen elkarlanean. Azken urteotan berrikuntza proiektuetan dihardugu, motor berri bat BMW berekin, edo ZF-rekin azken belaunaldiko galga edo balazta batekin. Beraz, zuen ikastetxe ezberdinekin elkarlan hori egina dugu, Don Boskorekin adibidez, eta bertakoak ikusten ditut hemen. Confacer berri bat garatu genuen BMW motor batekin. Alemanian testeatzen ari ziren gure osagaiak, oraindik merkatura iritsik ez direnak, eta orduan dohaintzan jasotzeko modurik baute zegon
galdetu genuen, BMW-ek ez zuen arazorik izan, beraiek motor bat bidali ziguten, modu konfidentzialean, eta teknika bidez euskal pilotuak erabili zituzten, baita Don Boscokoen bidez, eta besteek baino urtebete lehenago egin genuen ariketa hori, Bidasoa, Tartanga, teknika Don Boscokoekin batera lan egin genuen, eta arrakasta izan genuen, eredu horrekin lagundu ziguten ikusten zein zen gure osagaien funtzionatzeko modu egokia motor horren barruan, eta gainera lanbide heziketak Euskal Herrian motor bat izan zuen irakaslek azter zezaten. Gero frenoekin lan egin dugu, ZF frenoekin, lehen ABS-ak testu inguruko informazioa emateagatik, 100.000 euro baino gehiago balio zuten ibilgailu haiek, premium ibilgailuak ziren, beraz, eta guk freno horietarako osagaiak egiten ditugu, garapen zentroekin lan egiten dugu, eta osagai horiek garatzen ditugu, pedal feeling izeneko hori ematen dutenak, osagai finituak dituzten gehienak, baina gero badago kapital pedal bat, eta orduan esaten da, honek feeling egokia dauka, BMW-ren erabiltzaile batek espero dezakena, bueno, hor lan jartzen dugu esfortzua, eta zue bezalako sortzaileak behar ditugu, zezuek automozio zikloetan egongo zarete, baina ez dakizuen amaituko duzuen lanean, automozio lantegi batean, edo beste nonbait, ez? Gutako inork ez zuen pentsatuko honetan jardungo genuela eskolan geundenean. Beraz, hau oso mundu irekia da. Eta orain hasi dituzuen gaitasun, trebetasun hoiek, sarean lan egitea, taldean lan egitea, hori guztia asko balio handia ematen zaio horri, sormenerako gaitasun hori. Hori guzti oso baliagarria da. Lehen aipatuan fren hori eskatu genuen, bilatu hartako ingenieri batekin lanen bukatu genuen, baiezkoan bai zigun, eta azken belaunaldiko fren hori landu genuen, baina hori urtebete lehenago probatu genuen lanbide heziketako ikastetxe batean. Eta pilotuak askotan dira, zuek bezalako goi mailako graduak egiten dituztenak. Zergatik, talde lanerako gaitasuna ikusten zaielako, sarean lan egiteko gaitasuna, eta pixkanaka gora egiten dute. Eta azkenean, lanbide heziketan hasi diren horiek, ingenieri lanean amaituko dute, eta arazo askori erantzuna emango diete. Kooperatiba bat gara eta gure bokazioan horixe dago lanbide heziketako ikastetxeekin batera lan egitea, baina horretaz gain payback bat dago, trebetasun asko dituen jendea ikusten dugu, ezagutzen dugu, eta azkenean kooperatiba bat eraikituko dugu, sortuko dugu, gaur RPK den bezalaxe. Eta ala behar du, elkar lanean, enpresaren eta ikastetxen artean. Ikusten duzuen bezala, saiatu gara, aukera ezberdinak sailkatzen, ez da? Ze nahi dugu zuek ulertzea, lasterketak oso ondo daudela, federazioetan ere gauzak egin daitezkela, baina errealitatean denok, jan egin behar dugu, ez? Jateko nahikoa izan beharko dugu, eta horretarako enpresaren batean lan egin beharko dugu, edo beste nonbait. Beraz, irudikatzea nahi dugu, konpetizioa, lasterketak, lehiaketak oso ederrak direla, oso politak direla, engantzatzen gaituztela, baina ikusi behar da baita ere, ze ikuspegi ezberdin dauden. Beraz, gaia nahiko irekita utziko dugu, baino galderaren bate botako dizuet. Lehenbizikoa, ze iritzi daukazue era honetako txapelketen inguruan, non ikasleek, irakasleek parte hartzen duten, garapenari dagokionez. Nik uste dut ondo dagoela. Olako lasterketetan, txapelketetan, pike horrek beti hobe izatera eramaten zaitu. Nik uste dut oso ondo dagoela. Jan beharra daukagu jakina.
kanpotik ikusten duzunean, badirudi, bueno, txapelketa horiek urrezko lekuak direla, baina hor atzean daudenak, mekanikoak eta bar, lagunak izaten dira, zerbezak beraien pagatzen dituzte, beraien janariak eta baita hotela ere. Argi euki behar duzue, lana behar dela, lanerako gogoa behar dela. Ze azkenen ez dakizun nun amaituko duzun. Mekaniko asko daude, batez ere zirkuituetan, lanbide heziketatik datozenak, eta asteburuetan, afizioagatik bertaratzen direnak, eta gero ja beste batzuk, bueno, bete-betean horretan jarduten dute, eta azkenean behien lana bihurtzen da. Beraz, lanean jarraitu beharra dago. Ni ere lanbide heziketatik nator. Bueno, proiektu hau hasieratik ezagutzen dut. Proiektu ederra iruditzen zait, eta konpetizioa lehiaketa azkenean da, egin duzun lan horren ondorioa, ez da azterketa. Beraz, emaitza ikusi egiten da, askotan, estudiatzen ari zarenean, ikasten ari zarenean, ez duzu aplikazioa ikusten. Kasu honetan, zerbait sortzen ari zera, garatzen ari zera, eta gero emaitza ikusten duzu, konpetizioan ikusten duzu, lehiaketan ikusten duzu, emaitza hori. Nik animatu nahi zaituztet, parte hartzera. Enpresetan, kurrikuluna jasotzen ditugunean, ez duzue jakiten komponenteak, busbaz flexibleak ez, insertuekin, malgukiekin eta bar, hori egiten ez duzue jakiten. Baina baldin badakigu, ikusten badugu, txapelketetan parte hartzen duten taldetan lan egin duzuela, edo arazoa konpontzeko lan egin duzuela, edo babesleak bilatu beharko dituzue baita ere, trebetasunak garatzeko ateide ikasi beharko duzue, behar bada enpresaren batek zuekin lan egingo du. Egia da trebetasuni erreparatzen diegula, ezta? Euskelek bezalako proiektuetan, garatzen ari zareten trebetasun horiek bai dira beharrezkoak enpresarako. Seguruna gutako inork ez zuen pentsatuko inglesa beharko genuela, baina azkenean behar izan dugu, eta pixkanaka pertsona zaren aldetik garatzen zuaz, handitzen zuaz, eta behar bada gure bizitzaren partea handi bat, inglesez gertatzen da. Etengabe ikasten jarraitu beharra dago, baina trebetasun horiek oso interesgarriak dira enpresarako. Hemen dauden ikasleak, espezialidade ezberdinetakoa, ez dira automozioko bakarrik, fabrikazio mekanika, diseño, elektronikos, eta alde hortatik baita ere, pixka mesua, gure aldetik antolakuntzatik baita ere, ikasketa prozesua, bizitza guztian zehar dela, ez pentsa, bi urte egin, eta jala mundura, beti auki, irikia, bintzat, mentalidadea, jarraipen, eta eraiki lehen ikasi duzuen ikasketekin, lotura egin, ez? Adibidez, automozioa egiten duzuen ikasleak, automozioa egiten dut eta ni egongo naiz tailer baten kotxea konpontzen, edo ez dakazue ikasketa horrek oso balore handia dauka, batez ere gauden inguruan. Hemen Euskal Herrian dauzko automozio enpresa asko, fabrikantes de componentes de automoción, RPKaren kasua. Zuek ezagutzen duzue produktua, ezagutzen duzue pieza bakoitzan nun doan zertarako dan. Zuetako kasuan adibidez, automozio egiten duzuen kasu konkretuan, fabrikazio mekanikakin lotuta edo diseinuko ikasketakin lotuta, daukazue kurrikulum bat, perfil bat oso interesgarria enpresa hauentzat. Eta hori, tamalez oraindikan orientadorekin ez dugu lortzen, ezagutza behar dutelako baita beraiek. Baina, balorean eman, dakazuten ezagutzak, zue pentsatzen duzuena baino, askoz balore gehiago daka, batez ere gure entornoan, daudelako automozio enpresa asko. Jarraitzen. Sí, un poco que tengáis en cuenta que... Bai, kontuan izan,
bialtzen ari garen erronka hoi dagokienez, hemen tresna oso ona jaso dituzuela, ez? Eta badago parte bat oso garrantzitsua dena. Eta zikoek aipatu dutenak, talde lana, komunikazioa, alderdi bakoitzean, txusen kasuan adibidez, zenbat tentsio une izan dituzu karrera batean, azterketa batean, mekanikoekin, kopilatuarekin eta bar, zenbaitetan emaitzak ez dira gertatzen, ez da beti irabazten ez, egia da, oso gutxitan irabazten da. Beraz, tentsiouneak egon badaude, baina hori gertatuko zaizu zuei ere zuen lankideekin, tentsiouneak egongo dira, lana ez dalako ondo egin, bat eskakatu egin delako, eta bar, gero, hori gertatzen da administrazioan, enpresan, lasterketetan, zergatik, ingenieri mekanikoak ez duelako ingenieri elektronikoaren hizkuntza berean hitz egiten, edo montadorearen hizkuntza berean. Beraz, komunikazio trebetasun eta bideo guztiak, eta zure burua adierazteko, zuen ideiak eta zuen ikuspegiak adierazteko trebetasun horiek oso garrantzitsua dira beharko dituzue. Gai ezberdinetan, hizkuntza ezberdinetan, beti sortuko dira arazoak nagusiarekin, mekanikariarekin, mekaniko buruarekin, eta berdintzaio fresadora batean zauden, edo kuadro elektriko baten montatzen ari zeanean, eta beti esango dizute, azkarrago behar dela, berandu gabiltzala, eta bar. Uste interesgarria dela, Iñigok bota dezaken mezua, nire du pentsatzea zure enpresan, horren perfil bat esatezu, hau da langile ona baloratua, lanbide heziketatik etorri da, pentsatu norbait zure enpresan. Zer da pertsona horretan gustatzen zaizuna, zergatik dau enpresak zer ikusten du, zeina tal dira esango duz, joder, hau gustatzen zait, hau ere bai, eta pozik zaude pertsona horrekin. Bueno, me vienen... Bai, kaso asko datozkit bura. Jendea daukagu, lehiaketatik datorrena, lasterketatik datorrena, zer ematen dizu horrek, bezeroaren lekuan jartzea. Askotan funtzioa ez hitz egiten dugu, suspensioan arazo bat daukate. Eta zure produktura jotzen dute. Beraz, ingenieren lekuan jarri alizatea ikusteko ze arazo daukan bere ibilgailu horrek eta soluzio global bat eman alizatea eta sentiberatasun bat edukitzea, hori ezinbestekoa da, empatia izatea. Ze oso jende potentearekin dator, bateriakit batekin, Porscherentzat, eta alako batean ez dira funtzionatzen. Bedobus barze konexioa oso zurruna da, vibrazioa dauka, eta, empatia ariketa bat egin beharko duzu kasu horretan, eta erantzunak eman. Aurreratu egin beharko duzu, aurre hartu. Eta mundu globalizatu batean bizi gara, produktu bat garatzen ari ganean, ez dakit ingeniaria Alemanian egongo da, gero pieza txinatik etorriko da, gero ikusiko duzu, beraien artean ez direla moldatzen, eta hor arbitro lan egin beharko duzu batzuetan, hor dago gure arrakasta. Alegia, talde bat ados jartzean naiz eta zure taldea ez izan, bezeroaren abaizik, Beraz, bilera kantoratuko dituzu, liderra izan beharko duzu, arrakasta izan ebalin baduzu. Ez hainbeste ingenierio ona zaren, pilotu ona zaren. Pilotu horrek arrakasta izan dezan askotan, ikusita zeintzu diren bere gaitasun soziala eta trebetasun sozialak, erdigunean jarri beharko dugu, danak ados egon daitezen eta produktua gara izatera din merkatura. Horrelako trebetasunak garrantzitsua dira. Lankide bat daukat berrikuntzan lan egiten duena, lanbide heziketatik datorrena, bera ingenieri lan egiten ari da, berak lana lortu nahizun, dirua nahizun, hobeto esan da, motor batekin zebilen, baina, norbaitek esan dizorratik ez dituzu mekanizatuak ikasten, ez? Gaur da eguna, produktu berri bat garatzen ari dena, sensibilitasun berezia zeukan suspensioaren ikuspegitik adibidez, eta hori oraindik ere egiten du, ez? Bezeroaren lekuan jartzen da. Alegia,
bere lekuan jarri behar da, baina hortik harago joaten ere saiatu behar duzu, ez? Eta horrek eramango zaitu arrakastara. Era horretako trebetasunak eramango gaitu. Eta ez gara hizketanari, hobeto mekanizatzen duzun ingeneri ona zaren edo ezaren, hor trebetasun batzu daude gaur egun, enpresak eskatzen dituenak. Bai, saioaren hasieran komentatzen genuena. De ser capaces puntualitatea, elkarlana guzti hori, azkenean, teknikoki garrantzitsua da, baina beste atal hori benetan landu beharrekoa eta konstiente izan horrela dela, garrantzitsua dela. Nik uste, azkenin importanteena garrantzitsuna dela gogua zeitzi, ez? Bizitzan, azkenin, barren da, ze sektoretan, ze biherretan, gogua zein, ez? Da gaur egun asko falta motaten da, ez? Motivazioa eta ilusioa zehose bidea jarraitzeko, ez? Ni pentsatu da azkenin gauzera da batez be jente gaztiek igual nausizio garinok, ez? Da guraso dinek, ez dugu london fokau, zen ikusteot bai eskoletan txikitzetik eta edukazio asko mejoro dela, baina gurasun bierran ipestot ez gauza londoitzen, eta azkenin ikusten dozu jente gaztiek benetan ez tegula gogorik eta pasinorik gauzasko itxeko. Da, ikusten da, bai FP mailan arloanetan eskubierra eskatzen dago, bastardanetan, ez? Edo ingenieru ediez, edo daunini. Da dago tarte bat, dauen behar piloa falta dana, nik obran itxendo bierra, eta ez da, ez obrako jenterik, itxendo superba mekaniku taller bat dukena, ostra, ez zio topau, inok ezin dugu zer topau. Eta bidana da gogu, gogu bierrako, eta hemen zerutik ez da torla zer. Hor, goratu diazu gauza eta interesgarria eta bidaliko dizugu enlazea. Nik uste interesgarria dela tutoreok, irakasleok, da bai, noski, mesua ematen duena bideo horrek da ikasleentzat, eta da, justu, orain hitz egiten ari garen kasu bat. Duela 2 urte, jardunaldi honetan bertan, parte hartu zuen ikasle hoi batek, eta jardunaldi horri deitu genion de la FP a la Formula 1. Gaur egun Formula 1 dago ikasle hori. Eta da, hitzaldi bat, 28 minutukoa, eta berak bere trajektoria asaltzen du. Baina nola asaltzen duen, zelako ilusioa transmitetzen duen, eta zelako baloreak eta bere nola lan egin zuen bere lankideekin, bere lanpostuetan. Orduan, aprobetxatu, gogoratu didazu gaia eta bidaliko dizuegu, eta benetan gomendatzen dizuet, batez ere tutorei, ipini ikasle guztieri, azkenean pizteko, pixka bat, irrikia eta norabidea bat jarraitzeko motivazioa. Nik zirkuituetan, atzin da bat zautzen dutena, ikusten duzu jentiek zeman lan egiten da ben, eta zelako diru gitxiko horretan da, azkenien, eta esaten duzu, ostra, hori da, azkenien, pasino bat dukilako, guztetak elako, eta biharrak ez ditxuleko atzera botaten, ez? Azkenin ikusten baduzu, joder, kobreten da ben asteburu bat lan egitxe harren, ez duzu, ez da rentable izetez, ez? Neurri baten hasiera batean, hori, ez normal. Bai, baina, joder, azkenin da jentia afizinoi edukena, eta berae, ilusioiek, eta zuk zantozun, ez? Azkenin ez tekizun nuna metxuko zun, ze, esatezen du moduen, azteza mekaniko laguntzaile moduen, eta gogu baukezu, da aurroa itxen bozu, antzoiz, ez? Beti gora ikesten, eta gero eta gora gua, eta da batekin nuna metxu dozun, ez? En relación un poco con todo esto que estamos hablando, habéis visto un poco... Hitz egiten ari garen honekin lotuta ikusten ari gara, txusen adibidez, lasterketak, enpresaren partea, baina hor badago beste parte bat, federazioarena. Hau da, bukatzen duzuenean hemen badago beste atal bat, ez da ahaztu behar, Eta izan daiteke karreretan edo lasterketetan lan egitea, baina ez mekaniko edo pilotu gisa, baizik eta hor badago federazio bat. Kontatu eguzu, komisarioen kontua. Nik beti egin izan dut, nik sinesten dut lanbide heziketan, lehen ere aipatu dut gainetik. Ez dugu bakarrik formula bat izan behar buruan, beste gauza batzuk ere badaude hor, ingenieri asko gongo dira, gaur ingenieri asko daude hemen, baina ez dira denak iritsiko formula batean lan egitera. Adibidez, ingenieri bat baldin badugu, irteera bat eduki dezake, adibidez aerodinamikan, ez da? Hor aeronautikan edo lan egin dezake. Lehen,
proiektu bat egin genuen lanbide heziketan, eta esan diguten bezala, honena zen talde lanean lan egitea eta hainbat disiplinetako pertsonen arteko taldeetan ibiltzea. Epaimailean parte hartu nuenik, eta benetan esperientzia polita izan zen. Ikusi nuen, benetan hainbat disiplinetako jendea zegoela talde hartan, zeuden alde batetik piezak mekanizatzen zituztenak, kotxea desmuntatzen zutenak, esekidura arduratzen zirenak, alor asko zeuden. Eta gehiago ere badaude, talde bat sortu liteke, adibidez, lortu dezakena, babesletza bat, patrozinio bat. Zertarako? Dirua lortzeko proiektu hori bultzatu ala izateko, hori da beste aukera bat. Hau da, eduki dezakezu marketinga, taldeen kudeaketa, ez bakarrik lehiaketako, txapelketako taldeak, baizik eta gizakien taldeak kudeatzea, ez da? Eta lanbide heziketak bentaja hori du. Proiektu bakarrak hainbat eta hainbat irtenbide eta aukera sortu ditzake. Ni proiektista naiz, eta begira non nagoen orain. Inoiz ez dakizu, zehazki non egongo zaren. Gauza badazuk buruan duzuna, baina lanbide heziketak hori xedu ona, aukera ematen dizu, eremu desberdinetan aritzeko, eta gainera ikusi behar dugu oso errealista dela lan munduarekin duen loturagatik, ez unibertsitateak bezala. Hemen jendeak ikasten du lan egiten, lanbide heziketatik ateratzen den persona bat, abila bada mekanizatuan adibidez, lan edukiko du, seguru, bai ala bai, Txusek esaten zuen, ezin gara denak ingenieriak eta arkitektuak izan. Beste lan batzuk ere badaude eta lanbide heziketak oso ongi lantzen ditu. Eta lan horiek bilatu behar ditugu. Federazioek ze bentaja dugu, ze abantaila dugu. Ate hori ireki dezakegu, pres gaude eta beti gaude gogotsu proiektu berriak garatzeko. Eta ni, beti, alde guztietan sartzen naizenez, kirol guztietan ari naiz orain lanean, ez bakarrik automobilismoan. Eta kiroletako lehiaketen kategoria guztietan badago beti lan egiteko aukera. Adibidez, diseinatu behar baldin badira, kronometratzeko sistemak, edo zer gauza. Hau da, lan mundua eta kirol mundua uztartu daitezke hainbat eta hainbat modutan. Tira. Ikusten duzuen bezala, hor hainbat eta hainbat aukera daude, hainbat eta hainbat erronka, eta horrelakoak planteatzen dizkizuegu, eta hau uztartua dago, hemendik esaten ari zaigun honekin. Oso eremu desberdinetatik entzuten ditugun ideiak dira, erronkak entzuten ditugu, ekintzak, eta denak uztartuta egon daitezke. Bai, hasierako mezua, hau bukaerako hau ez zegoen prestatua, Begira ze ongi koordinatuak zeuden mai inguru hauetan, begira. Orain kontua da beste aldea, ez? Hau da, ikaslea eta irakaslea, hor daude, orduak sartzen ari dira, beren eskolak amaitu ondoren, motibatuta daudelako, ilusionatuta daudelako, gogotsu daudelako. Badago aitortza bat? Hau da, aitortza sozial bat, kirolen munduan, enpresen munduan, hau da, aparteko ahalegin bat egiten dena, ilusio bategatik, talde baten egoteak sortzen digun pozagatik, ez dakit, nola ikusten duzue? Gero ni jarriko dizuet adibide bat. Niri personalki asko deitu zidan arreta, iruditzen zaite hemen, ikastetxe guztiek ezagutzen duzue skillsen gaia, egun batean sare sozialetan begira M-Sport ikusi nuen, hau da Fordeko ekipoa, rallyen mundialean, eta berri bat, albiste bat atera zuten, kontratatu zuten mekanizatuko eskillen erresuma batuko irabazlea kontratatu zutela, esaten zuten. Niri adiegarria egin zitzaidan, esan duen, nik Espainian ez dut inon ikusi, inor kolako zerbait esaten duenik, hau da, eskelekekoak kontratatu dut, talderik onena izan delako, edo skillsetakoa kontratatu dut, edo horrelako zerbait, ez da? Azken batean hemen, ahalegin aparteko hori nola ikusten duzu ezuek, nor bere airemutik? Tira, esan duzuna, egia da, aitortza bat espero baldin baduzu ezin dela gauza ondirik egin, Ez da eskerrak ematea inor baizik eta aitortzea, ez da?
bai, niri iruditzen zait hor lan bat egin behar dela. Lana gelditzen zaigula egiteko alor guztietan, industrian ere, bai, haiek dira adibiderik onena, ari dira horretan dagoeneko, neurri txikiagoan bada ere. Azken batean, hor ikusi behar dena da, zer gogo duzunzuk aurrera egiteko, proiektu eta mundu federatiboan ere gauza bera gertatzen da, gu hemen gaude, 1000 auto sartzen ditugu eta tira, kolpeak baino ez ditugu jasotzen, niri txikitatik gustatu zait eta iruditzen zait zerbait aportatu dezakedala, horregatik nago hor, baina iruditzen zait, noski lan munduan ere gauzak ez direla errez egongo. Tira, guk parte hartu ohi dugu skillsetan, epaimaikide gisa, zaigu Axola Araban edo Gipuzkoan egiten den, eta honek badu, payback bat edo, honek badu nolabait bueltan etortzen den zerbait, goi mailako gradutik ateratzen zareten ikasle guzti guztiek badu kontratu batekin bukatzen duzue. Eta guk ikusten dugu badauduela pertsonak lehiaketetan parte hartzen dutenak eta guk gure taldeetan sartu nahi ditugu. Asteko bekadun gisa eta gero proiektista gisa. Gero badugu Jokin, gure lankide Jokin, Jurretakoa, hain zuzen ere ezagutu genuen, sari bat jaso zuen, goi mailako tepe bat egiten ari zen, eta saria jaso zuen garapen teknologikoko zentro batean zegoen, beka amaitzen zitzaion, eta gure lankide izan zen. Hor, talentua ikusi genion, Mexikora joatea proposatu genion, 8 urte daramatzan. Han, orain da, proiektu eta prozesuetako ingeniaritza arduraduna. Han, bere azpian izugarrizko proiektua sortu du. Eta esan diogu, Jokin, zatoz gurekin Txinako planta montatzera. Eta gero, entrevista bat egin zuen, Gasteizen, gizabaliabideetan, lan egiteko. Eta esan zidaten, zuk nola jakin zenuen ainona zela. Eta tira, hor esan diot, nola egin zenioten elkarrizketa? Egin genion gaztelaniaz noski, euskaraz egin izan bazeniotek konturatuko zinen. Gaur egun gaztelaniaz euskaraz lan egiten du, ingelesez lan egiten du, Txinan ibiltzen da, ona Gabonetan bakarrik etortzen da. Hau da, ikusten dugu, jendeak parte hartzen duzuenean, skillsetan hor trebakuntzak eskaintzen zaizkizue. Irakasleek izugarrizko ordupila pasatzen dituzte ikasleei laguntzen. Izugarrizko meritua dute, talentua harrapatzen dugu irakaslegoan ere, eta batzuetan zuzendaritzarea joaten gara, eta esaten diegu, zaindu ezazue ongi Pablo Carrion, crack bat da, eta berak egin du Lionen parte hartu duen txasis osoa. Eta bar, batzuetan ikasleei ere ofertak egiten, eskaintzak egiten dizkiegu. Eta hemen esan duten bezala, lehiaketen gerra honetan sartzen zaretenok, gogoa duzuelako egiten duzu, eta hori da behar duguna. Enpresetan ere gogoa duen personak behar ditugu, hori ikusten dugu. Gero, konpetizioan ari zaretenok, batzuetan berdin zaizue auto batekin edo auto klasiko batekin edo ziklokroxean ibiltzea. Horrelako personak etengabe daude gogotsu, eta azten dira pentsatzen zergatik gertatzen dena, izotzak errua izan ote duen, beraz beti zaudete gogotsu. Hori da personaren izaera, hori da kontua. Nik animatu egiten zaituztet, eta bai, etortzen da saria nolabait, alegin honek badu saria, gerora etortzen da. Batzen jungo gara, denboraz ja pasatu gara. Agian, Angelia, azken galdera bat, txapelketa, ibilgailu elektrikoen txapelketan gaude, ikusten deuz beste ibilgailu elektriko batzuk, Dakarrean, Formula E, ze movimentu ikusten da hor, ze indarra hartzen ari da, gero eta gehiago, ze dature emateman aldi guzun, pixkatola bukatzeko, gai pixkat aldatzen. Bueno, sin remedio vamos a tener que ir al mundo eléctrico, ¿no? Eso está claro. Ez dakigu nola joango den kontua, gauzak nola egingo duten aurrera. Ze hemen albiste asko jaso ditzen ditugu alde batetik bestetik, nik uste dute gauza mistoak eta hibridoak sortzen joango direla, eta euskelek
kasu hau edo proiektu hau oso ona dela, eta behar da, beste proiektu batzuk ere atera lehitezke, beste ideia batzuk garatu daitezkenak, baina kompetizioan lasterketetan elektrikora jo beharko dugu. Ez dakit izango ote den erabaten elektrikoa edo ibilgailu hibriduen bidez. Bai, elektrikoek gauza batzuetarako balioko dute, baina beste batzuk ez. Hidrogeno teknologia ere hor dago, asko daude, ez da, dan hain azkar dijo, ez dakigu non bukatuko dugun. Baina bai, oitzen joan beharko dugu elektrikora. Piskat bagaude, eta gutxienez hidrogeno pila prototipoak ere lantzen ari gara, eta aztertzen euskelekerako baliagarra izan daiteken, bintzat hortan ere ari gara legal. Eskarrik asko, Inigo, Angel, eta Txus, eta itxiera emango diogu sai honi. Gogoratzeko bakarrik, ekitaldi hau guztia dago grabatuta, eduki asko interesgarria, gauza asko interesgarriak komentatu ditu Samuele, gauza asko interesgarriak komentatu ditu Javi, baita teknikoki, igual ez dituzu apunteak hartu, lasai, dena dago grabatuta, eta bialduko dizkizugu enlaceak, lasai hau ikusteko, aztertzeko, eta esan dizuen hasieran, edozein konsulta, edozein zalantza, antolakuntza, gaudenok, Samuel, Jaime eta ni neu, eta badago jende gehiago ere horratzetik, zuei laguntzeko, eta elkarlanean aurrera dano juteko gaude. Eskerrik asko eta laster arte.